Egunon guztioi eta ongi etorri 2022ko enpresarean azokara. Adimen artifizialarekin sortu dute nire ahotsa. Ez dut gaizki egiten, ezta? Dena dela, seguru hobeto egingo duela gure hezur haragizko aurkezleak. Zuokin guztiokin, Pilar Kaltzada. Egunon guztioi, eskerrik asko Ainhoa, ez dakit, hobeto egingo dudan ere. Ongi etorri guztioi enpresarian azokaren 6. ediziora. Ongi etorri, bertatik bertara hemen zareten hoi, eta nola ez, streamingen bitartez gurekin bat egiten ari zareten hoi ere. Bueno, entzun duzu ez da? Ainhoa du izena. Adimen artifizialarekin egindako ahotsa da. Ahots artifiziala da, azkarrago, geldoago, tonu altuagoan edo bajuagoan egiteko esan diezaiokegu botoi bati sakatuta. Bueno, adimen artifizialak egin dezakeenaren adibide txiki bat besterik ez da. Pentsa, hemen egon ziteken Ainhoa eta holograma batez lagunduta nire lana egin zezaken. Bueno, erruki zaitezte pixka bat, ze agian laizter etorriko zaigu hori ere. Hala egin genezake, baino nahiago izan dugu gaur pertsonak, Urbamizko pertsonak ona ekarri eta ez edonolako pertsonak gainera. Orona ideako gela honetan bilduko ditugu gaur lehiakortasunaz, adimen artifizialaz, enpresaz, estrategiaz, eta ongizateaz asko dakiten pertsonak. Eta gurekin izango ditugu hemen adimen artifizialak ere lagunduta. Beste zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiegu, azoka hau 6. posible egin duzuen guztioi. Gipuzkoako Foru Aldundiari, Orona Ideori, Hernaniko Udalari, Laboral Kutxari, Esprit Aldeari eta noski parte hartzaile guztioi. Esan bezala, bertan zaudeten hoi, eta streamingen bitartez gurekin goiz osoa emateko asmoa duzuen balientei. Mila esker benetan. Zertaz hitz egingo dugun gaur? Bueno, etorkizuneko lan munduari begirada partekatua, pertsonen ongizatea eta industria adimendua aztergai. Horixe, gaurko jardunaldi honi jarri diogun izenburua eta horren atzean asmo potoloa dago, nabarmen denez. Gaiak alderdi asko ditu eta alderdi horietako gehienak bainipein jorratzen eta jasotzen saiatuko gara datozen orduotan. Lan munduaren etorkizunaren inguruan hausnartzea da helburua. Eta horretarako enpresa, erakunde, elkarte eta ekintzaileak izango dira gurekin holtza honetatik pasatuko direnak. Bueno, gogoan izan, hemendik ikusiko dituzu, leku guztietatik agertuko direlako, solasaldian ere parte hartzeko eta hemen gertatzen denaren berri emateko traola, kasu honetan enpresarian azoka 2022 izango da, beraz, aske sentitu zaitezte, hemen gertatzen dana zuen iritziak eta emateko. Eta noski, gaurko jardunaldian ere parte hartzeko aukera izango duzu eta gainera animatuko zaituztegu hala egitera. Ikusiko duzu, goizean zehar hemendik agertuko direla parte hartzeko moduak. Adimen artifizialaz hitz egin bakarrik ez. Adimen artifiziala praktikan jarriko dugu. Ainhoa ibiliko da hemendik nerekin batera, oraingoz nerekin batera eta ni laguntzen, ikusiko dugu datorren urtean ez ote den alderantziz izango, baina hementxe izango da eta gainera jarraituko dugu ere hemen gertatzen denaren berri horren bitartez jasotzen. Bueno, oreka iteko lagunak arituko dira lan hori egiten. Zer gertatzen den jasotzen, gertatzen den hori interpretatzen ere bai. Iraitz Perez de Goldazarenak da oreka iteko zuzendari nagusia, ez dakit ikusten dudan, hementxe zaude. Zatoz momentu batean oraingoz zeu ere Urbamitan, nola? Eta azaldu iguzu, zer egingo duzuen goizean zehar? Osondo, egunon guztioi. Bueno, asmo batekin etorri gara. Ikuste dituzue hormai horretan bi teknikari, Maxi eta Alier dira. Asmoa zera da, egingo duguna, izango da islari guztiek esaten dutena grabatu,
eta gero adimen artifizialeko teknologia erabiltzen, hautatuko ditugu gehien errepikatu diren hitzgakoak. Hitzgako horiek hautatuak pasatuko dizkiogu adimen artifizialeko sortzaile bati. Ez dakit sortzaile bat ikusi duzuen, orain dela hilabete gutxi batzuk liberatu dituzte, eta doan egiten dizutena da kontzeptu batzuk zuk pasatuta, hai egite dizute marraski bat. Irudikatzen dute, zuk pasatutako kontzeptu horiek. Orduan, asmoa izango da, islari guztiek gehien errepikatzen dituzten hitzgakoekin, adimen artifizialak irudikatu dezan etorkizuneko lan mundua nolakoa izango den. Gero ere, hitzgako horiek pasatuko dizkiogu DJ-ari, eta DJ-ak hitzgako horiek erabiltzen abesti bat sortuko du. Orduan, makina egongo da, gizakia egongo da, ikusiko dugu ze pasatzen den. Listo? Eskerrik asko, suerte hon. Eta ikusiko dugu, saioaren amaieran, adimen artifizialak zer ematen duen irudi hori, pixkat aurreratu dizue, musika ere, hori sorpresatxo bat izango da, musika ere izango da amaieran, beraz, adimen artifizialaren kontu hau praktikan jartzeko esperimentu txiki bat da gaurkoa, beraz, erne egon, eta nahi baldin baduzue asko errepikatu enpresarean azoka 2022 eta horrela trampa pixka bat ere egingo diogu, sortzaile horri, eta etorkizuna iradokitzen duen irudi horretan gure aletxoa ere utziko dugu. Tira, gaurko egitaragua benetan bete-betea datorkigu, oso labur esango dizue zertan den, edozein kasutan banatu zaizuen aldizkaritxoan, 3. orrian duzue, egitarau osoa ez galtzeko komenigarria izaten da. Berealaxe, aurkezpen instituzionalari lekua egingo diogu, eta ondoren sarrera hitzaldia egingo dute Aitziber Elolak eta Jon Laserasek. Erdibana egingo dute, aurten sarrera hitzaldi hori. Gaurko gaian kokatuko gaituzte, eta horren inguruan zenbait gako eskainiko dizkigute. Ondoren, pertsonen ongizatearen gaiari helduko diogu, eta kasu honetan ere, ikuspegi desberdinak jorratuko ditugu. Euskal Enpresen estrategiaz, arituko gara, Raquel San Sebastianek hitzaldi eskainiko digu ere bai, eta ondoren 3 kaso praktiko ikusiko ditugu. Eta gero, azken solasaldian, adimen artifizialaren gaiari eutsiko helduko diogu. Jardunaldiaren amaieran, badakizue, hori ere klasiko bat baita, ekintzaileen txanda izango da, 2.000 euro jasoko ditu gaurko proiekturik onenak. Eta badakizue, harin aurkeztuko dizkigutela beren proiektuak, 3 minutu besterik ez, lehiaketa horretan harin esan bezala. Hori amaieran izango da, eta amaieran justu ez, ez da? Ze amaieran, esan bezala sorpresatxo bat ere izango dugu, seguru nago oso gustukoa izango dugula. Beraz, luzamendutan galdu gabe, ekin diezaiogun eta mesedez lagundu nauzue holtzan, aurkezpen instituzionala egiteko Robert Gutierrez, Xabier Lertxundi eta Javier Larrañaga. Zatozte. Olexe, nahi duzuen bezala. Eta hasi, Bai Euskarari Elkartearen zuzendaria Robert Gutierrezekin hasiko gara, zeu gaur antolatzaile nagusia, Robert, nahi duzunean. Mila esker, Pilar, ongi etorri guztioi, egunon. Pilarek esan duen bezala, enpresarian azokaren 6. edizioa dugu gaurkoa, eta berak ere aipatu ditu babesle nagusiak, baina nik ere eskertu nahi dut, gurekin batera bidaide izatea, Gipuzkoako Diputazioaren Foru Aldundiaren kasuan hasieratik, proiektuaren hasieratik, eta gero Hernaniko Udala, Esprit taldea, Laboral Kutxa eta Orona Fundazioa. Eskerrak, mila esker guztioi, eta espero dezagun datozen urteotan ere elkarlanean aritzeko aukera izatea. Enpresarean azokaren 6. edizioa dugu gaurkoa, eta Bai Euskarari Elkartean 2010an hasi ginen proiektu honen inguruan lehendabiziko urratsak ematen, alor sozioekonomikoaren beste espazio bat irabazi nahi genuelako euskararentzat. Dakizuen bezala, oraindik ere erdera da nagusi alor honetan, eta horregatik beharrezkotzat jo genuen
gabezia hori nolabait estaltzea, ez? Eta euskara baliatzen duten enpresetako profesionalek elkar ezagutzeko, elkarlana sustatzeko, hitz egiteko, eztabaidatzeko eta proiektuak inkluso abiatzeko eta partekatzeko baliabide berri bat sortzea. Azken finean, nahi duguna da, enpresa munduan euskaraz aritzeko eremu eroso bat sortzea eta garatzea. Eta 2010-tik jardunaldiak antolatu ditugu, azokak, foroak, telebista saioak ere antolatu ditugu enpresarean proiektu honen barruan, enpresen eta profesionalen beharrei erantzuteko. Hori da gako bat proiektu honetan, ez? Enpresen eta profesionalen interesekoak diren gaiak lantzen ditugulako, baina euskeraz lantzen ditugu. Urte hauetan, krisialdiari aurre egiteko formulez aritu gara, garapen jasangarrirako helburuen aplikazioaz, pertsonen kudeaketaz, digitalizazioaz, eraldaketarako erronkez, ekintzailetzaz, enpresen finantziazioaz eta abar luze batez aritu gara urte hauetan guztietan. Gaurkoan, pertsonen ongizatea eta industria adimenduna izango ditugu hizpide, eta gaiak alderdi ugari ditu eta guk batzuk aukeratu ditugu, ez? Erronka handia baita guztiei behar bezala heltzea. Orduan horregatik lan munduaren etorkizunaren inguruan hausnartuko dugu bereziki gaiak dioen bezala industria adimendunean egiten ari diren aurrepausuen eta pertsonen ongizatearen arteko oreka zein den aztertuz. Hainbat galdera planteatuko diegu gaurko gonbidatuei eta, horien artean ere, nola ez, euskarak ze leku duen galdetuko diegu. Beraz, espero dezagun gaurko enpresarean azokau jardunaldi hau emankorra izatea, oparoa izatea guztiontzat, eta ea gure ongizaterako giltzarri batzuk identifikatzeko gai garen goizean zehar. Mila esker guztioi. Eskerrik asko, Robert. Euskeraz lan egiten duzuen profesionalen elkargunea da, edo euskeraz beren zerbitzuak garatu nahi dituzuen profesionalen elkargunea ere bada, eta hori esanguratsua da. Esan bezala, urtez urte, hainbat bidaideren laguntzari esker posible da hau aurrera ateratzea, Hernaniko udala da hoietako bat, gaur haizea eta guzti jarri digu, goxo-goxo egon gaitezen. Eskerrik asko, eta nahi duzunean, Xabier Lertxundi alkatea. Ikusteko, ze nolako garantzia ematen joan ekimen honi. Usted, nahi tokatu zaiten, alkate modun tokatu zaiten edizio desberdinetan otea berdin hasten detela, hitzartzea eta da placer bat dela sarrera ematea enpresarean edizio tokatzen den edizio hori. Baina eske ez da esateko modu bat edo esate hutsa bat benetan niretza placer bat dela enpresarean bezalako arnasgune bat hemen Hernanin egitea, ez? Hortaz, ongi etorriak denak Hernanira. Zergatik, argi gelditzen zegulako, askotan zalantzan jartzen den arren, lehiakortasuna ez datorrela kontrajarria euskera erabiltzarekin lan munduan, eta justu gaina aurten izango dugun tematika pertsonen ongizatearekin ere ez. Orduan, ja aurkezpenean ere aipatu dituzu klabe asko, esan dira adimen artifiziala eta pertsonen arteko oreka gaur ere ikusiko duguna, ez, aurkezletik hasita, baina pertsonen ongizatea ere ez dago kontrajarria enpresen lehiakortasunarekin, ez? Eta gaur olako ekimen batek erakutsiko digu hori eta praktikak, benetako praktikak ikusi ahal izango ditugu, ez? Eta esaten una, eta ez dago kontrajarria euskera erabiltzarekin lan munduan, ez? Zerbait importantea balin bada, hemen gauden guztiontzat, gure hizkuntzan lan egitearena da, ez? Eta argi daukaguna da, euskera normalizatu ez dela normalizatuko, enpresa munduan erabiltzen hasten ez bagea, ez? Eta errexena izango litzateke ardura enpresei botatzea, baina ardura konpartitua dela argi daukanik. Enpresek zerbait egin beharko dute, baina erakunde publikok ere egin beharko dugu, ez? Eta euskeraren sustapena, euskeraren erabilera ez da euskera sailetik edo euskera departamentutik egin beharreko kontua, bada zehar lerro bat erakunde publikok erabili behar deguna, lan egin euskal munduko eragilekin edo lan egin industria munduko enpresekin edo hirugarren sektoreko enpresekin. Ez da, lan munduan ere instituzio publikoek bultzatu behar deula euskera eta gero ni hasi behar gela enpresekin komunikazioiek euskaraz izaten. Hortaz nik uste
edizioz edizio indar hartzen di joan ekimen bat dala, Hernaniko udalak gustora laguntzen duen ekimen bat, eta urtero antolatzen dezuen programazioa ere osaberazgarri egiten zeguna gure egunerokoan aplikatzeko, ez? Eta jarrai dezagula bai enpresa mundua eta bai pertsonen ongizatea euskaratik eta euskaraz lantzen. Eskerrik asko, mila esker Xabier zure hitzengatik eta horren ongi etorri goxoa egiteagatik urtero. Eta ekimenaren babesle hasieratik beretik, Robert Gutierrezek aipatu duen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Ekonomia Sustapeneko, Turismoko eta Landa Inguruneko diputatua Javier Larrañaga, ezakit hasieratik beretik ere, baina urte desentetan ere hemen izan zaitugu, beraz mila esker zuri ere gaur hemen izateagatik. Eskerrik asko, egunon danoi eta plazer bat baita ere zue denokin hemen egotia. Bukaeran gaur itzengo dien gaiek nik uste oso interesanti diela eta batez be etorkizuneako, ez? Eta lehiakortasuneako lurralde bezala, gizarte bezala eta noski ekonomi bezala. Eta zentzu hortan guk askotan hitz egiten dugu ekonomi indartsu baten garrantziez. Hau da, gure ustez, gaur egun daukeun ongizate maila hau, aurreko belaunaldien esfortzu, lehiakortasun eta benetan behan enpresari eta negozio txiki eta grina horrek ekarri gaitu, eta gure erantzukizune da ondorengoei baita ere ekonomi indartsu bat ustia, behaien ongizate maila egin dezaten, ez? Kaliadezko zerbitzuen bitartez, kaliadezko enpleguen bitartez, eta benetan ongizate hon bat izan dezatela. Eta alare, beti jartzen deuna da, ekonomi indartsu hori egiteko orduen ezinbesteko edala, helburu bezala ez galtzien, nahi deula gure gizarte izatie, desberdintasun gutxieneko lurraldie Europan esaten dugu, baina Europan esatie da mundu mailan esatie. Ze gaur igual ez gea kostiente, baina gure Gini indizia adibidez, desberdintasunen neurtzen duna, Finlandia bezalako da. Eta Finlandia da Europako buru, eta beraz munduko buru. Beraz, gure erantzukizunetako bada, ondoren guei uzten dion mundu hori, ezta? Eta nik, hemen formula magikoik ez dago, gaur gauza asko izango dizpide, baina bintzat, 3 osagai bai nahi nituzke mai gainean jarri. Alde batetik, izango litzateke pixkat baloriena, zen nik uste badaukeula guk lan eiteko eta eiteko modu bat, eta nik uste balore batzuk mantendu behar ditugula ondoreneare. Seriotasuna, humiltasuna, esfortzuen kultura. Askotan igual ez dio garrantzik ematen, baina guk normalien esaten deuna egiten dugu. Eta hori munduen ez da beti pasatzen. Beraz, nik uste oso importanti dela balore batzuk mantentzie eta balore horien artien daude baitare, gu gizarte bezala, euskal gizarte bezala egiten gaituna, eta noski hizkuntza hor erdi-erdien tronkatzen da, eta gure identidadien parte bada, ez? Beraz, nik baloretan insistiuko nuke, eta nik uste dut konpromiso kolektibo batzuk landu behar ditugula, bai nolabait izateko enpresak, ez? Profesionalekin konprometituek, bai profesionalak enpresakin konprometituek, eta bilek enpresa eta profesionalak lurraldiekin konprometitute, ez? Eta hor, esaten nun bezala, gure kulturakin, gure lurraldiekin, gure hizkuntzakin. Baloretaz hitz egiten deula, personataz hitz egin behar, noski, eta personataz aigean nien, lantzen ditugun ereduek persona horiek erdi-erdien jarri behar ditugu. Osatzen ditugun eta lantzen ditugun eredu hauek, persona izan behar debe erdien, zebukeran dauzkeun mai gainen dauzkeun eraldaketak eta bizitzen aigean transformazio handi hauek, personantzako onura izan behar dute, baina eraldaketa horiek personan bitartez lortuko ditugu. Eta hor, nik uste dut, eraldaketa danantzako aplikagarri dela. Askotan hitz egiten da, ez? Esaten zendun, alkatik esaten zuen, ez? Euskera ez da bakarrik euskera departamentuen egiteko bat, baizik eta da ze enpresa mota izan nahi dugu, ez? Ze gizarte mota izan nahi dugu. Eta gauza beha gertatzen da beste eraldaketa askokin. Hitz egiten denien informazioko teknologien eraldaketak hori ez da informatikako departamentuen erantzukizun bat. Edo esaten deunien, ez? Personana, ez? Personak erdigunien jarrita hori ez da Recursos Humanoseko departamentuen. Ez da, ze enpresa mota izan nahi dugu. Beraz, enpresa osuen helburu bat izan behar du, ez? Eta gero hirugarren gai bezala nik esango nuke berrikuntzako grina horrekin jarraitu behar deula, baina badaola arlo bat, seguru aski landu behar deuna, eta da
lehen berrikuntza ez teknologiko bezala ezautzen zana, hau da, intangiblen munduekin gehiena ikutzen duna, eta da, personan organizazioek, nola lan aiten deun, elkarlaneko sare horiek, ze ezagutzan ekonomira baldimagu ez, geota importantziek gehiago daukebe intangible horiek, eta nik uste arlo hortan badaukeula ze ikasi. Normalien gure enpresa txikietan beti da makina bat erosteko, hortan inbertitzeko baino. Eta kultura, identitate eta hizkuntza, baita ere inbertsio bat exigitzen du. Baina horrek bukaeran amoldatuko du ze tipotako enpresa izaten gehan. Beraz, intangiblek geho eta garrantzia handio daukebela uste dugu, eta beraz, behaientzako denbora eta inbertsio baita ere gorde behar dugu. Orokorrien, mai gainen dauzkeun eraldaketa hoedanak inklusibo izateko eta inor atzien ez usteko. Bukatzeko esan, gure ustez eraldaketa hauek elkarlanien landu behar diela, hori da bintza gure bokazioa, eta hortan martxan jarri genitun, etorkizuna eraikiz, dauzkegu beste programakoa elkarrekinenak, inor atzien ez usteko, etorkizuneko enpleguei buruzko zintanka, lantalde ezberdinak jarri ditugu, iruitzezakulako bakarrik, aurre inezin dien eraldaketak ditugula. Ez persona bezala, ez enpresa bezala, ez gizarte bezala, eta oindik eta gutxi jogu instituzio bezala. Beraz, seguru nao, gaur mai gainen jartzen dien gauzak, gaur mai gaineratzen dien, erronkak, eta horien artien aipatutako eraldaketa horietako batzuk izango dira, guk hiru osagai aipatu ditugu, beste osagai gehiago izango dira, baina dudaik ez dauket, aberasgarri izango dela eta danoi launduko digula bintzat, hausnarketa horiek partekatzen, eta etorkizuneko bide hori elkarlaneko klabien eiten. Beraz, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko zuei, mila esker, Iruroi, Robert, Javier, Xavier, lehen hitzartze honetan hainbat gako ere uzten hasteagatik, ondoren jarraituko dugu eta goiz osoan biltzen. Mila esker, txalo eginez agurtuko ditugu. Eskerrik asko, Iruroi. Hitzgakoak aipatuta, hitzaldi bakoitzaren atzean, ostean, hitzgako batzuk ere zuenak emateko eskatuko dizuegu, orduan, hasi kuadernoan ere zuen hitzak eta gordetzen Mendimiter izeneko lantresna erabiliko dugu, hitzaldi bakoitzaren atzean, agian Ainoari eta hor egingo dugun adimen artifizialeko ariketa honi pixkat laguntzeko ere oso baliogarria izango dena, beraz, Mentimeter erramientaren gakoak eta abarrekoak berehala ikusiko ditugu pantailan, hitzaldi bakoitzaren ostean jasotzeko denbora izango dugu, eta noski, galderak egiteko ere bai bertan zaudetenok, zein streamingen bitartez txataren bidez zuen galderak egin, eta lankideek niri emango dizkidate islariei gero banatzeko. Ekin diezaiogun, eta beraz, holtza edo eskenatoki txiki honetara deitu nahi ditut jarraian, Aitziber Elola eta Jon Laseras. Zeuen esku izango da gaur, sarrera hitzaldia, jarri eroso zaudeten moduan, hementxe, ederki. Zeuen esku, gaia kokatzen hastea, eskerrik asko lehendabizi eta egunon. Hitzgakoak apuntatzen hasteko momentua ere zuei iritsi zaizue. Sarrerako hitzaldi honekin aurtengo gaia kokatzen saiatuko gara. Orkestrak egindako Euskal Autonomia Erkidegoko lehiakortasunari buruzko txostena, horixe da aurkeztuko diguna Aitziber Elolak, eta txosten honetan bertan jaso dituzten datu eta ondorioak partekatuko ditugu. Eta ondoren, Jon Laserasi, Euskal Herriko Unibertsitateko Ekonomia Politikoko irakasleari eskatu diogu bere ikuspuntua gehitzeko, esandakotik eta zuretik ekarri nahi duzun horretatik. Beraz, horixe tarte honetarako plana, Aitziber hasiko da, gero Jonek jarraituko du, ondoren solasalditxoa izateko denbora daukagun ere, zuen galderak osatuta. 10 arteko tartea dugu, lehen bloke honi ekiteko, beraz, Aitziber, zurea da txanda nahi duzunean. Egunon guztioi, lehenik eta behin, nik ere eskerrak eman nahi nizkioke bai Euskarari elkarteari eta saionen antolatzaile guztiei gaur
nire pertsonan, baina orkestrak hemen parte hartzeko dugun aukeragatik, ezta? Gaia kokatze aldera, gaurko gure Jon eta Bion saioaren galdera orokorra ongizatea helburu duen lehiakortasuna eraikitzen ari algaren. Galdera hori erantzuteko lehenengo kokatze aldera aipatu nahiko nuke dagoeneko nazioarteko hainbat ikerketetan eta hainbat lanketetan aztertu izan dela bi bloke hauen arteko erlazio hori, ez dela gauza berri bat, eta bai ikusi izan dela lehiakortasunak erlazio positiboa baduela, eragin positiboa baduela ongizatean, baina aldi berean ongizate gehiago duten testuinguru edo lurraldeek ere horrek efektu positibo bat izaten duela lehiakortasuna handitzean. Beraz, badirudi lurralde estrategiak eta definitzeko garaian eta bizio holistiko bat hartu beharko genukela eta bi gauzak kontutan hartu. Dagoeneko, adibidez, hemen bai mailan, bai Gipuzkoa mailan egiten ari garen bezala. Nazioarteko ikerketak eta jarraituz, bai Europar Batasunetik zetozen marko desberdinak, akademikoki baita ere aurkeztu izan direlan desberdinak, eta gu geuk orkestran izan dugun esperientzia, aurreko hortan ikusi genuen guk orain arte lehiakortasuna aztertzeko erabiltzen genuen esparru edo markoa nolabait hankamotz gelditu zitzaigula. Gu oso zentratuta geunden alderdi ekonomikoan, eta ongizate alderdi hori nolabait alde batera uzten genuen. Hori kontutan hartuta, aurreko urtean eta aurreko urteko lehiakortasun txostenerako guk aurkeztu genuen hemen irudiontan daukazuen ongizatea helburu duen lehiakortasunaren esparru berria. Hemen ikus dezakezuenez, urdinez daukagun erdiko zati hortan, lehen aipatu ditugun bi bloke horiek dauzkagu. Alde batetik ongizatearen dimentsioak eta bestetik ekonomia eta enpresen emaitzak. Eta bien arteko interakzio edo lotura hori. Gero, eskuinaldean palanka dinamikoak deitzen dioguna dauzkagu, palanka dinamiko hauek izango lukete bai ongizatean eta bai ekonomia eta enpresen emaitzetan eragina, eta printzipioz palanka dinamiko hauek izango lirateke bai instrumentu eta politika pribatu eta publikoen bitartez eragin ditzakegun arloak. Zaila egingo zaigu zuzenean barne produktu gordina haztea, baina guk bai eragin dezakegula adibidez, kapital naturala, giza kapitala eta beste hainbat arlo lantzen. Bestetik, gure markoaren ezkerraldean daukaguna da egiturazko ingurunea deitzen dioguna. Lurralde batek testu inguru bat dauka. Baldintza batzu dauzka, eta epe motzean politika eta instrumentun bitartez hori aldatzea zaila da, baina horrek nolabait baldintzatuko digu guk gure lurraldean egiten duguna. Gure jarduera ekonomikoa, gure ongizatea eta bar. Orduan, kontutan hartu beharreko zerbait izango da. Aurreko urteko txostena marko honetan, esparru honetan oinarrituta egin genuen orkestran, hemen dibiaztetara 2022ko Euskal Autonomia Erkidegoko lehiakortasun txostena aurkeztuko dugu. Nik ez dut txosten osorik ez bat ez bestea aurkeztuko, baina gaurko gaiari jarraituz, hurrengo minututan, zentratuko naiz pintzelada batzuk ematen nola kokatzen garen Euskal Autonomia Erkidegoan, bai ekonomia eta enpresa emaitzak eta bai ongizatearen dimentsioko hainbat emaitzetan. Ekonomia emaitzetatik hasita, ekonomia batek balioa sortzeko duen ahalmena neurtzeko adierazlerik erabilienetako bat izaten da barne produktu gordina biztanleko. Guk hemen neurtzen dugu ikusten duzuen bezala EAP jartzen du erosalmen parekotasunetan konparatu ahal izateko beste lurraldeekin.
Hau izango litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleko barne produktu gordinaren eboluzioa, Espainia, Europar Batasuna, Alemania eta erreferentziazko hartu ditugun bi lurraldekin konparatuta. Bertan ikusten da eboluzio positiboa izan zela 2019 arte, pandemiaren krisiak jo zituen lurralde guztiak, agian Euskal Autonomia Erkidegoa eta Espainia besteak baino gehiago, eta azken urtean errekuperazio bat izan dugu. Gaur egun zen mailatan gauden ikusten badugu, Euskal Autonomia Erkidegoa, Europar Batasunako 27 herrialdeak eta Espainia baino maila altuago baten kokatzen da, baina erreferentziazko hartu ditugun beste eskualdekiko maila baxuago baten kokatzen da. Produktibitateari dagokionez, hau da, langileko edo lan egiten dugun orduko zenbat balio erantzi sortzeko gai garen, neurtzen baldin badugu, grafiko berdina daukagu, lurralde berdinekin hemen, zer ikusten dugu hemen? Hartzen badugu ekonomia osoa, Euskal Autonomia Erkidegoa erdibideko postu baten kokatzen dugu berriro ere. Biztanleko barne produktu gordinarekin gertatzen zen bezala. Europar Batasuna eta Espainia baino maila altuago baten, baina Alemania eta erreferentziazko hartu ditugun beste eskualdetako baino maila baxuago baten. Ekonomia osoa beharrean manufaktura sektorea hartuko bagenu, guretzat oso pisu handiko sektore bat, eta gainera garrantzitsua dena nazioarterekin konparatzea, hor nazioarteko merkataritza gehiago izaten delako. Kasu horretan, grafikoaren itxura berdina izango litzateke, baina Alemania eta beste bi erregioekin daukagun desberdintasuna oraindik eta handiago izango litzateke. Beste emaitza batzuk ekonomia eta enpresei dagokienez, errentagarritasunari dagokienez, enpresen errentagarritasuna ingelesez ROA edo ditzen zaion horri kontutan hartzen badugu, hau 2020ko datua da, 2020an enpresen errentagarritasuna jaitsi egin zen 2019ekiko pandemiaren ondorioz, espero zen bezala, Europarekiko maila paretsuan gelditu zen, 2021 baterako gu sabiko datuekin ibiltzen gara, eta handik lagina oso txikia da, baina badirudi 2021 batean emaitzak hobeak direla, baina 2022ari dagokionez berriz ere inflazioa dela, kostuen igoera dela eta bar, ziurgabetasun handia dago eta ikusi beharko da ze gertatzen den dimentsio honekin. Unitateko lan kostuei dagokienez, ekonomia oso hartzen badugu Euskadi ondo kokatzen da. Unitateko lan kostu txikiagoa ditugu inguruko aztertzen ari garen beste lurraldeetan baino. Manufakturako sektorean aldiz, aurreko 2019 eta 2020 urteen artean izandako hazkundea dela eta beste aztertzen ari garen beste lurraldekiko goitik kokatzen gara. Lankostu handiagoak, unitateko lankostu handiagoa da Euskadin, azken urtean baita, azken urtea 2020 izan da, baita Alemanian baino ere. Berrikuntzan nolabaiteko ahultasun bat bada Euskal Autonomia Erkidegoan, ETE berritzaileen kopurua edo portzentaia konparatzen garen Espainia ez gainontzeko lurraldetakoa baino baxuagoa da. Eta nazioarteko atzeri dagokionez, hartzen badugu Euskadiko mugetatik kanpo zenbat saltzen duen, 73,7 Euskadiko mugetatik kanpo saltzen da. Baina hartzen badugu kontutan nazioartean Espainiatik kanpo zenbat saltzen den, orduan 35% izango litzateke, eta konparatuko bagenu Europatik kanpo zenbat saltzen denarekin, maila baxuagoan geldituko gineak. Hau orduan ekonomia emaitzei dagokienez. Ongizatira dagokionez berriz, aukeratu ditugu hemen ongizate dimentsio desberdinak, eta hasteko eta behin daukagu adierazle holistiko bat. Bizitzakrekiko gogobetetasuna hartzen badugu kontutan, da galdera subjektibo bat, ze mailatako gogobetetasuna daukazu zure bizitzarekin, hor kokatzen gara Europa baino maila altuago baten, Espainia baino maila altuago baten, Alemaniaren antzeko nivel baten, eta beste bi
erreferentziazko eskualdetan baino, maila pixkat baxuago baten. Errenta mediana baliokidari dagokionez, bizi materialaren adierazle bezala, hemen ikusten da Europakoa baina maila altuago baten kokatzen garela, Alemania baino maila baxuago baten kokatzen gara. Bizi itxaropena ongizatearen beste adierazle bezala hartzen baldin badugu, aztertutako lurralde guztietako bizi itxaropenik altuena dauka Euskal Autonomi Erkidegoak datu dauzkagun azkeneko urtean. Naiz eta pandemian pixkat jaitsi egin zen, baina jaitsiera orokorra izan zen. Pertsonenganako konfidantza hartzen badugu gizarte bizitzaren adierazle bezala, hor ikusten da baita ere Euskal Autonomia Erkidegoaren maila Europako mailaren bataz bestekotik goitik dagoela, Espainiakona ere bai, Alemania ere bai, eta hartu ditugun beste erreferentziazko eskualden pareko pertsonenganako konfiantza maila bat dago. Bai, pixkat, Javierrek lehen aipatzen ziten balioekin nolabaiteko lotura bat egin dezakegu adierazle honekin. Etengabeko ikaskuntzan ere Euskadi ondo kokatzen da, Europarekiko, eta ongizate dimentsiei dagokienan 3 erronka nagusi edo 3 arlotan identifikatu ditugu erronkak. Alde batetik, langabeziari dagokionez, guk hemen 2021 itxierako datua jarri dugu, bai? Geroztik langabezia tasa jaisten joan da. Langabezia tasa jaisten dijoa, hori berri ona da, baina oraindik Europarekin eta alderatuta gure langabezia tasa altuxagoa da. Bai? Erronka bezala, langabezia jaisten jarraitu eta kalitatezko enplegua sortzea batez ere kolektibo zaurgarrienetan, bai? 55 urtetik gorakoak eta gazteak. Bigarren erronka bezala, aipatuko genituzke ingurumenarekin lotuta dauden erronkak. Bai? Hemen ikusten duzue, berotegi efektuko gasen evoluzioa nola izan den 2013-2019 artean, jaitsiera oso txikia izan da. 2020an asko jaitsi zen, baina pandemiaren ondorioz aktibitatea ere nahiko geldi egon zelako. Orduan, erronka bezala transizio berdea azkartzea izango genuke, eta azkenik, kolektiboen arteko ezberdintasunei dagokienez, alde batetik soldata arrakala Euskal Autonomia Erkidegoan azken urteetan desente jaitsi da, baina oraindik ere orduko soldatan emakumeena gizonezkoena baino 8,5 gutxiago da, eta diru sarreren desberdintasunaren SL80 dagokienez, Eustateko azken datuen arabera badirudi 2018tik 2020ra desberdintasunak zertxobait handitu egin dela. Bai, orduan erronka bezala kolektiboen arteko ezberdintasun horiek murriztea izango genuke. Honekin nola ikuspegi azkar bat, ekonomia eta enpresa emaitzak eta ongizatea dagokionez, eta orain jarraituko dugu. Eskerrik asko Itziberri Lulari, eta orain Jon Laserasen txanda. Esandakotik kontrapuntua jarri izala, ez? Bai. Eta osatuz, beti ere. Jon, nahi duzunean. Mugituko dut maila agian, dikan ikusteko pixat. Beharko duzu? Bale. Bai? A ber. Aurrera. Gogoratu zuen hitzgakoak ere jasotzen joan zaitezketela, gero eskatuko dizuegu eta. Hori sakatu behar diot. Hortxe. Eixo, egun guztioi, eskerrik asko bai Euskarari gonbidatzeagatik eta bai, antolatzaileei. Eskertuko nioke ere Amaia Txukarrori lagundu izanaz, emailekin eta gauza antolatzen. Eta, gaur egokitu segun galdera, aurkezlei hau izan da, ongizatea helburua duen lehiakortasuna eraikitzen ari gara. Eta saiatuko naizen ikuspuntua ekartzen, pixkat ezberdinagoa izango da, edo saiatuko naiz olako buelta ematen. Eta hola, ez da beha sortu hau dezakegun, ez? Aurreko
solasaldiatik hartuko nukeen hitzgako bat izango zen, zein zen? Hartu dut bat, arnaz gunea. Eta niretzako hori oso garrantzitsua, EHUn lan eginda, unibertsitatean lan eginda, baina baita ere gizartean eztabaidak sortzeko esparrua ematea eta sortzea. Oso garrantzitsua da, bestela beti dinamika berberetan egingo dugulako lan, eta batzutan eztabaidak egi berriak sortu dituelako. Eta hortan, ikasleek beti olako egoretan sartzea saiatzen naiz pusten. Zein izango den nire aurkezpenaren egitura, alba dut honekin, eta hirugarren bat dago. Lehenengo galdera kokatuko dut, eta saituko naiz beste modu batean galdera proposatzen. Gero egoera estrategikoari emango diot, orkestrako datuei pixkat beste irakurketa bat emanez, eta gero zein izan alzen estrategi berri bat, baina ez da hain berria. Ez naz ez da ere garapen, herrien garapenen hain aditua, baina ere ustez zein pausoak eman beharko ziren, hortan 4 puntu jorratuko ditut, eta uste dut hortan agian sakondu beharko lirateke. Kapitalismoan zein da helburua, egoera kokatu nahi dut, galdera kokatu nahi dut, galdera modu abstraktuan jarri zaigu, hau da, zein nola lortu dezakegu ongizatea lehiakortasunaren bidez, baina nik nahiko nuke zuek pentsatzea da, zein nolako gizartean gauden murgilduta. Eta, gizarte zientzetan hartzen den moduan, kapitalismoaren dinamikak ere ulertu beharko genituzke. Eta zein da helburua kapitalismoan? Ongizatea, ala lehiakortasuna. Ongizatea izango bazen helburua, orduan, nahiko genukeen proiektuetan sartu alginen, baina ez genuke finantzetara begiratu behar. Baina edozein erakunde, proiektu, instituzioko sortzen diren, asetzen diren beharrak eta eginkizun, eta zein eginkizun bideratzen ditugun bete behar horiei asetzeko, beti begiratzen dugu azkenean finantzetara. Eta izan alda, antolatu ere enpresa baten esparru hartu izanez, edo baita herri gisa. Orduan estatuaren finantzaketak ere egongo dira hor, adibidez, sorpetzeko datuei begiratzen beti, zein diru sarrerak dauden, zein gastuak dauden, eta hortan ongizatea beti egongo da lehiakortasunare begira, edo errentagarritasuna. Enpresa batek nahi duena gehien bat da hasierako dirua biderkatzea. Ez badu hori egiten, proiektu hori ez da aurrera aterako, eta orduan enpresa horrek sortzen dituen ondasunak desagertuko dira. Beraz, gure gizartean, helburua ez da ongizatea sortzea, baizik eta lehiakortasuna. Lehiakortasuna helburua bada, ongizatea bitartekoa da. Hau da, behar duguna da, herritar gai, langile gai, diren pertsonak, gero, bete behar horiek egiteko, eta gero sortzen ditugun ondasun horiek mundu mailan saldu izateko. Baina ongizatea ez da beti berdina izan. Ulertu behar dugu modu historiko eta gatazkatsu batean. Hada, gure aintzindarrak zuten ongizatea ez da gaur egingo berdina. Eta haiek zuten hezkuntza maila ez da gaur eguneko egoerarekin konparatu behar. Eta baita ere gatazkatsua dela. Nire ongizatea bermatzeko beste baten kostua izan daitekeela. Beraz, justu nola ongizatea ulertzen dugun historikoki ulertu daiteke, beste herriekin alderatuz, baita gure herriarekin alderatuz eta nolako dinamika edo tendentziak izan dituen ondo ulertuz. Gatazkatzua dela ez da txarra, berez da dinamika. Eta hortan negoziaketak daude, eta hortan badaude esparruak hitz egiteko, eztabaidatzeko, eta hortan gero ere legediera joan algara, ez? Arazorik erantzun bat emateko.
Beraz, galdera beste modu batean planteatuko nuke, lehiakortasuna bermatzen duen ongizatea sortzen ari gara. Hau da, langile edo hiritar gai sortzen ari gara. Gero, herri gisa lehiakortasun hori lortzeko. Edota, urrengo, zagatu misat, baina, noren lehiakortasuna? Hori ere gatazkatsua da. Europaren lehiakortasuna, gaur egun ere Europa nola kokatzen den mundu mailan, zer da, norekin konparatzen gara? Afrikako herriekin, Errusiarekin, gudan gaudela, eta hortan ikusten da industria armantistikoa nola bilakatzen ari den, eta zen gai garen horien konparatuta, edo Txinarekin, noren lehiakortasuna herri batena, baina herri batena herri guztia datu makroekonomiko horiek kokatu behar dira, ez? Eta enpresena, estatuarena, noren lehiakortasuna. Hori gatazkatsua da. Baina, egia da, helburua zein den, agian, horrela proposatuz, eztabaida agian zuzenagoa izango da. Egoerari begirata, orkestraren dokumentua hartuta, bi 3 puntu jorrakotuko ditut, oso modu laburrean. Makroekonomia. 5 minutu gelditzen dira, Makroekonomia, inklusitatea eta sorkuntza. Makroekonomian esango nuke, eta ja esan den moduan, aberastasun hazkundean motela izan dela, bai, hasi izan gea, baina agian Espainiarekin alderatuta, pixkat altuago hasi izan gara, baina Europako beste herriekin alderatuta ez dugu hainbeste hasi. Eta gainera, Europako herri, 27 herriekin alderatuta, bai Alemaniako Baden-Württemberg edo Westfalia, eta juten bagara Europako ekialdera haiekin alderatuta ez dugu hainbeste hasi. Orduan, naiz eta maila on batetik irten 2012ko urtetik, hortikan hartu ditut orkestrako datuak, azkenengo hamarkadan ez dugu ondo egin. Lanaren produktibitatea oso basua izan da, ez da hainbeste hasi, eta beste herriena bai. Naiz eta lankostuak agian txikiagoak izan, ez badugu hortikan etekinak ateratzen, egoera txarrean gara. Inbertsio tasak ez dira intxarrak, hau da, depende ze estatistikak hartzen dituzun, Eustat edo Eurostat, Eustatek datu hobeak ematen ditu, Eurostat baino, baina, naiz eta inbertsio tasak ez intxarrak izan, batez ere makinerian, enpresa manufakturek ondo egiten dute, beste sektorek ezain beste, ze gertatzen da nola dagoen agian gure inbertsioak modu internazionalan kokatuta. Hartu dut, orkestrako grafiketan gandik hartu dut hau, eta hau da zuzeneko inbertsioa, foreign direct investment deituriko hori, eta zenbat inbertitzen dugun kanpoan eta zenbat barruan, eta zein den posizioa. Orduan, ezkerreko grafikan ikusten duguna da, atzerriko zuzeneko inbertsioen irterak, hau da, EAE, kanpoan inbertitzen badu gehiago, grafikaren zonalde hortan egongo da, eta kanpoko herriek hemen inbertitzen badute gehiago hemen egongo ginateke. Alemari akusatzen zaio beti, kanpoan asko inbertitzen duela eta ezain beste barruan, askoz gorago egongo zen. Hau da, kanpoko enpresek ez duten beste inbertitzen hemen, edo hemengo enpresek nahiago dute kanpoan inbertitu. Gero inklusibitatea, ezberdintasuna ez da hain altua, baina handitzen ari da. Azkenengo hamarkadatan Espainiaren datuen gana gerturatzen ari gara. Eta esango nuke, fiskalitate ez dela progresioa izan, estatuaren diru sarrerak gehienak lanaren gandik etortzen dira. Azkenengo 10 urtetan lanaren ekarpenak estatura 15%an handitu dira, kapitalarekiko, eta ere, zerbitzu publiko asko privatizatzen ari dira. Hau da, gure herrialde osorako emanaldiren zerbitzu horiek, eta ongizatea bermatzeko, ez da guztion eskuragarri. Prekaritatea, delinkuentzia sortu dezake, Bilbon bizi izan da, bertako dinamikak leku batzutan ikusi beharko ziren, eta gazteen artean esango nuke ere agian errentismoaren espiritua biderkatzen ari da. Nire ikasleen artean ikusten dudana da,
lehenengo mailako ikasle batek enpresa gintzan, zergatik zaudete hemen, zer nahiko zenukete egin, eta esaten diate, nahi dutela jubilatu eta ez dutela lan egin nahi. 18 urteko ikasle batek hori esan da, niretzako gaizki. Sorkuntzan, zaitu gonaz azkar, emaitza txarrak, ez dira intxarrak, bueno, emaitzak denboran txarrauak dira, ez bakarrik pisan, esango nuke nire klaseetan ikusten dudan dinamikak ez dira oso kritikoa, jendeak ez du galdetzen, beldurra dute gaztek gaur egun haien ideiak garatzeko, baina ikerketa ere oso gutxi baloratzen da, ez bakarrik finantziarauki, baizik eta jendeak ez daki zer den ikertzea. Ikusten hautenean irakurtzen, jendeak uste du, hortan biziposan nagoela irakurtzen galean, baina ez lan egiten ari naiz, irakurtzen ari naiz, pentsatzen ari naiz. Jendeak ez dakit zer den ikerketa egitea. Eta bada, baten buruari galderak egitea. Beraz, ikusten duan jendean artean, ez dakite zer den ikerketa, beraz, pentsatzen dut haiek ez dutela ez da egiten. Eta enpresen datuak, inbertsioetan, garapen eta berrinkuntzan, ez dira hain onak orkestako datuak aterata. Inbertsio publikoa unibertsitatean, EAEkoa Espainiaren erdia da, ekonomiare hartuta, eta Europar Batasunaren proportzioa ere txikiagoa da. Beraz, galdera gisa, nola sortuko dugu berrezko den profesionaltasuna gazte helduak ez baditugu? Niretzako gazte heldu, ez ditu gazte hain helduak ikusten, eta masterreko beste ikasle bati galdetu nion zergatik zaude hemen klase hartzen, eta ez zekien zergatik zegoen master hortan. Beraz, holako erantzun gehiegi jasotzen ari naizelako, holako galderak egin genituzke. Bukatzeko, eta barkatu agian hainbeste denbora hartzearen, helburua, hiritarren ekoizpen gaitasuna handitzea, herri gisa, eta horretarako uste dut, gobernua badela enpresarik handiena. Eta hortan ere ekonomia eskalak sortu beharko lituzke, herri bateratua ekitzeko. Baina politika izan beharko zen sorkuntza, eta ez paternalismoa, hau da, lagunduko zaitugu zure proiektua da aurrera eramaten, baina ez, hor, ez ere egin gabez geratzeko, ez, sorkuntza, biderkatu behar da, aktore internazionalak ekarri, badakit, hemen agian agente internazionalekin egiten dugu harremanak, baina esango nuke jende askok ez dakiela ez ingelesa eta ez du olako ikuspuntu internazionala. Jendea ekarri beharko dugu, gure eguneroko bizitzan ere, zer hartzeko. Eta, pixkat azkenengo puntu gisa, sindikatuak ere enpresa gisa funtzionatzen dute eta haien afiliatuen lan egoerak bermatu nahi dute. Eta egia esan, legedia askotan ez da aplikatzen eta sindikatuak egiten dutena da legedia aplikatzea. Beraz, sindikatuak da izango ziren langileen agente disiplinatzaileak. Eta ja bukatzen dut. Eta nahikoa astindu, mila esker, Jon, asko zabaldu da eztabaidaren esparrua, hitzgakoak hartu baldin badituzue, mentiren berehala sartzeko aukera ere izango duzue, baina minutu gutxi batzuk bada ere gorde nahi nituen, ze solasaldia agindu dugu, galderarik baldin baduzue egiteko momentu hause da, eta solasaldirako denbora askorik ez, baina behintzat, bai, Aitziber, orain zuri eman nahiko nizuke hitza, Jonek galderaren, galderari buelta eman diolako, ezta? Eta lehiakortasuna eta ongizatea bi elementuak nola konbinatzen ditugun, itxuraz, begiratzeko modu desberdinak eta ditugu. Galdetu nahi, ekarri nahi dizuedan galdera da, eta zurekin hasita zuk aipatu dituzu bukaeran 3 erronka nagusi, eta Jonek gehitu dituenak bertan txertatzeko modua ikusten duzu, ala eredu kontrajarri gisa?
berak esaten zigun, apustu argi batzuk egin beharra zehola, zuk utzi dizkiguzu beste erronka batzuk, langabeziat, kalitatezko enplegua, soldatarrakala, transizio berdea, erroetara jo du eta hor sartu du, gaizki ulertu ez badizut, Jon, hezkuntza esparruan eraldaketa sakona, gehi bestelako eragileen implikazio zuzenagoa erakundeak, nazioarteratzea, eta bar. Ez, nik ez ditut kontrajarriak bezala ikusten baizik eta zerbait osagarria bezala. Hemen gertatzen dena da, ni nire gaurko aurkezpenean zentratu naiz bakarrik gure lehiakortasun esparruko zati baten, bai? Bakarrik zentratu naiz, hori guk ongizate dimentsioak eta ekonomia eta enpresa emaitzak deitzen dugun hortan, baina Jonek aipatu dituen faktoretako asko, guk palanka dinamikoak deitzen dugun alderdi hortan daude, eta ez naiz sartu azterketa hortan, baina gu sartuko bagina palanka dinamikoen azterketa hortan Jonek aipatutako erronkatako batzuk guk ere identifikatu izan ditugu, ezta? Adibidez, Jonek aipatzen zuen IGIG-ko gastua enpresetan, IGIG-en daukaten implikazioa enpresek eta baita ere, gure kasuan baita ere, kasu askotan sektore publikoak hori adibidez guri behin eta berriro ateratzen zaigun gauza bada. Ordan, ez dut ikusten kontrajarrita daude nik aipatutako erronkak eta Jonenak, baizik eta elkar osatzen dutela. Gure analisi oso baten, hemen ez geneukan denborarik analisi oso bat egiteko, baina guk analisi oso baten gauza horiek adibidez aterako litzezkiguke baita. Erakutsi diguzun argazki horretan egia da, zentratu garela parte batean, eta badaude hor beste batzuk, denbora aurria daren ez gero, heltzeko denbora nahikorik ez. Aipatu duzu evoluzioa kontuan hartu behar dela, garai baten konsideratzen genuena eta gaur egun halakotzat hartzen duguna, ez baita berbera, eta tira nahi nizuke horti pixka bat, ze azken urte hauetan evoluzio bat egon dela nabarmen da. Nola baloratzen duzu evoluzio hori? Ia da, enpresa batzuk oso ondo ateratzen ari direnak eta hazkunde eta handiak izaten ari direnak, baina uste dut hortikan bagoaz ekintzaile askoren, ez dakit, nola burutatzen dituzten haien desioak, asko juten dira zerbitzuetara eta batez ere turismoren lanera. Bai tabernak irekitzea, gaur egun norbaiti galdetzen badiozu, gehiengoak izan badizu zen olako lanain enpresa sortuko den izango zen adibidez taberna bat, Bilbon taberna pilo daude, oso txikiak direnak gainera askok. Ez dakit hainbeste taberna behar ditugun, eta agian beharko genituzke talde handiagoak beste enpresa motatan lan egiten. Bado, enpresa handiak ez dut haiekin agian harreman oso estu bat, baina badakit enpresa handiak eta sortzeko esprit dago hortikan, teknaliare hortikan dagoen den teknologia bideratzen, baina ez dakit gero olako mamitsua den, ez dakit, zonaldea edo harremanak dauden gure gizartean eta agian bakarrik pertsona gutxien esparrua dela. Nire ustez, bai, uste dut enpresa oso onak aterako direla urrengo urteetan, baina herri gisa, eta hori ere esaten dien nire lankidei, herri gisa, adibidez, bulegoan pertsona batekin konpartitzen dut, eta bera jubilatuko da, eta bera katedra duena da, baina esaten dut, zuk uste bauzu, zure jubilatzen bazara, zure erasoak konponduko direla, ni bi botik irtetzen banaiz, gauean arazo pilo ikusten ditut, edo egunan zehar, eta arazo horiek zure gana etorriko dira, ala nola, ez? Orduan, bai, batzuen ongizatea bermatu alda, baina ezberdintasun tasak guztiak txarrerontz juten ari direla esan ikusten da. Beraz, jende asko ere prozesu hortik kanpo geratzen ari da. Zenolako herria sortuko dugu jende pilo kanpoan geratzen bada. Nik ez dut Venezuela batean bizi nahi edo armekin hortikan ibili nahi. Uste dut jendea beren ganatzeko esfortzu gehiago egin beharko dugula.
errepikatu da, behin baino gehiagotan inklusibitatea eta abar eta seguruenik jasotzen ari garen hitzgakoen artean ere hori izango da. Amaitu beharra dugu, baino akademian dihardu zuen hoi bat ere gustatzen ez zaizuen galdera egin nahi dizuet. Hau da, aurrera begira eta makintxo magikorik ez dago, baino erronka nagusietako bat aukeratu beharko bazenute, badakit zaila dela, baino aurrera begiratuko bagenu lehiakortasuna ongizatea, nahi den eran kombinatuta bi hitz horiek, zein izango zenukete dela gure lurraldearen, gure enpresa sistemaren, gure eragile publiko eta pribatuen erronka nagusia. Bakarra eskatzea badakit oso injustua dela, baino... Zuri galdera bera, Jon, hasi pentsatzen. Erantzuna bakaz. Hasi, beraz. Gaztei, eta haiekin lan egin da, eta etorkizuna direlako, gaztei erresponsabilitate gehiago emango nizkieke, eta hortan ere aukerak ematea da. Neri pena pillo ematen dit ikusten duan egoera unibertsitatean, hori esan. Badaude ikasleonak, baina uste dut bataz bestekoan erresponsabilitate gehiago sentitu behar dute, eta horretarako aukerak ikusi. Aurrera begira zer egingo dugun esaten dugunean, aztu iten zaigu askota, baina horiek egin beharko dute, gure adinetik aurrera ez dakit noraino izango den, baina gazte belaunaldiengan inbertitzea hitza onartzen badiazu. Aitziber. Bai, nik bat esan duzu, bien artean dago, baina nik esango nukena inbertitzea berrikuntzan, lehen Javier Larrañagak aipatu du berrikuntza ez teknologikoa, nik aipatuko nuke berrikuntza teknologiko eta batez ere ez teknologikoa, hor hankamotz ibili izan duarelako, eta horrekin lotuta pertsonetan inbertitzea. Hiru apustu nagusi, aldi berean hiru erronka nagusia direnak. Zuek jakingo duzu zein diren hartu dituzuen hitzgakoak, nik neriak hemen ere baditut, eta hauek gehituko ditut bere alaxe. Mila esker, bioi, gaiak kokatzen laguntzeagatik. Mila esker eta txalo eginez agurtuko ditugu. Mesedez. Mila esker. Gaiak kokatzeko, ze berehala sakontzen jarraituko dugu, zein da ongizateren inguruan Euskal Enpresen estrategia, nola uztartu pertsonen ongizatea garapen ekonomikoarekin, olako galderak egingo ditugu jarraian, ze eredu batzuk ikusiko ditugu, eta hementxe eztabaida edo solasaldi mailan elkartuko ditugu. Solasaldian zehar galdera egiteko aukera ere izango duzue, baina orain gogoratu, hementxe duzu, ez da? Bai, QR honetan zuen telefonoarekin sartu, edo bestela, menti.comen ere eta erabiltzaile kodea hortxe duzuen, goian ez dakit hortik ikusten duzuen, etxekoek ere ikusten duzuen, bertan hitzaldi bakoitzaren ostean zuen hitzgakoa jasotzea da eskatzen dizueguna, horrekin gako horien odeia irudia sortuko dugulako. Menti.comen sartu zaitezkete, kodea hortxe duzue jarrita, 1-2-4-0-0-0 edo bestela, QR-tik bertatik zuzenean sar zaitezkete. Galdera potoloak dira orain arte hementxe gelditu zaizkigunak eta galdera horietan erantzuna emateko berehala deituko ditut holtzara. Hainbat eredu edo gurekin partekatzera datozen lagunak. Gogoratu, enpresarian azoka 2022 traolaren bitartez zabaldu ditzakezuela zuen iritzi, komentario eta baita galderak ere ona ekartzeko. Eta bukaeran berriro ere, mentimiterrekin hitz eta ideiagakoak sortzeko aukera izango dugu. Bai? Uste hauek direla egin beharreko abisu guztiak, bakarren bat ez aztea takinik, uste ezetz, baina gogoratu hori bai, hitzgakoak jasotzen ari gerela adimen artifizialaren bitartez ere bai, beraz, hoiek, hemen ikusten duzu, ezta? Sortzen ari garela. Pilar, nire lagunak aipatzea ahaztu zaizu. Oreka iteko lagunak ere horari dira lan eta lan jardunaldiko hitz guztiak biltzen. Jardunaldiaren amaieran erakutsiko digute beraien lanaren emaitza. Espero dut adimen artifizialak akatsik ez egitea, ez naute oso leku honean utziko bestela. Jarrai ezazu hurrengo solasaldiarekin.
eskerrik asko Ainhoa. Bueno, adimen artifizialak beste gutxu batzuk ere osatzen dituela. Oraingoz osagarri garela ematen du, ikusiko dugu nola bukatzen duen goizak. Goazen aurrera egitera, aipatu eta agindu dizuegun solasaldi horretan, egindako galdera potoloietan sakontzera goazelako. Jose Miguel Ayertza, Jone Nolte eta Urtzi Uribe Etxebarria gurekin dira eta badatoz, oker ez banaiz, holtza gainera. Ikusten di, bai, hortxe. Hortik ez da nabaritzen etxetik ere ez, baina argiekin oso zaila da publiko ikustea. Jar zaitezte, eroso zaudeten moduan. Olaxe? Jarri, Jone. Eskerrik asko hiruroi. Azokan parte hartzeko gonbidapenari erantzuteagatik eta aipatu ditugun galdera potolo horiek jendaurrean erantzuten ausartzeagatik. Jose Miguel Ayertza Degiko zuzendari nagusia da, Jone Nolte Asleko zuzendaria eta Urtzi Uribe Etxebarria Mondragon Unibertsitateko ikerlaria. Beraz, eskerrik asko hiruroi eta Jose Miguel zurekin hasiko naiz, fabrika proiektuaz galdetu nahi dizut, martxan eta Leister gainera nobedadekin, potoloa izan liteke hasteko modu ere, baina ez aiguzu zer den fabrika hasteko. Ez dakit zenba denbora daukadan. Labur, badakizu, gero erlojua ere, hori ez da, hori... Labur, jarraituko dugu sakontzen mola. Lehen da bizi egunon guztioi, eta nik ere eskerrak eman, bai Euskarari, gaurko ekitaldi honetara gonbidatzeagatik plazerra da, hemen egotea. Fabrika proiektu berri bat da, fabrika alde batetik eraikina dago, fabrika eraikina datorren urtarrilean martxan jarriko da, eta fabrika da, kultura fabrikatzeko toki bat. Hola oso labur bilduta, ez? Fabrika da errendimendu altuko zentru bat, hau da, entrenamendu zentru bat da, adegitik daramagu 10 urte kultura berri bat sustatzen, bultzatzen, lehen aipatutako hainbat gaiekin oso lotuta dagoena, eta fabrika dator nolabait kultura berri hori egiteko tresna plazaratzeko aukera bat ekartzen du, ezta? Askotan hitz egiten da kulturataz, asko hitz egiten da, eta egin behar da, ezta? Hori martxan jarri behar da gu bultzatzen ari gana kultura berri hori, ezta? Eta fabrika azken finean dator kultura berri hori martxan jartzeko tresna bat izatera, ezta? Kultura berez malore ukiezin horietako bat da, baina diozun bezala, ukitzeko moduko espazio batean ere gauzatuko dena. Espazioa nolait edukiontzia eta edukiera kultura bere izango da. Izango dugu aukera, gero xietasun gehiago ere eskatzeko behintzat. Jone Nolte esan bezala Asleko zuzendari nagusia. Galdetu nahi dizut Asleren egin beharraz, Asleko enpresen ereduaz, eta bereiziki joan den astean irakurri nuelako, prentxan egin zizuten elkarrizketa batean, Asleko enpresen artean negoziazioak egitea errezagoa dela, beraz adostasuna eren errezagoa dela, beraz konfliktibitatea bajuagoa dela, eta iradokizidan ereduak baduela lotura argia ongizatearekin, eta ulertzeko denez, lehiakortasunarekin beraz, Asle zer den azaldu iguzu, horrekin lotuta mesedez. Indartzu hasi zara, Bai. Behar dut, egunon guztioi, eta besteek esan duten bezala, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Esan behar dut, euskeraz dela nire ama hizkuntza, orduan esfortzua egingo dut, alik eta hoberen ulertu nasa zuen, baina Asle, ez dakit ezagutzen duzuen Asle. Asle da lan sozietateen eta enpresa partekatuen elkartea, eta gure lan eremua edo da Euskadi. Euskadin 3 lurraldetan egiten dugu lan, eta 3 lurraldetan dauzkagu lan sozietateak eta enpresa partekatuak. Zein da gure ezaugarri nagusiena, naiz eta enpresa merkantilak izan, Sociedad Anónima edo Limitadak ezagutzen dituzuenak, gure kasuan edo ezaugarri garrantzitsuena da jabetza langileen eskuetan dagoela.
Ez da izan behar 100%, izan daiteke, bazkide kapitalistak izan ditzakegu, baina langilek badaukate gehiengoa, eta honek badauzka beste ondorio batzuk, adibidez, enpresaren estrategian, enpresaren ildoak markatu ditzakete, eta hor zerbait esateko eskubidea daukate, eta hori izan dezakegu enpresaren izaera aldatu egiten duela. Eta esaten ari naiz hau, bizpizka bat galdetu didasunarekin lotzeko, ez? Zergatik esaten nuen hori pasadan egunean? Nik uste dut denboran zehar eta azken urteotan zehar ikusi eginda gure kasuan konfliktibitatea txikia dagoela. Hori ez du esan nahi arazorik ez ditugula, baina arazoa txikiagoak direla. Zergatik, langileek enpresaren parte izanik, batzordean, Consejo de Administración hortan parte hartu egiten dute, langileek aukeratu egiten dituzte beraien ordezkariak batzorde honetan, eta horrek esan nahi du langileek badaukatela informazio askoz gehiago. Informazioa garrantzitsua da enpresetan. Informazioaren bitartez, enpresaren erronkak, enpresaren giltzak, esango nuke zeintzuk diren estrategia, epe luzerako estrategiak ezagutzen dituzu, zeintzuk diren inbertsio planak, zeintzuk diren kudeaketa plana, eta askotan informazio hau eukinda askoz errezagoa da ulertzea zergatik hartzen diren erabaki batzuk eta zergatik ez. Eta orduan, zuk negoziazio batera zoazenean, adibidez, langileen errepresentanteekin, askoz errezagoa da azaltzea, hau ezin da horrela izan, ze enpresak beste erronka batzuk ditu eta epe luzerako inbertsio batzuk egin behar ditugu, eta horretan askoz errezagoa da akordioak heltzea, eta honek posibilitatzen du gatazka txikiagoak edo gutxiago egotea. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Ereduak beraz erreztu egiten du parte hartzea eta parte hartzetik, printzipioz, helduko diogu, seguro buelta gehiago dituela gaiak. Urtzi, Euskal enpresetan langileen parte hartzeak ongizatean duen eragina da zuk ikertu duzun gaietako bat, eta bistan denez, horixe, gaurko jardunaldian bete-betean sartzen gaituena. Ondorio nagusiak benipen, azaltzea eta partekatzea eskartu nahi dizut, mesedez. Bale, labur. Lehenik eta behin adiraztea, ikerketa honen jatorria 2016 urtean, Foru Aldundian, abian martxan jartzen den egitasmo batetan dagoela. Egitasmo horren ondorioz jasotzen dugu lagunketa bat, 2016-2019 urteen artean, Gipuzkoan jasotzen dugu lagunketa. Lagunketa nahiko esanguratsua, 6 sektore estrategiko jasotzen dituena, 1.800 langile inguru dia inkestatuak, 333 antolakuntza ezberdin, eta benetan adirazgarria esanguratsuena dena, berritzailea dena da, nolabait ere Gipuzkoako errealitatea, hain konplexua eta hain aberatsa izanik, interesatzen zaigula Gipuzkoako errealitatea bere baitan jasotzea. Horrek ze esan nahi du. Guk azkar esaten duguna da, fededunak eta ez fededunak jasotzen ditugula. Hau da, nolabait antolakuntzen zuzendaritzara bidaltzen dugu eskutiz bat adirazi zein dan ikerketa honen helburua, in zuzen ere parte hartzeak hiru praktika nagusien bitartez zein eragin daukan pertsonen ongizatean eta enpresaren errentagarritasunean, eta hartara, gehiengo baten erantzuna baiezkoa izan arren, badago hor nonbait, guk ez fededunak bezala adierazten ditugun beste antolakuntza batzuk. Hain zuzen ere, pertsonen ongizatean interesa azaltzen ez duten beste antolakuntza batzuk. Edozein modutan ere guk guztia jasotzen ditugu. Hori zer da egiten duguna, ondoren, Aitziberola lankideak komunitate zientifikoaren izenean, zein da gure erronka, aurrekoan Javierri entzuten nion, galderak ditugu. Eta galdera hauei erantzuna eman nahiean ikerketak
gure ikerketa empiriko bat, eta orduan gurutzatzen dugu pertsonen parte hartzea edo hauek adierazitako parte hartzen maila, 3 praktika nagusi horien artean, eta beraiek azaltzen duten ongizatea. Eta ongizatean urtzen dugu asebetetze maila, konpromesua eta konfidantzaren bitartez. Hori ondoren egiten duguna da gurutzatu datu fase finantzieroetatik ateratako edo eratorritako adierazle ekonomiko-finantzieroekin. Hain zuzen ere, EBITDA pertsonako produktibitatea zuzenean. Eta zeintzuk orduan dira emaitzak, ezta? Emaitzak argi eta garbi esaten diguna da kudeaketako parte hartzeak, hau da pertsonei langilegoari autonomia ematea, erabakietan parte hartzea sustatzea, informazioa partekatzea, erabat zuzenki erlazionatuta dagoela positiboki bai pertsonek adierazitako ongizatearekin eta bai enpresaren errentegarritasunarekin. Beste alde, jabetzako parte hartzea zuzenki erlazionatuta dago pertsonek adierazitako konpromesuarekin, atxikimenduarekin. Eta aldi berean, bi praktika horiek, jabetzako parte hartzea eta kudeaketako parte hartzea, erabat osatzen dira produktibitatea bultzatu alizateko. Hau da, jabeak diren langileei ematen badiegu autonomia, ematen badiegu parte hartzeko ahalmena, ematen diegunean, partekatzen degunean informazioa beraiekin, nabarmen hori erlazionatzen da EBITDA pertsonako adierazle ekonomiko hazkunde batekin, produktibitatearen areagotze batekin. Bi praktikak beraien kabuz areagotzen dutena baino areago. Hori izango litzateke... Nolabait, eragin biderkatzailea. Eragin biderkatzailea, osagarria, sinergia egiten dute beraien artean, argi eta garbi. Hiru gaiari begiratzeko, hiru modu. Bizi dugun egoera, ziurgabetasun egoera dela esaten baldin badizuet ez da inor harrituko, behin da berriz entzuten ari gara, eraldaketa hitza etengabe entzuten ari gara, maiz singularrean eraldaketa, naiz eta eraldaketa asko diren, batera gertatzen ari direnak, eta eskatu nahi dizuet, itxanda hartu, nik eman gabe, nola ikusten dituzuen gure enpresak eraldaketen testu inguru honetan ze lehiakortasuna eta ongizatea aztertzen ari baldin bagara, inguruneko baldintzak nahi eta ez kontuan hartu behar ditugu. Enpresengandik gertu, oso gertu zaudete, egoera honetan nola ikusten duzue, gure burua, nun gaude? Bai, nahi zumetzela, eraldaketak pluralean hitz egin behar dugu, ezta? Lehen komentatzen dugun, COVID-ak nola dan hori aldatu digun mundua, eta bazeuden eraldaketa batzuk COVID-an aurretik, eta jarraitzen dute eraldaketa horiek, adibidez, eraldaketa digitala, argi eta garbi, transizio ekologikoa, horiek biak aurretik zetozenak. Gero dago demografiaren eskasia, hori ere lehenagotik zetorren, badiru doain gehiago modan jarri dela, baina aspaldidanik zetorren zerbait. Datu bat emango dut, Gipuzkoan adibidez, hurrengo 10 urtetan lan indarraren 25% jubilatu egingo da, leheno jubilazioez hitz egiten zenun, Jon, 25% hurrengo 10 urtetan jubilatuko dira, eta ez daukagu pertsona nahiko, Gipuzkoan eta Euskal Herrian horri behar bezala erantzuteko, hor erronka oso potentea da. Eta dagoeneko ja pairatzen dira erakunde guztiak oro har eta enpresak batik bat, ez. Gero beste eraldaketa bat da belaunaldi berrien balioak. Hori ere bazet horren, baina egia da, pandemiakin hori oraindik gehiago beharra da, areagotu egin da, gehienok galdera asko egiten dizkigulako gure buruari, ez da, beharra da, galdera berri gehiago, ez.
Eta gero daukaguna da, bueno, zuk aipatu dezuna, ez jakintasun hori, ziurgabetasun hori, hori ere beti ere hortzegoen, baina orain askoz ere gehiago areagotu dena, ezta. Eta guzti horri erantzuteko, argi dagoena da gure erakundeak eta enpresak bereziki aldatu behar dutela erronka guzti horiei erantzuna emateko modua. Beraz, aldatu behar dugu gure kultura. Nola antolatzen garen gure erakundetan erronka berri guzti horiei erantzuna emateko. Askotan aipatzen da, adibidez, zizne beltzak, ez? Zizne beltzak dira, batean, adibidez, COVID-a, edo Errusiak zizne beltzak dira, batean, adibidez, COVID-a, edo Errusiako gerra. Batean, datozkigun gertaerak, non, prestatuak agian ez gauden eta erantzun bat eman behar diogun, ezta? Eta gero dago, errinozero grisa deitzen dana, eta errinozero grisa da gertaerak, aurre ikusten ditugun gertaerak eta gertatuko diren gertaera horien errealitatea aurrean edukita ezer egiten ez dugunean, ez? Adibidez, aipatu ditudan erronka guzti horiek, aipatu ditugu eta hemen mahai gainean ditugu, ezta? Eta zer egiten ari gara, ezta? Behar bada ezer gutxi ari gara egiten, edo gehiago egin behar da, eta egin beharreko horretan, argi eta garbi ikusten dugun zerbait da, kultura aldaketa. Enpresen kultura eta erakundean oro har ditugun kultura aldaketak. Gure erakundeak kudeatzeko erregla horiek edo arau horiek aldatu beharrak daude, adibidez, erakunde oso burokratikoak ditugulako oro har, ez? Eta behar ditugu erakunde askoz ere efektiboagoak. Malguagoak. Bai? Ez bakarrik malguagoak, efektiboagoak, eta gehiago esplikatuko dut. Efektiboagoak zer esan nahi du? Efektiboak dago deitzen efektibitatearen triangelua eta hiru ardatz ditu, ezta? Alde batetik emaitzak. Azken finean, erakunde guztiak bere helburuak, bere emaitzak dituzte, ezta? Bestalde pertsonak. Zenoski, helburu horiek eta emaitza horiek aurrera garatzeko, lehen aipatu da, eta Javierrek ere aurkezpenean Larrañak esaten zuen, pertsonak erdigunean, ez? Eta hirugarren ardatza da pertsonen arteko erlazioak. Edozein erakundetan aurkituko gea beti pertsonak pertsonekin elkarlanean zerbait egiteko. Hori beti aurkituko dugu. Enpresan, fundazio batean, elkarte pribatu publiko batean, kirol elkarte batean, beti ditugu pertsonak pertsonekin elkarlanean emaitz batzuk lortzeko, ezta? Orduan, hiru ardatz horiek lantzen ditugu pertsonak, pertsonen arteko prozesuak eta emaitzak, orduan lortuko ditugu enpresa askoz ere eta erakunde askoz ere efektiboagoak, ezta? Eta horrek ekarriko dugu kultura berri bat, gauzak egiteko modu berri bat. Askotan jartzen dugu batzutan, pertsona ongizatea aipatu dugunean orain, badirudi pertsonetaz bakarrik ari gara hitz egiten. Eta Jonek esaten zuen, ezta? Ez emaitzak edo pertsonak, ez, emaitzak eta pertsonak. Eta pertsonen arteko erlazioak emaitza horiek lortzeko. Ez da bakarrik pertsona individualaren ongizatea, baizik eta taldearen ongizatea. Eta taldearen ongizaterako hor daude erregela batzuk, lan esparruan bati bat ematen direnak, landu beharrekoak, bai pertsona eta bai emaitzak aurrera emateko. Eta horri guztiari guk erantzun bat eman digu bere garaian kultura berri baten proposamenarekin, eta kultura berri horrek eduki behar duena da helburu inspiratzaile bat, danok jakin behar dugu zertara gatozen egunero lanera, eta horrek inspiratu egin behar gaitu, goizean jekitzen garenean gustora joan behar gara lanea, ezta? Hori da bitzat aspirazionala da, ezta? Danok gustatuko litzaigukena, ezta? Lantoki horretan konfiantzazko eremu bat aurkitu nahi dugu, gure eguneroko hori lantzeko, konfiantzako esparru hori garatu behar dugu. Balioak lehen aipatu dira.
Ez du balio edo zer gauza edo zer modutara egitea. Balio batzuk eki barritugu, bakoitzak bereak, bere lakutetan. Pertsonen ongizatea kontutan eduki behar dugu, argi eta garbi dago, ez? Pertsonen ongizatea ez palin badugu erdian jartzen, komplikatua daukagu aurre egitea. Lidergotza. Zen motatako lidergotza nahi dugu, ez? Lidergotza hori eraldatzailea izan behar da. Guzti honetaz hitz egiten ari geran guztio hau garatuko duen lidergotza bat, ez? Parte hartzea, leheno urtek aipatu du eta argi eta garbi dago, kultura horretan parte hartze bat protagonista izan behar da. Komunikazioa efektiboa beharrezkoa da, edozein erakundetan, eta azkenik moldakortasuna. Egoera guzti hauei aurre egiteko moldatu behar da. Orduan, 8 palanka horiek laguntzen dute efektibitatearen triangulo hori nolabait maximizatzen edo nolabait maila altuenera eramaten, ez? Eta hori guztia egiteko, eta bukatzen dut, hori guztia egiteko fabrika jarri dugun martxan, ez? Fabrika da lekua guzti hori entrenatzeko. Entrenamendu pista, enpresetara eraman behar diren gaitasun horiek gero garatu ahal izateko eta... Ez bakarrik enpresetara barkatu, edozein erakundetara. Enpresetan nolabait izateko aztertu eta bizi izan dugun behar bat da, baina argi eta garbi daukagu mundu zabalean gaina, ez bakarrik Gipuzkoan edo Euskal Herrian, baizik eta mundu zabalean behar den aldaketa badela. Eta ez bakarrik enpresetan, baizik eta edozein pertsonak dauden edozein erakundetan. Aipatu duzu, eraldaketa horiek askoz lehenagotik eta horietako batzuk aspaldidanik aigara jartzen mai gainean, diagnostikoan neko ados egon gaitezke gero diagnostikoarekin zer egiten dugun, praktika dator. Eta praktika batzuk bintzat hemen ere badaude. Asleren kasuan, zuen enpresa eredua da, hain justu ere, horri erantzuten dion zera bat, eta parte hartzea ez da kultura berriaren 100%, baina bai osagarri palanka garrantzitsu horietako bat. Nola kokatzen, nola ikusten duzue zeuek inguruan dituzuen praktika horiek, eraldaketen fase honetan kapaz gara, diagnostikotik harago joateko, zer egiten dute asle ereduaren baitan dauden enpresak edo parte hartzea sustatzen duten enpresak. Zurekin hasita, Jone. Lehenik eta behin esan nahi nuke enpresaz gain nik uste dut eraldaketa hori gizarte osora heldu egin behar dela. Nik uste dut Jonek zerbait esan du nik berarekin ados nagoela eta da balioak aldatzen ari direla gizartean eta enpresak badira gizartearen islada bat, ez? Orduan nik uste dut hor erronka nagusia daukagula. Guk ikusten dugu ez bakarrik gizartean baita ere enpresetan lanean hasten diren jendean ikusten dugu edo pertsonetan baloreak aldaketa bat izan dutela, ez? Eta hori gizartetik dator, orduan nik uste dut ez bakarrik hezkuntzan, baizik eta etxean, familiarekin, lagunekin, gizartean oroar, nik uste dut hor erronka nagusia daukagula, ze baloreak aldatzen ari dira, eta gainera nik uste dut COVID-ak adibidez, zenbait balore, guk hain ados ez gauden balore batzuk bultzatu dituela, ez? Adibidez, individualismoa, hor bakoitza beretzean, bakoitza bakarrik lan egiten, eta hor guretzako garrantzitsuak diren zeinbait balore batzuk bultzatu beharrean atzerakada bat bota dute, ez? Hori alde batetik. Kulturaren aldetik, Jose Mirekin ados nagoz, aipatu ditu 8 palanka, baina niretzako hau ez da diskurtso berria. Niretzako gure enpresa eredua betidanik bultzatu egin du ez bakarrik parte hartzea kapitalean, guretzako dela eraldaketa sakonena, baizik eta baita ere kudeaketan parte hartzea eta eguneroko kulturan parte hartzea. Nik esango nuke 8 palanka horiek garrantzitsuak direla, baina hain garrantzitsua, horiek bezain garrantzitsua dela lerrokatuta egotea. Pertsonak enpresarekin lerrokatuta egon behar dira. Enpresaren parte sentitu egin behar dira. Eta enpresa horren lehiakortasuna pertsona horien ongizatean
nola da, influentzia edo inpaktu bat izango duela. Eta horretan ikuste dut jarri behar dugula energia. Beti esaten dut, hau ez da trainera bat ba, helburu batekin. Baina gero, lortzen dugun helburua edo lortzen ditugun exitoak partekatu egin behar dira bai. Ez bakarrik esfortzuak. Baita ere, lortzen duguna, ez? Eta nik uste dut hor, gure enpresek, oraindik gauza pilo bat egin behar dituztela, ez? Kultura lantzea lan ikaragarria da, etenik gabe egin behar dugun lana. Nik gogoratzen dut, pasadan astean, esan duzun bezala, gure 4. kongresua ospatu genuen, baina 2002an ospatu genuen beste kongresu bat, 2. 10 urtero ospatzen dugu kongresu hau, eta 2. kongresua bere ardatza izan zen kudeaketan parte hartzea, eta lidergotza aldatzea, komunikazioa bultzatzea, transparentzia gehiago enpresetan. Hau da, kudeaketaren inguruan dauden elementu guztiak nola bultzatu izan zen kongresuaren helburua edo ardatza, ez? Orduan, denbora pilo bat daramagu honekin, baina egia da egunero egon behar dela hor. Eta horretan oso garrantzitsua da lidergotzak nola eramaten duen aurrera enpresa. Ez da bakarrik negozioa, ez da bakarrik emaitzak lortzea, baizik eta baitare kultura bultzatzea jarri behar da balantzan eta oreka bat bilatu egin behar da. Eta badaude lider asko, ez daudela honetan ez dituzte talentu hauek, zango nuke, ez dituztela kompetentzia hauek. Orduan, horretan ere, nik uste dut aurrera egin behar dugula eta saiatu behar dugula dauzkagun lidergotzak ere, hau, buruan izatea oreka bilatzea, hau da, negozioa eta baita ere kultura partekatua bultzatu egin behar dutela eta oreka bilatzen badugu emaitzak lortuko ditugu. Nik uste dut horretan saiatu egin behar garela. Fabrikako solairuetako batean egon daiteke, ez da, lidergo eskola, ze, esaten ari gara ez dela bakarrik enpresa, edo zein erakunderen lidergo edo gaitasun trebatze etengabe bat behar dela, aipatzen zenuen bezala, aspaldian hitz egiten ari garelako hainbat geiren inguruan. Parte hartzeaz noiztik ari garen hitz egiten eta noiztik esaten ari garen ezinbestekoa dela. Gero praktika, ez dakita inbestekoa den zure esperientziatik, nun ikusten dituzu euskal enpresak orokorrean? Bai, guk unibertsitate izateaz gain daukaguna da hartu eman estua enpresarekin. Enpresatik gatoz eta nolabait ere ikasleak izateaz gain, noski nola ez, enpresarekin hartu eman eskua eta izan ere esku hartze prozesuetan parte hartzen dugu. Ezinbestekoa da. Honek ez dauka atzera bueltarik. Aipatu dira hainbat gertakari azken urteetan bizi izan ditugunak eta hauek bultzatu digutenak hausnarketa sakon batetara. Eta gaur egun edo pertsonekin egiten dugu edo ez daukagu irtenbiderik. Bira, parte hartzeaz jardun izan gera, baina guk neurtu izan duguna da ongizatea dimentsio ezberdinetan. Tradizionalki ongizatea asebetetzen mailan neurtu izan da, konpromesu mailan, baina guk sartu nahi izan diogu ongizate soziala, nolabait ere konfidantza. Konfidantzaz jardun izan duten ere maikideek. Lidergoak daukan, hain zuzen ere, beraiek bai daukate aurrera pausoa erabakia lehenik eta bain hartzeko aldaketa horrerantz eta aurrera pausoa egiteko autua zintzotasuna eta trinkotasuna, Javierak aipatzen zuen ez, baloreak, ez, lehenik eta bain, eta balore horiek txertatu nahi izatea. Jonek aipatzen zuen, egunerokotasun bat dago horren atzetik. Orduan, transizioetan ere, elkarte anonimo batetatik, lan elkarte batetara, transizio horretan, aipatzen gendun, Josebakin, eta transizio horretan nondik gatozen, nola landu degun langileen ganako konfidantza hori, eta nola hartzen dan mezu hori, mezua atzetik izan daiteke borondate honeko mezu bat, transizio horretan,
eta berdin kudeaketako parte hartzean eragin zuzena dukalako, baina nola perzibitzen du langilegoak autonomia areagotze hori. Nolabait ere, eta ez du nahi luzatzea, baina badaude korronte ezberdinak gu gure ereduan neurtu nahi izan duguna da zein eragin zuzen daukan parte hartze horrek bai ongizatean eta bai errendimenduan. Baina lehen, Jonek aipatu duen bezala, badaude ongizatea bitartekari bezala erabiltzen duten beste korronte batzuk. Orduan, zein da benetako mezua? Zein da atzetik darabilgun zintzoa da mezua, baloreak daude atzetik, benetako borondate bat dago pertsonak ahalduntzea horretan, hor bai dago giltza eta egunerokotasun bat landu beharra dukagu. Ez dago beste irtenbiderik, ez dago atzera bueltarik. Ongizatean inbertitzea esaten dugunean, zeuen ustez, zer ulertzen da enpresa batetik? Zer da langileen ongizatean inbertitzea esan dugu lehen? Ongizatea ez dela giza baliabide sailaren ardura, guztion ardura dela. Inbertsioa ze ulertzen da? Nola kudeatzen da auzi hau? Eta seguruna publikoaren artean ere egongo dira, parte hartu nahi dutenak utzi diguzun galdera horretan, oraino den zintzoa. Galdera egiten denean, jo dezagun baietz, zintzoa dela egiten den planteamenduan. Hipotesia eta abiatu gaitezen hortik. Zer da pertsonen ongizatean inbertitzea? Zuk horra aipatu duzu hiruki bat, pertsonan bertan, pertsonen arteko harremanetan, emaitzetan inbertitzea ere, pertsonen ongizatean inbertitzea da. Bueno, bai, alde batetik berri on bat da, hirurok gauza berdinetaz hitz egiten ari garela, ezta? Bai, ez dakit, parte hartzea ikuspegi desberdinetatik, ez? Bai kudeaketan, bai kapitalean, izaera juridiko desberdinak, ez? Lan kapitalak hemen aurkezten ari garen moduan, elkarte anonimoak, baina nik usten dut danok argi daukagula bidea zein dan, ezta? Nik uste dut hori berri ona dela, azpimarratu nahi nuke, ezta? Hemen ez gara ari bakoitzak bere eredu desberdina defendatzen ari, baizik eta ni oso identifikatua sentitzen naiz hemen esaten ari garen, esaten ari diran gauza guztiekin, ez? Jungo naiz galderara, ez zuzenean erantzutera, baina hori azpimarratu nahi alde batetik, eta bestetik pasatu behar dugula hitzetatik ekintzetara, berriro ere. Eta hori asko azpimarratu nahi dut. Duela gutxi egon ginean, rasisodia hau da kapitalismo konstientearen aitarekin nolabait esateko, ez? Eta kapitalismo konstientea da halako mugimendu bat mundu mailan, non azpimarratzen den, lehen hemen azaldudan, Jonek azaltzen zuen kapitalismo eredu horrekiko aurrera pauso bat, ez? Kapitalismoak ezin duela oinarritu bakarrik dirua irabaztearekin edo rentagarritasunarekin, baizik eta haratago joan behar dula, ez? Pertsonen ongizatea kontutan hartu behar dula, eta ez bakarrik pertsonen ongizatea, baizik eta gizartea oro har, eta hor bete-betean sartzen dira trantsizio ekologiko eta beste hainbat gai, ezta? Orduan, horra dago mugimendu bat, eta berarekin egon ginenean, eta beha torri izan, eta gaina, fabrika erakutsi genion, eta bar, eta bera liburuak, hainbat liburu idatzi ditu, eta esaten zigun, hemen mundu guztia gaude, en el what, en el why, eta zuek zaudete en el how, ez? Eta atentzioa egiten zion. Deitzen zion atentzioa egiten ari ginela, ezta? Orduan guk, pentsatzen dugu, azpimarra jarri behar dela egitean. Esatea, asko esaten da, liburu pilo bat daude, egia da, aspaldidanik gauza hauetaz hitz egiten ari garela, baina zer ari gara egiten, ez? Orduan nik uste, azpimarratu behar duguna da, zer ari garen egiten. Eta hemen aipatzen ari garen lidergotza eta beste hainbat gaiak behar dute entrenamentua. Entrenamentua behar dute eta konpromesu bat. Eta ez bakarrik lidergotzarena edo liderrarena, bizek eta enpresare bere osotasunean entrenatu behar da, ez bakarrik liderra. Liderra entrenatzarekin ez dugu ezer egiten. Hori da modelo klasikoa. Lider entrenamentu bat, ematen du talentua daukala eta honek aldatuko du mundua. Ez, hori ez da posible eta gaur egun gutxiago, ez? Orduan, behar dira, pertsona guztiak entrenatu behar dira, ezta? Orduan, ongizatea bide horretatik doa. Hau da, ez da bakarrik ongizatea
Zebain ongizatearen galdera bat egiten badu, lehen ikusi dugu, ezta? Aitziberrek ongizatea neurtu dutenean, eta aipatu dituzte hainbat eta hainbat faktore, baina, bueno, gu ari gera ongizatea enpresan, ez? Enpresa barruan edo erakunde baten barruan, ez? Eta ongizate horretan influentzia daukate lehen aipaturiko faktore guztiak. Lidergotza eraldatzaile bat, ez baldin badago entitate batean, erakunde batean, pertsona baten ongizatea egon daiteke kolokan. Edo balio partekatu batzuk ez baldin badaude, erakunde horretan balioak ez baldin badira, danok partekatzen ditugun balioak ongizatearen kontra joan alabait esateko. Eta ez badago konfiantza erakunde horretan, ongizateren aurka joa. Eta ez baldin badago parte hartze bat, hemen aipatzen den parte hartze efektibo bat, ongizateak horrek dauka zerikusia, eta abar, eta abar, eta abar. Orduan, ongizatea modu sistemiko batean aztertu beharko genuke. Horregatik guk egiten duguna apostua da, sistemikoa da. Eta horretik triangeluarena, ez da dana kontartu behar dugu, oreka bat egon behar da. Beste transizio bat jarri ikusteko modua da hau, ez baitago ongizate arduradunik enpresa gehienetan, ez? Nori eskatzen diogu honen... Baina kultura arduraduna bai, eta hori jarri nahi dugu mehe gainean. Kultura arduradunak egon behar dute enpresetan. Nola, ongizatean inbertitzea enpresa eredu honetan, zure ustez, ze elementuri eragin beharko lioke. Josemi aipatu dizkigu, modu sistemiko honetan eragitea, ez dakit ezberdintasunik badagoen forma juridikoaren arabera. Nik uste dut Josemik esan duenarekin ados nagoela, ez? Nik ere uste dut sistemikoa izan behar dela. Azkenean, ongizatea da emaitza. Gauza pilo baten egiten dira eta horien emaitza, ez? Eta lehen esan duzu lanera joan behar dela ilusioz. Ongizatea ere indikadore bat izan daiteke ilusioz lanera. Benetan. Baina hori landu egin behar da, eta landu egin behar da era sistemiko batean, eta gauza pilo bat landu egin behar dira, ez? Palanka ezberdinak mentatu ditugu, danak dira garrantzitsuak, baina nik uste dut hor bebai garrantzitsua dela jendea entzutea, bebai pertsonak entzutea, pertsonei hitz egiteko guneak, hitz egiteko espazioak ematea, nik uste dut hori garrantzitsua dela baita ere, parte hartze hori indartzeko, baina lehen esan dut, hori dana garrantzitsua da eta ongizatea hortik dator, baina nik uste dut ongizatean ere garrantzia edo influentzia daukan zerbait dela ere, hori emaitzetan parte hartzea, nik uste dut hori ere garrantzitsua dela. Parte hartze hori alde finantzieroan ere bai. Hau da, esfortzua ez bakarrik eguneroko, ez da esfortzua, beti hitz egiten dut esfortzuari buruz, baina da eguneroko ekintzetan parte hartze hori, ere bai, bere islada izatea be bai, gertatzen denarekin emaitzetan, batzutan honetan, eta beste batzutan txarretan be bai, ez? Bai. Gerta daiteke. Badaukagu oraintxe bertan adibide bat, ez? Badaukagu oraintxe bertan egoera bat, zeinetan inflazioa oso altua da, eta heltzen ari gara soldaten igoeretara zer gertatuko den, nola negoziatzen dugun, behar badago enpresa batzuek, begirada luze horretan, esan behar dutela, behar bada ezin dugu igo portzentai hau, ze badauzkagu proiektu hauek, ze begiratu behar dugu zer gertatuko den, badaude beste elementu geopolitiko batzuk horietan ez daukagu zer egiterik. Orduan, horietan ere, horrek esan nahi du ere, zuk utzi behar duzula negoziazio horretan ere kontutan izan behar duzu gertatzen ari dena, ez? Hori da kontutan izatea, gauza honak, txarrak, dana sartu egin behar da koktelera berdinean, ez? Hori ere azpimarratzekoa da, ez da? Ze batzuetan beti hitz egiten dugu kultura, konpromisoa, konfiantza, parte hartzea, eta iaia unikornio larroxak balira bezala, ez da? Izaki, baino zoragarriak, karo, alderdi
ez hain ederra ere badu horrek, eta hori da hain zuzen ere, bueno, erantzunkizuna, ez da, nolabait esan da. Parte hartzearen beste alderdi hori ere, baloratzen den, ez den baloratzen, ongizatea eta parte hartzea aztertu duzu eta ikusi duzu badagoela lotura argi bat. Gutxienez, zuek jorratu duzuen lagin horretan, askotan ebidentziaren kontra jarraitzen dugu kudeaketan, datuek esaten dute hala dela, baina barne zailtasun batzuk badaude, dinamikak izan daitezkenak, epe laburrak sortzen dituen kateak nola baita esatearen zein da, zure ustez aurrerago ez joatearen gakoetako bat mintzat? Batzuetan guk esaten duguna da, konfidantza dantza badala. Bi pertsonen arteko dantza badala. Eta ekosistema edo testuinguru batzuetan sartuaz batera guk eta haiek. Berehala entzuten dian hitzak eta horrek atentzioa deitzen digu, ez? Orduan, alde batetik, era tradizionalean nola kudeatu izan ditugun gure antolakuntzak guk hortik gatoz, antolakuntzak, eta nola kudeatu izan dian antolakuntzak, Taylor garaitik gatoz, ez? Badia 1 urte, hau aspaldiko kontua da, ez da... Baina horrela hasi gera eta horri eskerrak gauden tokian. Orduan, nolabait ere aitortzea horrek ja balioz dula, ez da pauso beti ere erraza. Gainera, aipatzen den bezala, langilegoei langilegoaren alduntze prozesu honek ere euneko unean arrakasta ere ez digu bermatzen. Hau da, badaude hainbat faktore exogeno merkatuaren egoerak, inflazioak, eta bestea, eta batzuetan, baina erantzunkidetasun hori lantzen degunean, hortik, informazioa partekatzen degunean, autonomia ematen degunean, helduak bezala tratatzen ditugunean, konfidantzaren altza horretan egundoko mirari bat gertatzen da. Benetako mirari bat gertatzen da. Noski, aipatzen da, eta lehen aipatu da, ez dago ongizatearen arduradun bat, baina nolabait ere, implizituki ez bada ere, badirudi badagoela errentagarritasunaren arduradun bat. Ez dakit esplikatzen ari nahi zen. Orduan, errentagarritasunaren ardura hori partekatzen hasten garenean, helduak bezala informazioa partekatzen diegunean langilegoari, beraien lan esparruan guk hortik gatoz, lanaren antolaketa horretatik, ingenieritza eskola bezala, hori da gure galderatako bat, zein neurritan lanaren antolaketa batek ero beste batek eragina daukan pertsonen ongizatean eta errentagarritasun. Hau da, guzti horiengan lantzen degunean ikusten da aldaketa, baina egunero, fededunak eta ez fededunak. Sinizdunak eta sinizgabeak. Sinizdunak eta ez sinizdunak. Eta bai, eta egunerokoa, hori behin eta berriro ere azpimarratzen ari zarete. Parkatu mozten dizut, azkenengo komentario bat gustatu zaidana, noski nola ez, batzuetan ez dakizkigu ez da zein galdera dian egin behar ditugunak, orduan, zentzu horretan kapazitazio bat egon behar da, baina kapazitazioa esparru guztietan, antolakuntzan. Ez da lidergoen aldetik bakarrik, baizik eta erantzunkidetasun hori lantzeako orduan, ere garrantzitsua da guztiok izan gaitezen erantzunkide eta bihar ere kudeaketako parte hartze hori lantzen jarraitu ahal izateko, ezinbestekoa da kooperatiba esparruan esaten da lehenengo bazkidea. Zein da lehenengo bazkidea? Enpresa bera. Enpresa ez baldin badaukagu, antolakuntza ez baldin badaukagu, nola landuko ditugu beste palanka horiek testu inguru horretan. Orduan, erantzunkidetasun horretan, hitz egin dezagun, antolakuntza mailako ongizateaz, ez gera
ez dakigu eta ez dugu nahi izan psikologoak, ez argari norbanakoaren ongizateaz, baizik eta antolakuntza mailako ongizateaz eta antolakuntza mailako errentagarritasuna. Bide batez, bihar ere lantzen utziko digun esparru horretan, bihar guretzat eta atzetik datozen entzat. Eta antolakuntza maila ari nahi zenez, eta bukatzen dut, norbanako antolakuntza, eta lehen Javierrak aipatu duen bezala, lurraldea. Antolakuntza guztien baturen artean lurralde kultura bat sortzen da. Guk egindako ikerketa horretan, laginketan, Gipuzkoa saiatu gera irudikatzen, eta laginketa horretan argi eta garbi azaltzen dena da, bide honetikoa zela, pertsonen ahalduntzea, implikazioa eta alduntze kapitalen aldetik lantzen ditugun estrategiak abiatzen baditugu. Bidea hori da, erritmoa izan daiteke behar bada gure buruari galdetu behar dioguna, horren beste aldatzen ari den testu inguru batean, ia patxadaz eta gure denbora hartuz egin dezakegun, ala benetan garrantzitsua izateaz gainera urgentea ere baden eraldaketa hori. Publiko, hementxe zaudeten hoi, zein streamingen bitartez bat egiten ari zareten hoi, galderarik egin nahi izan eskero, txataren bidez edo esku altxatuz egingo duzu hemen, txataren bidez bada, berehala ona ekarriko dizkiate zuen galderak eta nik luzatuko dizkiet. Osake, irekita duzue parte hartzeko espazio hori eta zuentzako izango da hitza. Bitarte horretan, galdetu nahi nizueke ia eredurik baote dagoen. Fabrikan lantegietan, goi mailako makinak behar baditugu, badakigu zea azokatara joan behar dugun, batzuk hemen etxean dauzkagu eta beste batzuk munduan barrena, baina badakigu, sektore bakoitzak zein dien bere referentziazko erakusleio. Badago erakusleiorik defenditzen duzuen eredu honetan, badago benetan ondo egiten ari denik, ez du norberaren kasua aipatzea ez dago nartuta, ez diazue rampatxo hori egin, Badago eredurik, agian ez erabateko eredurik, baina kontuan hartu eta agian ezagutzea merezi duen ereduaren zati bat, praktika konkretu bat, 8 palanka aipatu dituzu, agian palanketako baten edo bestean badago kontuan argenezaken eredurik, esan dakoa, eta elkarrenak ere ez aipatu mesedez, elkarren adibidea, ze bestela. Nik labur usten bai azue, zabalduko dut orain gontan, ni bai gustatuko litzaidake bikaintasuna lortu eta mantendu, ni antolakuntza bat, ero bestera jungabe, ni bai nahiko nuke gizarte ekonomia sozialaren alde, bai, nik usteet eredu horrek, ez dut esan nahi beste eredurik ez du ni balio, ez da gutxiagorik ere, baina eredu horrek nolabait ere badauka aldez aurretik sinisgarritasun bat, ez? Aipatu diran, nagusiki aipatu diran, bi emaitza hoiei begira, bitartekaririk gabe. Hau da, pertsonak, pertsonekin, pertsonentzat, baina nola ez, enpresari gabe ez dago beste hori, orduan, gizarte ekonomia. Ekonomia soziala, Jone? Enpresa mailan ez dago erabateko, nik uste dut adibiderik, ez? Badaude enpresa batzuk oso ondo jorratzen ari direla gauza batzuetan, beste batzutan ere ez, baina pertsonak ez gara errazak. Ze naiz eta ongizate maila bat izatea beti nahi duzu gehiago. La piramide de Maslow, esaten den bezala, beti nahi dugu gehiago eta beti saiatzen gara, ahalik eta ongizatea, ez da ongizatea, hobetzen ze hori normala da, nahi izatea, ez? Baina, hor dago insatisfakzion permanente bat, eta horrekin jorratzea egunero ez da erreza, baina nik uste dut badaudela adibide onak, ez? Eta lan sozietateetan,
nik uste dut jarri behar dut izenak jarri behar baditut, adibidez, kudeaketaren aldetik, nik uste dut adibidez, Katealegaia badela enpresa bat, da enpresa Centro Especial de Empleo, baina kudeaketaren aldetik nik uste dut oso praktika interesgarriak dituztela, palanka guztietan oinarrituta, eta adibide ona da, gero badago, ezakit beste enpresa bat, Grindel, badagoela Algoibarren, eta nik uste dut ere lan ikaragarria egiten ari direla, eta gainera hor bilatzen oreka lehiakortasuna eta ongizatearen bitartean, baina arazoak dituzte bai, eguneroko arazoak dituzte, eta horretan arazoak ez egongo balira, zerraza izango litzateke guztiontzat, ez? Baina horretan ere arazoak konpontzeko ere garrantzitsua da jarri dituzun neurriak, ez? Asko zerrezagoa da, arazo batzuk konpontzea, komunikazioa baldin badago, espazio horiek sortu baldin badituzu, edo informazioa konpartitu, partekatu baldin baduzu, beste egoeratan baino, ez? Orduan, ezakit, adibideak badaude, euneko euna zaila da. Baina zurekin ados nago, nik uste dut ekonomia soziala badela adibide bat, eta gainera emaitzaldetik nik beti izaten dut zerbait Javierrek esan duela, ez? Gini indikadorea, ez? Desberdintasunaren aldeko edo aurkako neurri bat ekonomia soziala da, ez da, gu gaude hiru lurraldetan, eta Gipuzkoan, Ginia Gipuzkoan, hain ona izatea, bada zergatik, hor ekonomia sozial asko dagoelako, ez? Eta orduan, nik uste dut horrelako gizarte indikadore nagusiak ere, edo indikadore nagusi horietan ere ikus ditzakegula, ekonomia sozialak ere eragiten dituen zeinbait ondorio positiboak, ez? Eta, Bai, esan dizu bakoitza bere ez duela defendatu behar, baina bakoitza bere ari da defendatzen. Ezagutzen duguna. Ekonomia soziala bai, baina nik pixkat gorago jungoan nintzake, ez da? Jungea beti ere, bueltatu gara izaera juridikoetara, ez da? Eta ondo dago, eta utzatu behar da, eta Gipuzkoa ere dugarri da, bai. Baina Gipuzkoako lanpostuen 85% enpresa pribatuetan sustatzen da. Beraz, oinarrituko genuke Gipuzkoako ekonomia sozialean, porrot egingo genuke egun batetik beste, hau da, dana behar dugu, eta ongi etorria ekonomia soziala, baina nik pixkat gorago jungo nintzake, eta horregatik pixka bat kultura, ez? Zer kultura azkenean, eta pertsonak, eta ekonomia sozialen kultura onuragarria baldin bada, kopiatu ditzagun gauza onuragarriak, baina kultura, enpresa edo elkarte ekonomia sozialen ere gauza onak eta txarrak daude. Izaerak ez dizu ematen, ez dizu bermatzen gauzak ondo egitea. Nik uste horre askotan diskursiboki oso ondo gelditzen da, eta Gipuzkoan oso eroso sentitzen gara ekonomia sozialez hitz egiten, baina ekonomia sozialeko adibide onak eta txarrak ditugu, ez? Orduan, hori bakarrik azpira ematen zen bestela oso lasai gelditzen gara ekonomia sozialez hitz egiten dugunean, eta badirudi beste ekonomia guztia ez dakit zer nolatako ekonomia da, baina gehien bat beste ekonomia horretatik bizi gara zorionez, ez? Gaina gera horre azaldu ditu Aitziberrek datuak, eta Europa mailan aurrenetakoak, ez? Hori alde batetik, bestetik adibideak bai noski, badaude adibideak, nik ez ditut emango, baina guk fabrika eraikina, nahiz eta urtarrilean ireki, fabrika proiektuarekin, ze fabrika fundazioa bada, hori ez dut esplikatu, ez da adegik sustatu duen proiektu bada, baina bere bizitza propioa dauka, fundazioa bada, eta fundazio horrek bere bizitza dauka, eta bere struktura, bere gobernantza, eta bar, eta hori duela urtebete eta erdi hasi zen lanean, fabrika bezala eta fabrika ereduarekin, eta hor ja dagoeneko 100 enpresa pasatu dira, baina ez bakarrik enpresa, erakunde publiko, zein hezkuntza erakundeak eta bar, ezta? Orduan, badaude ereduak, eredu peto-petorik ez dago, munduan inorrez gea peto-petoa ezertan eta beti hobetzeko gaude, ez? Orduan, badaude batzuk, pixkat aurreratu xeagoak, beste batzuk, pixkat atzera xeago daudenak, eta beste asko hasi ez direnak, ez? Orduan, gure asmoa da, Gipuzkoako eta Euskal Herriko enpresa guztiak bide honetatik hasi daitezen, ez? Hori da gure ametsa, nolabait
nolabait esateko, eta hau da, pixkat, danak ulertuko dute, kirola egiten ez duen pertsona batek, eta kirola egiten hasi nahi duenean, ez da azten maratoia egiten, ez? Azten da pixkat, esaten dio medikuak agian, hasi zaitez pixka bat ibiltzen, gero pixka korritzen, eta gero igual, ez dakit, 10 kilometroko lasterketa egiten zu, gero bebia, eta gero igual marato egiten zu, edo igual ez. Eta igual 5 kilometro egunean korrika egiteakin, gustua zaudez. Eta guk kulturarekin gauza berdina nahi dugu. Eta jendea hasi bultzatu nahi dugu kultura eraldatze horren prozesu horretan hastea, eta gero bakoitzak bere ibilbidea egin dezala, ez da. Gauzatxo bat, Pilar? Bai, oso lagurtze denbora agurtu dugu eta kafea hartuko zaigu. Eredu ezberdinei buruz hitz egiten ari gara, baina danok daukagu, esan duzun bezala lehen, parte hartzea dago gure ardatz. Parte hartzea. Eta nik uste dut hor, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen lana urte askotan zehar azpimarratzekoa dela. Ze azken batean, bakoitzak nivel ezberdinetan hitz egiten ari gara, baina parte hartzea dago hor erdian. Eta hori da bermatzen duena ongizatea. Palanka bat gutxienez, baina palanka garrantzitsu bat, ez? Hori bakarrik azpimarratzeko. Oro har erakunde publikoak Euskal Herrian horren bultzatzaile direla, eta Gipuzkoako diputazioa batipat, noski. Elkarlanea. Pilar, parkatu komentario txiki batekin, nahiko nuke txiki. Baina itxiez, galdera labur, galdera oso hotzea da, baina erantzuna labur eskatuko izuet. Utziko izuet komentarioa, gero galdera hori konprometitu behartzea eta bizkor erantzuten, ze gero bestela kafearik enduko diogu. Ez, azpimarratzea hori. Maikideak esan duten bezala, forma juridikoaz aparte, parte hartzea dela. Gure ikerketan, ikertu duguna da antolakuntzaren tamaina, forma juridikoa eta sektoreak ateratzen duten zarata isolatu egin dugu, eta edozein izan da ere forma juridikoa, edozein izan da ere antolakuntzaren tamaina, hau da, antolakuntza hundiek baliabide gehiago daukatenez, ez bago genuke isolatuko efektu hori, hiru efektu horiek isolatuta, argita garbi azaltzen dena, kudeaketako parte hartzea dala eragin zuzen eta positiboa daukana bi emaitzetan. Ongizatean eta ez da, marrata. Publikotik egindako galdera eta labur erantzun behar badugu ere, oso luzerako joko luke. Aipatu ditugun aldaketa hauetan guztietan, eredu hauetan, helburu hauetan, euskerak zer papera du? Zein da euskeraren tokia, aipatu dugun, ingurumaria honetan, hori galdetzen digute publikotik. Pertsonak lehen aipatu dugu, hainbat faktore dituzte bere ongizatean, eta egongo dira pertsonak non euskerak ongizate handiagoa ematen dioten, eta beste batzutan agian gutxiago, eta horri faktore kulturala, bere testu inguruak eta eragina handia dauka, ez da? Baina noski euskera da beste aurrera pauso bat ongizate horretan, nola ez? Jone? Nik uste dut enpresek gehiago egin dezakegula euskera bultzatzeko, baina askotan ez da erreza, batez ere zure enpresan lan egiten dituzten pertsonak ez dakitenean, ez? Hor hezkuntza jarri behar duzu, ez da erreza badakigu, baina nik uste dut gehiago egin behar dugula eta gehiago bultzatu egin behar dugula, eta hori da guk daukagun erronkasko ditugu, baina hau da bai, bat. Eta zurekin amaitu da. Euskara ze paper jokatzen du, aipatu duzun horretan konpromisoa, konfiantza. Javierrek aipatzen zuen, ez? Gure baloreen artean, gure identitate segilua gure hizkuntza da. Eta erronka handiak ditugu, baina gure ongizatean erabateko nik uste dut eragina daukana. Orduan, rekin, bai. Sinestun, ala sinez gabea izanik ere, hortxe dago beste elementua bertara gehitu beharra dagoena. Mentiren unea da hau, zuek jasotako hitzgakoak hortxe sartu, berehala QR-a ere hortxe, hor sortzen ari dira. Denboratxoa aukiko dugu hori egiteko, ze mentiren ordua da eta kafe ordua ere bai. Hau da, elkarrekin hizketan jarraitzeko ordua beste formato batean eta beste patxada batean. 11:30 puntuan izango gara hemen bueltan, beraz aprobetxatu ondo denbora, baino altxatu baino lehen, txalo egin diezaiegun eskerrak emateko modua da eta, Jose Maiartza, jonen olte, urtzi mila esker guzioi. Segimenti eta kafea. Kontuz.
Kaixo, bueltan gatoz. Ainhoa, adimen artifizialeko aurkezpen lanetan ere gaur laguntzailea denak, niri utzi dit momenturik zailena. Kafe ordua bukatu dela esatekoa, berriz ere gure lekura itzuli behar dugula, gogoratzekoa, bai ez da? Ze gaurkoak makina bat gai interesgarri utzi dizkigu orain arte eta datozenak berdin oso interesgarri eta jakingarri izango dira. Eta beraz, gero faltan botako ditugulako, minutu guzik baliatu nahi ditugu, azokari bere zuku guztia ateratzeko. Pertsonen ongizatea ardatz, ekonomia berri bat helburu. Izenburu horrekin ari gara eta berehala praktika zehatzak ikusiko ditugu. Zeuen parte hartzea ere bilatzen jarraitzen dugu, hortxe traolak, enpresarean azoka 2022, gogoratu mentiren bitartez zuen hitz gakoak ere jasotzen ari garela, eta guztiarekin osatzen ari garela, goizeko lehen ordutik agindu dizuegun puzzle konplexu hori. Era askotako ertzak dituelako, 6. azoka honetarako gure buruari jarri diogun helburuak. Bueno, espero dut nolabiteko atsedena hartu izanak, ze behar izango dugu. Pertsonen ongizatea ardatz ekonomia berri bat helburu. Izenburuak asko iradokitzen du, eta hizlariak normalean asko ematen duen hoietakoa da. Raquel San Sebastian, adinberriko zuzendaria, zuri tokatzen zaizu kafe osteko lehenengo itxanda, gero ere solasean izango da. Holtza zuri utziko dizut, eta gaiaren zeina ardatzetatik joko duzun berehala ikusteko irrikitan. Beraz, zurea txanda, Raquel San Sebastian, eskerrik asko. Zuten zaiten, orain bai ez. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman noski bai Euskarari elkarteari eta antolatzaile guztiei, hemen egoteko aukera emateagatik. Plazer bada beste jende gazten arten egotea gaur goizean. Bueno, nire aldetik, adinberri zer dan azalduko dizuet, estrategiaren ardatz nagusienak eta gako nagusienak, baina era azkar batean, batez ere zentratu nahi nukelako ekonomia berri horretan, ez? Pilarrak esaten zuen moduan, pertsonen ongizatera bideratuta dagoen ekonomia berri horretan. Bueno, adinberri, Gipuzkoako Foru Aldunditik sortzen den proiektu estrategikoetako bada, referentzi zentru bat, eta zahartze osasuntxoari bideratutako estrategia zuzen ere, ez? 2018 urtean sortu ginen, eta etorkizuna eredupean sortutako proiektu estrategikoa da, hau da, lurraldearen erronkari, zahartzaren erronkari aurre egiteko estrategia zuzen ere. Eta hori horrela izanik, bi ezaugarri nagusi ditu, ez? Alde batetik, lankidetzazko gobernantzan oinarritzen gara, hau da, lanketa hori nola egiten dugun ere importantea da, eta ekosistema eta herritarrak kontutan izan behar ditugu, eta bestetik esperimentazio aktiboan oinarritzen gara. Hau da, gure helburua da proiektu berritzaileak eta pilotoak sustatzea, esperimentatzea, eta horien emaitza eta inpaktuak neurtuz, positiboak diren horiek, gero lurralde osora edatzea eta eskalatzea, ez? Bueno, datuak noski ja jakinak dira, eta lehen aipatu den bezala, Gipuzkoa Europear Batasuneko lurralde zaharkituenetariko bada, eta baita bizitxaropen aldetik ere altuenetakoa daukaguna, ez? Lehen hori aipatu dana. Hemen aipatu nahiko nuke, edo azpimarratu nahiko nuke, desgaitasunik gabeko bizitxaropena luzatu nahiko genukela. Hori da helburua zuzen ere, ez? Hemen ere dakigun moduan, gure adinekoen nahia edo 82ak onartzen duena beintza da, etxean zahartu nahi duela ere, ez? Beraz hori ere kontutan izan behar dugu. Estrategiaren misioa zein da? Estrategiaren misioa da Gipuzkoako berrikuntza ahalmena, esan duen bezala, osasuntsu zahartzearen zerbitzura jartzea, ez? Esan duen bezala, helburu komun honekin, adineko pertsonen osasuna eta bizikalitatea ahalik eta gehien luzatzea. Eta horretarako esaten dugu 3 gizataldetan eragin behar degula. Alde batetik pertsonengan, beraien osasuna eta autonomia sustatuz,
sistema soziosanitarioan bikaintasuna eta jasangarritasuna bilatuz, eta baita ere ekonomia batean, ez? Ongizate horren zerbitzura dagoen ekonomia berri honetan. Berrikuntza ardatz hartuta lehiakorra izango den ekonomia horretan. Beraz, esaten dugu, adinberri estrategiak bi ikuspegi ditula, ez? Alde batetik soziala eta bestetik ekonomikoa. Beraz, erronka moduan ikus dezakegu, baina aukera moduan ere, ez? Berrikuntza ardatz izan da, alderdi sozialen ikuspegitik, prebentzioa da gure erronka nagusietako bat, eta arreta eredu berritzaileak ere sustatzea, ez? Esan duen bezala, etxeko arreta horretan lehen etxiz. Eta bigarrenik esan duen bezala, ekonomia bat, ekonomia lehiakor bat eta ongizatera bideratuta dagoen ekonomia bat sustatzea. Azkenean, pertsonen ongizatea da, ardatza eta helburu nagusia. Hau da, adinberriren ekosistema, ikusten dezuen bezala oso anitza, zeharkako estrategi bada eta beraz eragile asko ditugu gure ekosisteman. Baita ere esaten dugu gure altxorra dela, ez? Ekosistema lehen esan duen moduan egiteko modua importantea da eta lankidetzazko gobernantza horretan eragileak ezinbestekoak zeate, ez? Eta gizartea oro har. Beraz, helize laukoitzan oinarritzen den ekosistema daukagu. Alde batetik ezagutza sistema, esan dezagun, eta hemen ikerketa eta garapen zentruak eta akademia daukagu alde batetik. Bestetik administrazio publikoa baita bere nivel ezberdinetan. Aldundia, Eusko Jaurlaritza, udaletxeak, garapen agentziak. Bestetik, gizarte zibila esaten duguna, ez? Hirugarren sektoreko elkartez osatuta eta baita gizarteaz osatuta. Eta ikusten duzun bezala gainean gizartea, gure kasuan 55 urtetik gorako pertsonak dira gure estrategiaren fokoa, ez? Eta pertsona horien inguruan dauden profesionalak eta senitartekoak. Eta laugarren ardatza, edo helizea, izango litzeke enpresa sarea. Enpresa sarea, sistema soziosanitarioa espreski, hemen ditugu entitate publiko eta pribatuak, eta enpresak oro har esan duen bezala oso anitza dalako eta oso zeharkako estrategi bat dalako. Beraz hemen, oso sektore ezberdinetako enpresak ditugu, gero ikusiko dugun moduan. Osagai edo komponente importante bat, elementu importante bat estrategian, Pasaian eraikiko dugun erreferentzi zentrua da, eta hemen adinekoentzako etxe bizitzak izateaz gain, apartamentu tutelatuak, eguneko zentru bat eramango dugu, Pasaiko gizarte zerbitzuak bertan kokatuko dira, eta batez ere, berrikuntza unitate bat egongo da bertan, ez? Eta espazio osoan zehar, testeatzeko, balidatzeko guneak izango ditugu, coworkingerako guneak, ekintzailetza sustatzeko guneak, formakuntzarako guneak, eta azkenean, espazio honek izan nahi duena da, zahartzaroaren erreferentziazko espazio bat, ez? Esan duen bezala, balio gehigarri hori eskainiko duena. Hau da pixka bat adinberriren balio proposamena. Ikusten duzue, zirkulo de espiral honetan, azkenean 4 ardatzetan oinarritzen dela, alde batetik ikuspegi estrategiko edo vigilantzia kompetitibo bat ekarri nahi diogu ekosistemari, ondoren ikusiko dugun instrumentuen baitan. Bestetik, esan duen bezala, ekosistemaren gaitasunak sustatu nahi ditugu, eta bestetik ezagutza sortu eta transferitu. Importantea da transferentziarena, ez? Ointxe, komentatzen ari ginen, bata besten arteko elkarrezagutza hori, eta ondoko zer egiten ari den ere, ezagutza importantea da, ibilbide bat egin dutelako, ez? Eta ezagutza hori transferitzea batetik bestera. Eta gero, lehenago aipatu duten bezala, ebaluazioa eta inpaktua, ez? Emaitzen ebaluazio eta inpaktuen neurketa. Eskalabilitate hori lortzeko. Adinberri estrategia berrikuntza agenda estrategiko batetaz doitzen da, eta hemen 6 aukera eremu identifikatu ziren, bere momentuan, eta 6 aukera eremu horietatik lehenetsi ditugu erronka hauek. Esan deten bezala, guretzako foko berezia dauka osasunaren prebentzio eta promozioak, prebentzioaren lan ildo horrek, ez? Bestetik, etxeko arreta eredu berritzaileak eta egoitzetarako arreta eredu berritzailea, ez? Kasu honetan, erronka bakoitzeko ikusten duzue, proiektu traktore edo eraldatzaile batek erantzuten diola.
kasuan etxeko arreta eredu berritzailean zaintza arrelab estrategia burutzen ari gara, Hernaniko udala ere parte hartzen ari da horretan, eta etorkizuneko egoitzetako eredu horietan, gizarte politikako departamentuarekin batera, liburu berde bat garatu da, ez? Ez da ez gehi sakonduko, zati bestela luze jongo naiz. Laugarren erronka, eta gaur izpide dugun erronka, hain zuzen ere silver ekonomia da, ez? Gero komentatuko duguna xetasun gehiagorekin. Importantea ere, Adinpress proiektua, azkenean, eredu berritzailetaz hitz egiten ari baldin bagea, profesionalen formazioa eta kualifikazioa lerrokatuta joan behar dolako, ez? Eta horretan datza proiektu hori zuzen ere. Baliozko zartzea, ez? Esaten egia orain, zartzaroaren ikuspegi berritzaile bat landu behar degula, ez? Eta adineko pertsonen autonomia eta gizartean parte hartze hori uztartu behar dugu, eta talentuaren sustapen hori, ez? Baita ere. Eta gero, importantea ere, hurrengo erronka 6. da gizarte kohesionatu eta inklusiboa deitzen diogun hori. Eta lehen hau inklusibitatea zaritu gea, eta hemen 2 proiektu estrategi eraldatzaile ditugu. Alde batetik ariak estrategia, nahi ez den bakardade horri aurre egiteko Gipuzkoako estrategia bada, 2 urtez garatu duguna, eta orain, ekintza planean gauden hori, ez? Eta bestetik Gipuzkoa intergenerazionala, eta hemen gazte jendea ikustea, pozgarria da, eta ezkenean, belaunaldi arten dagoen arrakala hori, murriztea eta harreman horiek sustatzea dauka helburu. Baina gaur, esan eten bezala, izpide da, pertsonen ongizate ardatz ekonomia berri bat helburu. Gure kasuan, silver ekonomia erronka lan programa definitu genuen, ekonomia berri hau sustatzeko. Lan programa hau, noski Euskadi 2030, zientzia, teknologia eta berrikuntza planarekin lerrokatuta dago erabat. Dakizuen bezala, 3 zona edo 3 area, adimen area identifikatzen dira RIS 3 honetan, osasuna, energia berritzaileak eta industria adimentsua. Eta horiekin erlazionatuta 3 ekimen zeharkako traktorak diren ekimenak, ez? Iniziatibas traktoras transversales. Eta kasu honetan, zahartze osasuntsua da horietako bat. Eta azkenean egiten duna da, 3 adimen esparru horiek zeharkakotasun batetik landu. Hori dauka helburu, ez? Eta horri erantzuteko, esaten duten moduan, Adinberrin silver ekonomia erronka lan programa definitu genuen. 4 fasetako programa bada, eta horriekin aurretik, hainbat datu, ez? Goiza datuekin hasi dugu, eta nik ere komentatu nahi dituzke, Europear batzordeak aipatzen dituen silver ekonomiarekiko hainbat datu. Silver ekonomia zer da? Senior taldeari bideratutako ekonomia, ez? Eta horren inguruan, Europear batzordeak esaten duena da, 2025 urtean, Europarren herenak baino gehiagok, zilar edo silver ekonomia honetan lan egingo duela. Edo, barne produktu gordinari begira, 6,4 bilioi euroko ekarpena egingo diola, hau da, BPG-aren 132, eta esan duen bezala, enpleguaren herena, ez, 38. Silver ekonomiak urtean, 105 azkunde badaukala, eta 2025 berehala da, ez? Baina, datuak hauek dira. Eta baita ere mundu mailan kontsumaren 40%, 75 urtetik gorakoek egiten dutela. Edo beste adibide batzuk, Europan 50-75 urte bitarteko kontsumitzaileak biztanlegoaren 130 direla, eta gainerakoek baino 112ko erosteko ahalmen gehiago dutela bataz beste. Hau ere importantea. Baita ere merkatu heterogeneo badala, gero ikusiko dugun moduan, eta orduan behar eta erantzun ezberdinak eman behar ditugula, eskakizunaren baitan. Silver ekonomia erronka lan programa honetan, esan deten bezala, 4 fase definitu genitun, 2019an hasi ginen, eta lehenengo fasean ardatz traktoreak identifikatu genituen. Hau da, zein ziren, silver ekonomia hau suspertzeko eta bultatzeko behar ziren palanka nagusienak. Eta horretarako eskaria eta eskaintza bateratu genituen, eta hortik atera ziren 5 ardatz hauek.
Bigarren fasea marko estrategikoaren definizioa izan da. 2020an pandemi bete-betean egin genuen 8 hilabetetako azterketa sakon bat, inguruko enpresekin, gero ikusiko dugu. Eta hor, azkenean helburua zen jakitea Gipuzkoa mailan zertaz hitz egiten ari ginen, ez? Silver ekonomiaz ari ginenean, ze dimentsioa zeukan, ze fakturazioetaz hitz egiten ari gean, ze motatako enpresa dauzkagun ja Silverrari begira, eta ondoren ikusiko dugu. Eta horrekin batera, ze espezializazio nitxo identifikatzen genituen indargune bezala, ez, Gipuzkoan. Azkeneko 2 urte hauetan, 3. eta 4. fasetan aritu gea, eta 3. fasea da, azkenen, marko estrategiko edo helburu horiei erantzuten dieten ekintza plana burutzea, ez? Eta horretarako, hainbat instrumentu garatu ditugu, ondoren ikusiko ditugu. Eta, azkenik, 3. eta 4. fasea batera egin ditugu, azkenen 4. fasea da, enpresa eta ekintzailetza esparruari, ze zerbitzu mota eman diezaiek egun, laguntza eskaintzeko da akonpainamendu zerbitzu bat eman ahal izateko. Orduan, esan duen bezala, lehenengo fase horretan, ardatz traktoren identifikazio horretan, 5 ardatze identifikatu genituen, ez? Alde batetik, beharrezkoa zala, merkatu adimena, 5 minutu ja, sus, merkatu adimena eta vigilantzia kompetitibo bat izatea, kontakizun berri bat zartzauraren inguruan ere, network edo sistema konektatu bat izatea, hau da, eskaintzaren antolakuntza bat egotea, eta berrikuntza bideratuta edo enpresa polo bat eraikitzea. Oso azkar noa, porque oso gelditu naiz oso zean. Hau da, 2. fasean marko estrategikoan identifikatu ziren, egin ziren 3 pausoak, ez? Ikusten dezuen bezala, nik uste hau nahiko esanguratsua dela, diapositiba hau, 1000 galdetegitik gora luzatu genitun, sare guztiari, enpresa sare guztiari, eta horietatik ikusi genuen 928 erantzun zutela, eta azkenean erantzun duten horiek izan direla Silver gako horretan daudenak, ez? Ikusten dezuen bezala eskaintzaren mapaketa egin genuen, eta eskariaren mapaketa ere, B2B eta B2C arloan. Baita ere, bitarteko eragileak elkarrezketatu genituen, eta nazioarteko eragile referenteak ere bildu genituen. Hau da, ateratzen zitzaigun datua, hau bai esan nahi nuke, Gipuzkoan gaur egun, barne produktu gordinaren 5,5 suposatzen duela, Silver ekonomiak, beraz ikusi ditugun datuak, ez? Europear batzordekoak, 22,2 hitz egiten zuten, ez? Eta enpleguari dagokionez 9,2, 28,18. Beraz, hemen ikusten daukagun ibilbidea, ez? Ondoren. Eta gero egin genuena izan zen, eskaintza eta eskariaren karakterizazioa. Ikusten dezuen bezala, eskariaren artean oso kolektibo anitza daukagu, ez? Aktiboak, hauskortasun egoeran daudenak, eta mendekotasun egoeran daudenak, eta inguruko profesionalak eta senitartekoak. Beraz, baita ere beharrak oso anitzak. Aurrera noa. Nik hemen aipatu nahiko nuke, hau izan zen, eskariaren beharren sailkapen bat egin genuena. Eta bai esan nahiko nuke, azterketa hau egin zala batez ere behar horietan oinarrituta. Askotan eskaintzat ikasten gea, definitzen, kasu honetan eskarietik hasi ginela, eta eskariaren behar horietatik, hori da aipatu nahiko nukena. Eta hau izan da izkenen ondorioa edo emaitza. Lehen etxe ditugun 5 espezializazio nitxoiek Gipuzkoan. Alde batetik zerbitzu soziosanitarioak eta zaintza ereduak, ondoren ikusiko ditugu hainbat ekimen honen inguruan, telemedikuntza eta telelaguntza eta baita estimulazio kognitiboa foko bereziarekin, etxe bizitzen egokitzapena eta laguntza teknikoak, turismo seniorra, ingurune lagunkoiak, eta 5. importantea, teknologia gaitzaile digitalak. Hau da, beste esparrutan aplikagarriak diren teknologia berritzaileak gaur noski izpide direnak. Adimen artifiziala, robotika, IoT eta bestelakoak. Eta hauek direla pixka bat helburu estrategikoak. Ekintza planean, hau erakutsi nahi nizuen, enpresa berrikuntzarako ibilbide honetan, eta hemen 2 esparru hartu behar dira kontutan, alde batetik,
ekimenak edo soluzio horrek daukan teknologiaren garapen maila, ikusten duzuet, RL batetik behatzira doala, eta merkatuarekiko daukan gertutasuna. Bi aldagai horiekin, hainbat instrumentu garatu ditugu, alde batetik, TRL edo oinarrizko ikerketa eta ikerketa industrialari bideratuta, SIA, adinberri SIA, dola 2 aste Pilarrek berak guri lagunduta aurkeztu genuen instrumentua da, ezagutza espezializatu hori ematen duena, bisio estrategiko hori ematen duena, eta etorkizuneko joera horiek identifikatzen dituen instrumentua da. Eskari goiztiarraren mapa, hau da, erosketa publiko berritzaile horretara eramaten digun lehenengo identifikazio hori, eskariaren goiztiarre identifikazio hori, eta baita ere adinberri lab sarea, ez? Da, pixka prototipoan eta balidatzeko ekimenei bideratuta, ez? Esan duen bezala, erreferentzi zentroa izango da horietako bat, baina ekosisteman zehar baditugu hainbat espazio testatzeko eta balidatzeko. Adinberri diru laguntza deialdia da beste instrumentu importante bat, eta guzti honetan zehar ikusten duzu adinberri komunitatearen lantzen goatzela. Eta azkenik, ja pixkat merkaturatzeko dauden ekimenei bideratuta go-to-market ekimenak. Eta hemen dituzu, instrumentu bakoitzaren definizioa. Hemen esan nahi nuke, eskari goiztiarraren mapan, ezkeren erronken identifikazio egiten dala administrazio publikoak daukagun erramienta oso potente bat, erosketa publiko berritzailea, asko hitz egiten dan hori, baina esan, oraindik gutxi garatu dana eta ekintzara gutxi pasadana, eta aurreratzen dizuet ja, azaroaren 25ean egingo degula jardunaldi bat, kasu honetan teleasistentzia prediktiboarekin lotutako erosketa publiko berritzailearen lehen prozedura martxan jartzen dalako. Ez, aukera ematen die, enpresa guztiei eta teknologia dun garatzaileei aurkezteko, eta izkenen teknologia hau erabiltzaileen gana iristeko, hori da helburua, ez? Nola txertatu teknologia eta nola iritsi herritarren gana, hori da importantena. Hauek dira pixka diru laguntzan bitartez, sustatu ditugun hainbat proiektu, 55 proiektu lehen urteko deialdiarekin kontutan izan da, 5 milioi euretik gora finantziazioa, eta gaur egun dagoeneko martxan dagoela 2022ko deialdia. Azaroak 15 arte, aukera daukazue proiektu berritzaile bat aurkezteko. Go-to-market ekimenak, azkenen garrantzitsua dira, eta honekin ja bukatzen dut, Pilar, egin genuen urtarrilaren hasian Silver is Gold ekitaldia, merkatuan prest beste ekitaldi bat ekainean, horren bideotxo bat neukan, ez dakit denbora daukagun, baina bestela hurrengo bateako, edo bintzat webgunean sartzeko aukera nahi badezue, hortxe dago. Izan zen oso ekitaldi arrakastatsua, oso praktikoa izan zalako. 27 ekimen berritzaile, teknologia berritzaileekin aurkeztu ziren, eta eskariarekin lotu genituen. Eta gero banakako 109 bilera izan zituzten, ekimen horietan sakondu alizateko, eta benetan harremanak sustatzeko, eta kasu batzutan ere kontratuetan amaitzeko, hori da helburua. Eta esan, lehengo astean egin genula adinberri bilbideak ere, bertako enpresak, hemen asko ditugu, eta oso berritzaileak ezagutzeko aukerarekin, eta orain gaudela hurrengo urteko Silver Azoka antolakuntzan. 2023ko azaroan egingo deguna. Eta listo, bida, justu gainekarri transparentzi berdina, diapositiba berdina, baina olatzeko ondo esplikatu da, osea, nik ja ez dut behar esplikatzen. Hoxe da, eskerrik asko. Urrengo edizioan Ainoari utziko diot, adimen artifizialeko zeari utziko diot denboraren kudeaketa, ezinbestean egin behar den zerbait da, eta, aurpegi emangabeagian
zerago egingo du. Mila esker badakigu oso zaila dala guztia, oso arrapaladan eman beharra, baina, bueno, azokaren dinamika ere hause da, eta asko eskertzen dugu alegina. Por cierto, Raquel, gonbidatzen zaitu nahi baldin baduzu, mailan jarraitzera, ze beste 3 gonbidatu ere deituko ditut, aipatu duzu, adibideak ikusiko ditugula jarraian, eta horiek dira hain zuzen ere, Guelkeko Aritz Ginea, itsasolekuena, Hernaniko Zinegozia, berdintasuna, kultura artekotasuna eta lankidetza arloetan, eta etxe lagun proiektuko Olatz Irulegi. Nere gana baldin basatozte, ederki, hasiko jarri zaitezte, bai, eroso zaudeten bezala. Zena ez esatea oso eroso ere ez jarri, ze ordula orden bat dugu, bai? Bueno, bai, eroso beti, baina ordula orden dugu gauza asko aipatzeko, 3 proiektu, praktika, adibide ere badira, Rakelek aipatu digun bezala, eta lehendabizi galdetu nahi dizuet, bueno, zertan nahi zeaten, zer den egiten ari zaretena, eta, bueno, ze helbururekin, ze inspiraziorekin ere egin duzun, zurekin hasita iruditzen bazaizu, Aritz Ginea, Guelke. Bale, guk Guelken egiten duguna da teknologia berritzaien bitartez jarduera fisikoa sustatzea eta ohitura osasuntsuak sustatzea ere herrietara bideratuta edo enpresetara bideratuta. Eta horretan gabiz, teknologia berritzaileak ongizatera bideratuta. Nondik ze inspiraziorekin edo eredurik badago horretarako? Bueno, guk ditugu produktu desberdinak horretarako, eta, bueno, hasi zen dena unibertsitateko lanketa batetik, eta garatu dugu enpresa hortik. Hernani alderagoaz, berdintasuna, kultura artekotasuna eta lankidetza arloetan, itsasolekuena, zuen egitasmoaren berri azaltzea nahi nuke, eta esandakoa, ze helbururekin eta ze inspiraziorekin. Hain labur edo luzatu nahi pixka gehiago. Bueno, berak jarri du eredua eta zoragarri. Ados. Luzatu barkatu. Hernanin zertan gabiltzan. Bueno, besteak beste tokiko garapenerako estrategia bat daukagu, Hernani burujabe izena jarri dioguna, herrian dauzkagun beharrak identifikatu eta hoiei ahalik eta tokiko erantzunik onena emateko, ezta? Eta hor, lehentasunen artean, zaintzarako estrategia jarri dugu lehentasunen artean. Urteak daramatzagu, Hernanin zaintzaren gaia lantzen, eskualde mailako diagnostiko bat ere egin genuen, zaintzaren egoeraren baitan, eta diagnostiko hortatik besteak beste, atera ziren, goizean entzun ditugun datu batzu, zartzea, heldu zartzaro aktiboaren beharra eta gauzaiek, baina atera zitzaizkigun batez ere 3 lerro oso argiak, ez? Sistemak ez dituela denon zaintza beharrak asetzen, eta beraz eraldatu egin behar dugula, eta zaintza demokratikoa izango bada duindu egin behar dugula, banatu egin behar dugula, eta aitortu egin behar dugula, ezta? Orduan, hortan genbiltzala pandemia etorri zen, eta pandemiak erakutsi zigun inoiz baina gehiago ze beharrezkoa den zaintza, ze beharrezkoa diren sareak, ez? Elkar sostengatzeko, eta ze zaurgarria den bakardade egoera, ez? Pentsa pandemian bakarrik egon zirenen egoera, ezta? Beraz, pandemia betean, ekin genion udalean, proiektu bat diseinatzeari, bakardade egoera ez hautatuan zeuden adineko pertsonentzat. Hor elkartu ginen, udaleko politikariak kasu honetan, teknikariak, bestelako adituak, proiektu bat irudikatzeko, bakardade egoera ez hautatu hortan zeuden personak gizarteratzeko, bai, berriz ere komunitatearekin konektatzeko. Hor dagoelako zaintzalanak banatzearen ardura, ez hau bat, denoi dagokigu elkar zaintzea, gutxi batzuk, ez ardura guztia hartzeko, ezta? Beraz hor badago asmo bat zaintza komunitarioa egitekoa, noski udalak duen arduratik, hor dago ardura publikoa ere bai, eta bereziki baita ere arreta jartzea zaintzen duten personaien kalidadean baita ere, ezta? Lan hori duintzean, ezta? Orduan, helburu horiek bete nahian sortu genuen auzo zaintza proiektua, gaur aurkeztera gentozena, dela, esan bezala, bakardade egoeran dauden personak bere komunidadearekin, auzoarekin kasu honetan konektatzeko proiektu bat, teknologia erabiltzen duena, baina hori nahi baduzu, gero aipatzen nahi duzu? Bai, galdetzera ninduan, adimen artifiziala edo teknologiaren erabilera zertan datzan kasu honetan. Kasu honetan guk lehenbizi helburua da definitzen duguna, eta gero da, ze tresna dauzkagu helburu hori errazteko, ezta? Beraz, gislanek sortutako, garatutako herramienta bat erabiltzen dugu,
datu gurutzaketa bat egiten du, zerbitzu sozialek dauzkaten datuekin, geolokalizatuz baita ere non dauden herrian bakarrik bizi diren pertsona horiek eta ze egoeratan dauden. Beraz, datu horiek eskuratu ditzakegu eta zuzenean joan gaitezke pertsona horiengana programa honetan parte hartzeko eskaintzera, ez? Autua librea da. Beraiekin eskaintzera parte hartzeko eta parte hartzera animatzen badira, sortzen dugu baita ere bere gertuko komunidadean auzozain figura bat, teknologia berrien bidez baita ere, zerbitzu sozialei edo programako hezitzaileei informazioa helarazi aldiena pertsona horren egoeraren inguruan. Beraz, nolabait egiten dugu hori, ardura komunitario hori antolatu eta teknologia horren zerbitzura erabili. Tresna, helburu horren arabera zeatu. Eskerrik asko, aleginarengatik ere bai. Etxelagun proiektuaren txanda, olatz Irulegi zertan den, zertan nahi zeaten, eta teknologiaren erabilerak nola laguntzen dion proiektuari. Ni arkitektura eskolatik nator, Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta Etxelagun proiektuan, aurretik komentatzen ari den perfil hori daukagu arda hartuta, eta aztertzen egon gera nola etxearen diseinuak, etxean ematen den egoerak nola eragin dezakeen bakardadearen sentsazioan. Alde batetik, bakarrik bizi den pertsona batek, segun eta zer nolako entornoa daukan, etxea, ez baldin badago ondo argitua, distribuzioak berak, egin dezake dana da pertsona horren bakardadea sakondu edo ondo eginda baldin badago, arindu egin dezake. Hori pertsonaren ikuspuntutikan, baina baita ere etxera bizitan etorri daitezkeen ikuspuntutik. Segurunik hemen gaina gazte asko dagoela, joango zineten noiz edo noiz igual amona edo osabaren baten etxera eta etxea berak ez dizuela animatzen bertara sarri joaten. Hori ere garrantzitsua da. Teknologiarekin erlazionatua, adimen artifizialak edo teknologia bai egin dezakeena da, bakarrik bizi den horren egunerokotasuna hobetu, inkluso segun eta ze teknologia dagoen beste komunitateko beste pertsona batzekin igual harremanetan jarri, adibidez, komentatu genuen horrela, badudela bideojokuak, pertsona adintuentzako edo pentsatuak, jartzen dituztenak lau pertsona musean jolasten, ezta? Badaude horrelako tresna batzuk, jendearen ongizatean eragin izan dezaketena. Piskat hori izango litzateke. Erabilera ere askotarikoa, ez da nire lana, baina nik hor ikusten dut matx, nik hor ikusten dut proiektu desberdinen artean uztardura, eta Raquel, zuri galdetu nahi dizut, hau entzundakoan, nun kokatzen dituzu era honetako ekimenak erakutsi diguzun, sobizkor erakutsi diguzun ekosistema horretan, ze iradokitzen dizu hemen entzundakoak? Justu ere biak daude baita ere ekosisteman barruan, eta deialdetik datozen proiektua dira, eta orduan ondo ezagutzen ditugunak, biak nik uste lehenago sartu aurretik aipatzen ditu geha, bakardadearen fenomenoa guztiz lehentasunezko fenomeno bada, eta nik uste kasunetan biak kontutan duten gai badala, ez? Beraz, nik uste ikuspegi, hemen garrantzitsuena da azkenen ez dagoela ikuspegi bakar bat, ez? Gaina, berez, sustatu beharko genukena da, ikuspegi orokor bat, holistiko bat, eta oso angulo ezberdinetatik eman ahal izan daitekena, ez? Bai, teknologia diferenteetatik, baina baita arlo eta esparru ezberdinetatik. Orduan, nik uste bi adibide, eta huelk ere, baina bi adibide importante diela ikusteko ere ze ikuspegi ezberdinetatik jorra dezakegun fenomeno bat kasu honetan, ez? Zure kasuan, hau entzundakoa, teknologiaren erabileraren adibide batzuk emango dizkigutzu? Bai, ez dudala saldu. Bai, guke adimen artifiziala erabiltzen dugu bi modutara, bi proiektu ditugu. Alde batetik daukagu proiektu bat martxan, non erabili ditugun oinarri zientifikoak parametrizatzeko eta digitalizatzeko gure inguruan ditugun jarduera fisikoak. Orduan, variable desberdinak kontuan hartuta,
guk egiten duguna da, erabiltzaileak dituen patologia kontuan hartuta eta erabiltzaile horrek dituen beharra kontuan hartuta, pertsona horrek agian nahi ditu arratsaldean goizean edo eguerdian egin jarduerak, nahiago ditu pertsonekin egin jarduerak edo bakarrik. Orduan, variable desberdinak kontuan hartuta, gomendatzen dizkio algoritmoak beretzat egokienak izan daitezken inguruko jarduerak. Eta beste alde batetik, daukagu proiektu bat, guk ditugu jarduera fisikoaren inguruko datu asko. Nondik ibiltzen den jendeak korrika egiten, ze jarduera fisiko egiten diren gehiago, ze ordutan, ze egunetan, eta horrek ahalbidetzen diguna da, alde batetik jakiteko zertan inbertitu gehiago, eta beste aldetik, ulertzeko lurraldeak beste modu batera, ez? Ze ingurune ez diren seguruak, ze ingurune ez dauden ondo argiztatuak, alditugu ekintza horietara bideratutako udaletxetatik edo enpresatetik ekintzak sortu, orduan bi alor horietan gabiz lanean. Honek ere beste buelta bat ematen dio, ezta? Lurraldea ere implikatzen du honetan. Hau era hontako proiektuetan entzun dugu ariketa fisikoa edo jarduera fisikoa egin beharra, bakardadea, zaintza, adin guztietan, maila desberdinetan, baina guztietan oso transversalak diren, denok egon gaitezke, denok hautatu ez dugun bakardade egoeran, zaintza beharra izan dezakegu edo zaintza eman beharra, ariketa fisikoa eta bar, baina badago beste variable bat, sartzen ari den gizarte bat garela, eta horren inguruan galdetu nahi dizuet, ze adimen artifiziala, teknologia, oraindik berri deitzen ditugun teknologi horiek, adinarekin nola uztartzen diren, ze harrera lor dezakegun. Erakutsi dizkigu zuen, adibideetan teknologiaren erabilera atzean dago. Ez dago erabiltzailearen hor, oztopo bat egon daiteke, transizio bat pentsatu daiteke adineko erabiltzaile gehiago izango garela kontuan izan da, prozesua laguntzeko, ez dakit nola ikusten duzuen. Guk daukagu proiektu piloto bat Eibarko Udalarekin eta gure hasieratik eduki dugun ikuspuntua izan da teknologia izan behar dela diseinatu hasieratik denontzat. Eta Eibarko Udalarekin egin dugun proiektu horretan ditugu daukagu mugikor aplikazio bat, aurretik komentatu ditudan gauzak sustatzeko, eta ditugu erabiltzaileak 16 urtetatik eta uste dut zaharrenak dituela 90 urte. Orduan, egin ditu ekintzak pertsona nagusiagoei erakusteko nola erabiltzen diren teknologiak eta diseinutik egon dira bertan. Orduan, izan dira prozesuaren parte. Ez dakit zuen kasuan planteatu den. Bai, gure kasuan esanet, azkenean nik uste arrakala hori gero eta txikiagoa izango dela, ezta? Azkenean adin hortara iristen ari diren helduak ere dagoeneko batute harremana, ja teknologia berriak deitu ezin diogun horrekin, ezta? Teknologiarekin, ezta? Hala ere, lehen komentatzen genuen, adimen artifizialak ezin du ordezkatu, pertsonon adimena, ezta? Eta hor, guretzako bada garrantzitsua babes sortzea pertsona horren inguruan eta arrakala digital hori baldin badago, hori gainditzeko tresna jartzea, ezta? Guk planteatzen dugun proiektuan, esan bezala, pertsonaren gertuko komunitatea inplikatzea da pausuetako bat, herria orokorrean telenera aipatu da, ez? Eragile inklusiboak izatea, ez? Nola hartzen ditugu, nola egiten diogu espazioa gure ekimenetan pertsona hauei, ez? Nolako herramientak dauzkagu? Ez badute teknologia erabiltzen, bestelakoak izan barko dira, ez da? Eta gero baita ere, beti pertsonaren inguruan, gure kasuan bidelagun funtzio batez, badago, bide hori egiten lagunduko diona, ez? Hau da, benetan distantzia hori baldin badago, distantziak laburtzea da kontua, eta teknologia izan da dira hortarako erabilgarri, ez badu persona honek zuzenan erabiltzen, bidea egiten lagunduko diogu, baina esango nuke, eta nerezera urte gutxietako arazoa dela. Eta ipatu nahi nuke, lehen igual ez delako zehaztu, bide lagun izaten den hortan, guretza garrantzitsua esan duzu, Rakelek esan du ikuspegi holistiko hori ez, zaintzen dugun personan jartzea fokua, baina zainduko duenan ere bai, eta gure kasuan bide lagun funtzioa betetzen dutenak, zaintza lanetan zebiltzan emakume migratuak direla, eta beraiekin ari garela egiten proiektu hontako bide lagun funtzio horren lanketa, ez da? Hor badago beste
beste pausua, proiektu honek asko dauzkalako, zera asko, ardatza asko, eta bat da, zaintza lanetan dabiltzan emakume migratuen baldintzak nola hobetzen ditugun, aldi berean, ez? Bai, holistikoa, ez da? Eraginez. Zeuen kasuan, adin arrakala kontuan hartzen da, kontu behar da? Bai, baina hitz egiten dugunean adibidez adinduena, ez da, Rakele komentatu du bezala, 55 urtetik gorakoak dira. Ez dira 80 urtekoak edo, osea, da helduak, ez da, eta teknologiaren erabilera desberdina da, ez da, 55 urteko bat seguruenik lanean egongo dela oraindik, ez da. Guk bai etxelagun proiektuan inkesta batzu pasatu genituela, ea teknologia, zer motatako teknologia gustatuko litzaieken edukitzea etxean, bere egunerokotasuna hobetzeko, ez da, bai izan daitekela segurtasun aldetik, ez da, igual eroritzen zarenean sensore bat egotea norbaiti alarma seinale bat bidaltzen diona, ez da, igual zerbait gertatu dena, eta orokorra izan zen, jendeak ez duela eduki nahi. Sentitzen ziren pixka bat kontrolatuak bezala, ez da, eta esaten diozu, gaina segurunikan igual eroritzezea, eta mezu hori igual semeari bidaltzen dio, ez da, eta igual ez diozu nahi esan, igual norbait etorri dela etxera, edo, ez da, egon daitezke olako, eta teknologiaren aldetikan, hori, nire ustez egon behar du integratua, baina ez da, ez dezu notatu behar zure pribatutasuna edo galtzen, eta nik uste hor badagoela, limite bat kontutan eduki beharrekoa. Bai, adimen artifiziala, hau da, adimentsua izatea erantzuna, eta gero etorriko da teknologia horri laguntzera, ez da? Eta ez ustea dana teknologiaren esku bukatu behar dugu, eta aurreko mailari egin diodan galdera berbera egin nahi dizuet zuei ere. Euskerak ze paper jokatzen du zuen proiektuetan? Zailtasuna izan da, abantaila izan da, zailtasun edo abantaila izan denik ere ez diozue zuen buruari planteatu? Rakel, zurekin hasita. Bueno, nik pixkat adibide moduan jarriko dut zaintzarloarekin, lotuta, adineko egoitza batean adibidez, zer nolako garrantzia daukan komunikazioak, erabiltzaileekin. Eta badaude pertsona batzuk, erosoago sentitzen direnak, bere ama hizkuntzalak euskera, eta beraiek horrela espresatzen dilako. Eta orduan hori bermatu behar dugu nolabait. Azkenen zaintzaren elementu importante bada, ez? Kasu honetan. Eta nik uste, horra ia lanean, badauzkagu hainbat baita ere teknologiarekin lotutako hainbat ekimen, resibo zoren gogoratzen nahi naiz bat, ez? Adibidez, zaintzaileak egoitzetan, ezkenen gai administratiboak eta arintzeko teknologia, ahozko teknologia baten bidez. Eta ezkenen denbora hori dedikatu diezaioten zainketa, zuzeneko zainketari, ez? Ezkenen benetazko kalitatezko zainketari. Eta kasu horretan, erderaz eukigen nuen bertsioa, oain euskeratzen ari gara, euskeratzen ari dira, resibo dalako adibidez, egoitzetan gehien erabiltzen da aplikazioa, ez? Eta orduan, bere garrantzi osoa dauka, noski baietz. Bai, ongizatean. Belk. Gure desberdintasunetako bat da gure zerbitzua dela tokikoa, ez? Beti saiatzen gara hemen egiten gure ekintzak, orduan. Guk ditugun produktuak beti ditugu bai euskeraz eta bai gaztelaniaz, eta komentatzen duzuna, ez dakiten pena bat edo, guk egiten ditugun ekintzetan, daude erronka desberdinak eta bar, eta ez dakiten pena edo, baina oraindik egin behar ditugu erronkak saiatzeko aplikazioak izaten euskeraz, eta hori bultzatzen, ez? Bai ikusten duguna da euskararen erabilera gure aplikazioan altua dela, baina oraindik egin behar ditugu ekintzak hori sustatzen. Garatzen jarraitzeko. Itxaso, zuen kasuan? Bueno, gure kasuan gu ez gara enpresa bat, instituzio publiko bagara, beraz dagokigun arduratik, eta esango nuke gainera bereziki Hernaniko Udalaren hizkuntza politika dela nahiko ausarta, eta hizkuntza irizpideak
txertatuta dauzkagula baita ere lizitazio eta pliegu eta barretan lan egiten dugun enpresekin ere euskaraz lan egiten dugulako, euskaraz funtzionatzen duen udala gara, kasu hontan ere auzozaintzaren bueltan gabiltzan enpresekin, izan Zabalduz kooperatiba, Gislanekin euskaraz funtzionatzen dugu eta hori lehenesten dugu hitzarmenetan, zalantzari gabe, eta proiektu honek bazuen hizkuntzarekin, Barrakelek aipatu duen bezala ez, hartzaileen hizkuntza ohiturekin harremantzeko euskaraz zerbitzua eman beharraren baldintza, ezta? Aipatu dizuet emakume migratuen kooperatibarekin egiten dugula lanketa hau, eta bigarren helburu bat ere bazuen, nola euskaldundu emakume hauek, zaintza lanetan ari diren emakume hauek, ezta? Beraz, hitzarmenak jasotzen du emakume hauen langile hauen lanorduen 15% formaziorako dira, eta lehentasunez orain euskaraz ikasten ari dira, ezta? Auzozaintza diseinatzen ari ginenean ateratzen gaietako bat zen, ez? Karo, gu bagenekin zerbitzu hori euskaraz eman nahi genuela, eta nola egin persona migratu hauekin eman nahi bagenuen, ez? Eta euskerak ez zuela izan behar gainditu beharreko langa bat, baizik arrapala bat izan behar zuela, ez? Planteatu beharrean baldintza bat bezala, bide bat planteatuko genuela, beraz, beraiekin ari gara lanean hasieratik, baina arrapala gisa planteatzen dugu beraien euskalduntze prozesua ere bai, ez? Ikuspegia txertatzea da. Eta etxe lagun proiektuaren kasuan? Bueno, guk lanaren emaitza nagusiena gidaliburu bat prestatu dugu, diseinu gidaliburu bat, EHUko argitalpen zerbitzutikan, webetikan deskargatu daitekena, eta erderaz eta euskeraz egin dugu. Horietako helburuetako bat da, arkitekturan ere, oinarrizko bibliografia egotea euskeraz, ikasleen artean ere terminologia eta kontzeptuak ere euskeraz badaudela ere zabaltzeko. Gainera, proiektua dago oso errotua Gipuzkoan, kontzeptu edo gauza asko daude Gipuzkoan bizi garen modura edo lotuak, eta nik uste dut horrek bai ematen diola balioa egindako testu liburuari. Horrekin amaituko nuke. Eskerrik asko. Lauoi zuen ekarpenengatik, ideiak emateagatik, seguru naiz, publikoaren artean egongo direnak, beren kuadernoan ez bakarrik hitzgakoak, ideiak edo apuntatu dituztenak, hauxe da azoka honen helburuetako bat. Harremanetan jartzea, denok ditugun beharrak batzuk eskaintzen dituzuen soluzioekin. Beraz, mila esker Lauoi, txalo eginez agurtuko ditugu. Eskerrik asko. Esan dakoa, mentiren bitartez jaso ditugu, jasotzen ari gara zeuen hitz gakoak, azalduko dira hemendik, eta gero badakizue bukaeran entzuten ari garenarekin zerbait osatuko dugula, jarraitu bertan, hortxe duzue QR-a edo gogoratu, bertan ere bai, menti.comen sartzeko gakoa, 1 2 5 3 6 7 5 6, eta noski, baita ere, sare sozialetan, traola, hortxe duzue. Gaurko, azken maingurua ere, bizkor egin beharko badugu ere, interesgarria oso, oraingo honetan, industriaren lehiakortasuna ardatz jarriko dugulako. Bakardadea, teknologia, algoritmoak, zaintza, laguntza, horiek dira, aurreko maitik, horiek eta beste asko, aurreko maitik eman dizkigutzuen hitzgakoak. Ia zein ematen dizkiguten ondorengo gonbidatuak. Leire Madariaga, Josu Aztiria, Irati Rodríguez eta Jon Etxeberria. Hementxe? Bai, zatozten mesedez. Laurok hemen. Urak ere bai hementxe. Eta ekingo diogu, esan bezala, gaurko azken mai edo solasaldiari, gero harin lehiaketa dator eta entrenamendua egiten nahi geha, ikustezu, gure harin ari gara. Kasu honetan, oraingo honetan, industriaren lehiakortasunerako ardatz horixe jarri diogu, adimen artifiziala eta pertsonen ongizatea. Ikusten duzuenez, egunean zehar, goizan zehar, osatzen ari gara ikuspegia. Leire Madariaga, eraldaketa digitalaren eta ekintzailetzaren zuzendaria, Eusko Jaurlaritzan zurekin hasiko naiz. Leire, pixkat,
industriaren lehiakortasunerako ardatz, horixe delako hain justu ere zure eginkizunetako bat, eta horixe galdetu nahi dizut hasteko, nola dabiltzan Euskal Enpresak digitalizazio prozesu honetan, ze adimen artifizialaren zorua nolabait esatearren digitalizazioa da, ez da? Bai, bueno, azteko bai Euskarari eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta zer gure duzu jakin, zelan dago zen enpresak, gure aldetik. A ber, azteko indikadore bat daukagu Europa mailan, DESI ez dakit ezagutzen duzun edo ez, eta hor, azkenengo DESIa 2020an egin zena, 7. lekuan gaude Europa 28 mailan, ze ondino erresuma batua barruan zegoen, ezta? Orduan, bueno, nik uste dut indikadoreak beti ez dira txarrak edo onak, baina bakarrik jakitzeko non gauden. Eta gero, enpresaldetik, kafean egon gara berba egiten hori buruz, gure termometroa programak eta zerbitzuak direz. Eta adibidez, pasadan urtean, 2021an, 2000 proiektu aurkeztu ziren, Esprit programetan eta zerbitzuetan, eta urtean zehar, 162 handitu genuen aurrekontua. Orduan, bueno, egia da, pasadan urtean, urte oso ona zela, aurten 21,6 milioi euro dauzkagu, eraldakete digitalerako, 14 iniziatiba dauzkagu bebai, eta 140 handitu dugu aurrekontua, eta, bueno, ondino programak irekita daude, eta ondino bi hilabete falta dira, baina, bueno, programak oso egoera ez da ona, danok dakizue, baina gura programetan egia da gauzak ondo doazela. Orduan, gure ikuspuntutik enpresak proaktiboak direz, Euskadin enpresak gauza asko dabiz egiten, egia da mundu mailan gauzak oso arindua zela, eta bueno, azkar joan behar garela, ezta, baina, bueno, gure datuak onak dira orain arte. Eta estrategia finkatuta dago, beraz hori da egin beharreko bidea, ez da? Bai, bueno, badakizu, gobernuetan oso plan zaleak gara, eta orduan gu daneterako daukagu plan bat, Rakelek esan duen moduan RIS 3 plana daukagu, 3 transizioak, eta gero, konkretuki, adimen artifizialeri buruz, 2 plan dauzkagu, alde batetik zientzia, teknologia eta berrikuntza plana 2030, eta gero estrategi bat eraldaketa digitalerako Euskadiko 2025 estrategia daukagu. Eta hor, egia da hor identifikatu zen adimen artifiziala, palanka gisa, zuk esan duzun moduan, enpresen Euskadiko industria lehiakortasuna handiagotzeko eta hobetzeko. Gero sakonduko dugu pixka bat horretan, ze hori nola baliatzen den ere galdetu nahi dute, eta hemen badira adibide zehatz batzuk zehatu nahi ditugunak, ezagutu nahi ditugunak. Irati Rodríguez, Jupiko negozio garapenerako arduraduna eta publiko artean ere gainera gomen zure lankidea dago, hortxe, eskerrik asko. Lehendabizi galdetu nahi dizuet, zer egiten duzuen eta ze zerbitzu mota eskaintzen duzuen? UPI da, adimen artifizialen espezializatutako enpresa bat, eta batipagu lan egite dugu industria arloako. Orduan guk sortu den produktua edo die laguntzaile virtualak, kasu honetan industrian lan egiteuen operadorei gomendiok emateko, eta azkenen behaien egunerokotasuneko lan noi errazte aldea edo, ez? Orduan UPI bada 2013 duela ja 10 urte iparraldean sortu zen enpresa bat, eta ere baita hemen gaude nolabait mugaz gaindiko harreman hoi erakuste aldea, eta leire komentadutun bezala, nola sortu ginen, nola etorri ginen honea egoaldea, izan zen 4.0 programai esker. Orduan azkenen alde hortatik baita garrantzia ematea, edo balion jartzea dauden programa guztik, ze 2018 lehenengo edizion parte hartu genuen, irabazletako batzuk izan ginen, eta orduan izan zen, honek zentzua dauke, ez? Ez bakarrik iparralden Frantzian ite deun gure lana, bezik eta nola Euskal Herria, eta nola beste ekosistema
sistema batea pixkat hoi muitu dezakeun. Eta ja ordundiken honea, jungea gure egitura hau edo Euskal Herrian sortzen. Eta horre baita horregatik antorri naiz lankide Romanekin ez, azkenen beha izan da proiektu honen sortzailea, eta pixkat gaurko helburuare baita zen, hitzaite nola dijoan mugazaindiko harreman hau, eta iparralde egoalde konexio hau ez, orduan zakit. Bai. Egunon guztioi, Roma naiz eta iparraldekoa naiz. Hasi nuen ikasten Euskaraz duela lau urte, uste dut. Upin Euskara beharrezkoa da. Bat ditugu 12 lankide, eta lankide guztiak ikasten dute Euskara Upin. Astero etxeko lanak ditugu, eta urtero azterketak ditugu. Momentu honetan, klaseetan daude, haikan ikasteko Euskara. Upin bi sortzaile gara, eta ezer baino lehen lagunak gara. Eta Upin gure gogoek Upiaren estrategia gidatzen dute. Lan egin egoaldean lan egin nahi izan dugu beti. Baina nola eta noiz. Sprik bere Bind 4.0 programa martxan jarri zuenean, pentsatu genuen gure sortzea dela. Eta lehiatu dugu eta eramatzi dugu. Lehen edizioa zen 2017an. 6 hilabete pasatu ditugu egoaldean, Bilbon, Gasteiz, Donostian, erakitzeko Euskadi ekonomiaren eguna eta lan egiteko proiektu batean Mondragon kooperatibea batekin, Maier, Gernikan. Orain egunero mugaz gaindikoa, bizi gara, Handaiako muga bakarrik beste ordaintsari bat da guretzat. Eta berbada irratik eran duen bezala, Upi Euskal Herria osoan gure fakturazioa izanen da aurten €1.000.000 eta 12 izanen da egoaldean. 12 proiektu egin ditugu egoaldean, enpresa bezala Maier, Debush, Donostian, Schenz Autofren, Iruñean, Garita, Automotive, Bilboren ondoan, eta batzuk. Eskerrik asko. Mila esker. Lankideak azterketa egiten eta zu mintza praktika eta bikain. Osake, hoi, helaraziko diegu, emaitza eskertua da benetan. Jon Etxeberria, Ikerlaneko zuzendari nagusia zara, eta, bueno, Ikerlan ere pixkat hobeto ezagutu nahi dugu. Konta iguzu, bueno, zuen lan esparruak eta zuen ikerketa arloak labur bada ere, Labur izemiko da. Bai. 50 urte izabete ditugu, Mondragon taldean gaz, Ikerlan teknologi zentru bada, momentu enten 400 pertsona inguru gare. Gure lana gehien bada teknologia garatu eta gure ganatu, nolabait unibertsitateekin lanean, gero teknologia horrek enpresetara eramateko. Eta gure aktibidadean 85% Euskal Herriko enpresekin egiten dugu. Teknologia mundu guztitik hartzen dugu, baina gero aplikatzen dugu bertako enpresekin.
Hartzazu mesedez, zure, bai, uste ni nintzela zure mikroak zarata egiten zuen, horrekin, osatzen gara. Hoi, egunero gertatzen da telebistan. Hola, izaten da. Gehien bat, hiru teknologia nagusik egiten dugu lan, digitalizazioko teknologiekin gutxora 150 da, gure aktibidadekoa, eta gero energiakin eta mekatronikakin, ez? Gureetako, lehen leirek esatzen moduan, enpresatan irautza bat moten da berazken urtietan, digitalizazioakin lotuta, digitalizazioak gure bizitza aldatu dago eta aldatzen dabil esparru guztietan, zelan harremanak ditugu gure artean, zelan konsumitzen dugun, zelan boiazen oporretan, zelan egiten dugun lan, horako gutelelana bai, ez? Hau ez da egunero gertatzen. Oin bai. Baina, bueno. Zein genero nazta, on emotera, bai. Eta esaten otzen moduan, ez? Digitalizazioa azkenien gure bizitzak eraldatzen dabil zeharo, eta iraultza hori enpresetan emoten dabil, ez? Eta gaur egun, naiz eta produktu helduak euki enpresa askok, industria marruan, horbe digitalizazioa sartzen dabil, funtzio gehigarriak emonez eta lehiakorrauak egiten enpresak, ez? Eta hor gabiz gu, ekosistema berezi honetan, ikusten dut Euskal Herrian aipatzekoa daukogun ekosistema, non unibertsitate eta zentro teknologikoak daukogun teknologian dominioa, administrazioetatik daukogun laguntza, eta industria sendo bat hori, teknologia guzti hori euren ganatzeko eta merkatuan jartzeko, ez? Partaidetza horren eta ekosistema horren baitan ekarpena egiteko esaten zenuen bezala, maila guztietan teknologiak aldatu ditu gure bizitzak, zerresanik ez, enpresen lehiakortasunaren esparruan. Orai NLP teknologia, hori da gurekin den Josu Astiriak, enpresako koordinatzaileak, berehala azalduko diguzuna, esaiguzu zertan eta nola erabiltzen den adimen artifiziala, barkatu. Bueno, orai, Eluiar Fundazioaren apustu berri eta estrategiko bada, da adimen artifizialen alorrean daramagula lanean 20 urte, baina adimen artifizialaren olatu honi indartsu heltzeko eta apustua berritzeko, orai sortu dugu. Adimen artifizialean esan daiteke labur bilduz, hiru esparru nagusi daudela, batetik irudiaren tratamendua, bestetik robotika eta arrazonamenduarekin lotutakoa, eta hirugarrena da hizkuntzaren prozesamendu automatikoa. Hau da, hizkuntza ulertu eta sortzeko eta prozesu horiek automatizatzeko teknikak erabiltzea. Eta orai alor horretan aritzen da. Adimen artifizialean NLP alorrean, lenguaiaren prozesamendu automatikoan. Eta ze alorretan gabiltzan lanean, bilatzaile neuronaletan, laguntzaile handimendunetan, big data sistemetan, itzulpen automatiko neuronalean, elia.eus orai NLP-aren teknologiak erabiltzen du, hizketaren ezagutzen eta baita ere hizketaren sintesian. Horiek dira nolabait lanean gabiltzan alor nagusiak, eta batez ere azpiegitura bezala hizkuntza eredu neuronalak erabiltzen ditugu. Hizkuntza eredu neuronalek egiten dutena da hizkuntzaren representazio oso xea, korpus eta adibide askorekin hizkuntza nola ulertu eta nola sortzen dugu errepresentatzeko gai dira, eta iraultza hortik etorri da. Orain arte estrategia nolabait gramatikalak eta simbolikoak erabiltzen zirelako, makinei irakasten genien hizkuntza, eta orain berriz adibideetatik eta korpus handietatik ikasten dute, eta kalitatea horregatik igo da inbeste. Hizkuntzaren, baina baita irudiaren tratamenduan eta beste esparruetan. Horrek volumena eskatzen du, volumena nahikoa izatea adibide horiekin elikatzen eta jarraitzeko, hor, euskara ze posiziotan dago? Zailtasun bat da, desabantaila bat da, nola egite esateko, garapen gehiago eta bizkorrago egiteko, ala nola kudeatzen da hori? Tamaina bai da desabantaila bat. Azkenean datuak, konputazio ahalmena eta datuak funtsezkoak dira.
egia esan konputazio ahalmena sekula ez dugu izango korporazio teknologiko handiek dutena, eta datuetan ere, ingelesak edo gaztelania gehiago izan dezake. Zer egin dezakegu guk? Hizkuntzan eredu neuronaletan eta olako arkitektura efizienteagoak izan daitezen ikertu. Gure hizkuntzarekin eta hemen inguruan ditugunekin hobeto funtzionatu dezan, eta gainera konputazio ahalmen gutxiago izan dezagun, eta hori gakoa da. Euskararen egoera zein den momentu honetan, nik izango nuke ez dela txarra. Batez ere, biblide honetan, Elbiar, hitz zentroa, bikontek bezalakoek, ekosistema potente bat sortu dugulako, ez? Eta gero gaur egun, baude teknika batzuk, transfer learning deitzen diren teknikak, nolabait, zuk hizkuntza handi batentzat garatu dezun funtzionalidade bat, edo gero entrenamentu datu gutxirekin egokitu dezakezu, eta tresna on bat lortu dezakezu. Eta hori albiste hona da. Autua egin behar da nola nahi ere. Agian beste volumen batzuekin berez autua eginda dator, gure kasuan erabaki behar da zein den. Adimen artifiziala, pertsonen ongizatea, industriaren lehiakortasuna. Zertan, Leire, adimen artifiziala eta enpresen lehiakortasuna. Nun dago, zertan datza momentu honetan, zertan lagun ditzake adimen artifizialak, euskal enpresak eta langileak? Dakizun moduan, Euskadi herrialde industriala da, eta gu gobernutatik beti gabiz esaten eta beti gabiz defenditzen hori ez da. Barne produktu ordinatik, dakizun moduan, ia 25% dator industriatik, kontuan hartzen badugu zerbitzuak bebai 40%, eta horregatik guretzat industriaren lehiakortasuna eta enpresak beharrezkoak direz. Zegaitik guk bultzatzen dugun adimen artifiziala industria lehiakortasun moduan? Nik uste dut enpresa lehiakorragoak ateratzen dira, kalitate enplegu gehiagoa o handiagoa ere sortzen da, teknologikoki ere enpresa aurreratuagoak direz, eta nik esango nuke bebai lan baldintzak ere hobetzen direla, ez da. Eta gero, produktu eta prozesuan ni ez naiz teknikaria, eta ziur nago Jon eta Josu eta Irate dakitela ni baino beto, baina, guk ikusten dugun programetan, proiektuak ikusten dugun programetan, kalitate sistemak hobetzeko, prozesuaren kontrolak ere hobetzeko, kudeaketa administratiboa, zibersegurtasuna, energia aurreztea, bezeroaren arreta, pila proiektu bat daude, ez bakarrik prozesuak eta produktuak hobeak izateko, baina bebai, eta beste aurreko mailan ere esan da, langileak ere hobeto egoteko bere tokietan, lekutokietan, ez da? Aipatu du, ez dela teknikaria, zeu bai ordea, eta enpresen oso gertu, esango nuke, eskutik egiten dituzuela prozesuak, beraz zuri ere beriziki eskatu nahi dizut, zure ikuspegia zertan lagun dezaken adimen artifizialak. Enpresen lehiakortasuna, eta ez dezaguna ahaztu, pertsonen ongizatea. Nik uste dut, igual batzutan, hobetu ulertzen dugu adibidea dauko gunean, abideneko konkretu. Gaur hemen oronan gauz, galarretan oronako zera egoitzan, orona oso adibide potentea da. Teknologia digitalak eta konkretuki adimen artifiziala eramateko, industriara. Askotan, igogailu bat ikusten dugunean, pentsetan dugu, igogailuak bizita guztien egon dienez, ez daukola teknologia pila bat dauka igogailu batek, ez? Eta hor erronka eta urteak daramagu oronakin lanian da, nolabait, hilero teknikaria joaten dira aszensoriak errebisatzera eta mantenimentu egitera, ez? Hor, azkenen teknologia garatzen gabitz, sensore desberdinen bidez igogailuetan datua jasoteko, eta datoren bidez autodiagnostiko bat egiteko eta jakiteko zein den bere egoera. Orduan, teknikaria etorri behar baldin bada lehenau, etortzeko lehenau, eta atzeratu baldin bada atzeratzeko. Horrek, aurrezpen pila bat ekartzen dozku. Nolabait, igogailu adimentsuak
nolabait autodiagnostiko gai dienak, eta inkluso aldatu aldaui euren lan egiteko modua, ikusten baldin bada estropeatzera doia zela, adaptatu aldie eta galerazi nolabaiteko lan puntu batzuk, adibidez. Hori adibidez, aintzindarea da orona olako gaietan, 400.000 igogailu baino gehiago da monitorizauta hemendik, Hernanitik, baina beste enpresa batzuk bai gure inguruan, ez da, KAF-ekin lanean gabitz, tren autonomoak edo bakarrik gidatutako trenak garatzeko, ez da, ikusi dugu hiri askotan, metrotan, existitzen dira gidari bariko metroak. Baina hori tranbia batera eramatea, tranbian zeharkatzen dabe pertsonak, egon biarte sistema batzuk ikusmen artifiziala ikusi alizateko pertsona horrek, eta erabakiak hartzeko tranbiak segurtasun osoa. Azken finean, guk istripua dauko gunien, ulertzen dugu pertsona gare, eta gure buruai barkatzea, baina makina batek sortzen baldin badau istripu bat, zenbateraino eskuzabalak izango gara eurekin. Hor dago Googleen kotxeak, adibidez, ordu pila bat egin dituzte, eta istripuren bat euki dabe, pertsona daukaguna baino bastante gutxi hau, baina hori zindu gonartu. Hor hoitzen joan biko gare, eta hor dago, adibidez, bi adibide horrein ikustet oso gertu, bai Beasainen eta bai hemen Hernanin, eta mundu mailako teknologia puntako egiten gabitz. Oso argigarriak adibideak eta oso pertinentea zalantza, ez da? Ze, honen atzean, beti bezala, beste galdera batzuk eta beste erabaki batzuk hartu beharko dira, noraino izango garen eskuzabalak adimen artifizialarekin, adimen artifizialak gure bizitzako parte ia guztietan egiten baldin badu sarrera, ez da? Zuen kasuan, nola ikusten duzu ezertan laguntzen du enpresa eta langileak eta enpresako kideak? Hoi da, azkenen gure laguntzaile virtual hauen edo helburua hoixe da, ez? Nola baite pertsona edo operatzaile hauen erabaki ahalmenoi hortan laguntza ematea. Orduan, komentatu duan bezala, lana egite deu, gu gure gorputza ez dautza duen bezala, eta guk, orkatila bihurritu deunen, min hartu deula dakigun bezala, nola baitoi makinaiak utzi, makinak autodiagnostiko iteko gaitasuna izatea. Baina aldi beren baita gu saiatze geana da, batez ere industria eta prozesu industrialetan, tailer baten lanaen aidien pertsona hoiei ez, gomendiok ematen lagundu, behaien lan karga hoi gutxitzaldea. Azkenen, gure egunerokotasunen ohituta gaude reaktiboki lan aitea. Arazo bat dator, eta sua itzaltza denboa guztin. Nola pauso bat atzea eman, eta gai izan, nolabait, izango bagenu ez dela denbora makina bat, ze gertatuko etorkizunen. Horre ikuspenak itea aldea ez, gure erabakiko hobeto hartu, gure lanare baita hobeto antolatu, eta nolabait lankarga hoi hobetzeko. Orduan hor beti dago, pertsonan ongizatea, lan baldintzak nola hobetu, eta ja ez bakarrik enpresa lehiakorrago izateko, ere baita, azkenen Euskal Herri baten gaude, eta bakigu gure enpresa gehienak diela enpresa txiki eta ertainak, orduan horre ere baita garrantzia eman, eta gero internazionalki lehiatu nahi balin badeu, nola teknologiak eta hor, on match horrek ez, nola lagunduko egun beste merkatu batea ateatzen garen gure posizionamendua hobetzen, baina gero enpresa barrun baita ere, nola gure lantalden horrei balio eman. Eta hor beti azkenen dago beste kontradikzio horiek, adimen artifizialak azkenen ikasteu pertsonen jarreratatikan. Orduan, normala da, oendikan auto batek bakarrik gidatzeunen, istripuk izatea, gure baita ez gehalako euneko perfektuk, eta hortatikan ikasten nahi dalako. Orduan, nola ere baita entrenatu berritugun makina hauek, gure akatxoiek edo ekidin, eta kasi-kasi gu baino azkarragok izateko, edo guk euki ditzakegun emozionaltasun horiek ekidin, eta laguntzeko aldan objektibonak izaten, baita hartze ditugun erabaki. Hori posible da? Posible da, objektiboa izatea? Ze, elikatzen dugu, eza? Sistema elikatzen dugu, gaur egun osoan ikusiko dugu, gero jardunaldi amaieran, adimen artifizialaren bitartez entzundakotik ze irakurketa egiten den, baina jatorria geu gara, geuk ematen diogu jatekoa, nola behit esatearen. Eta geuk ematen diogu geure aurre juzku guztiekin, gure baloretatik. Hau galdera, Azken finean, lehen Josok esaten mogen, entrenatzen dugu guk ikasi alizateko, zer dan txakur bat, zer da katu bat, gaizki irakusten botzau, gaizki ingo da lana, baina horbe evoluzio bat, egon da, horre
lehenengoko makinak adibidez ajedrezean edo xakean jolasten zabienak, xakeko profesionalek erakusten zotzien, eta iritsi zen momentu bat makinak pertsona irazitzotzela, ez? Baina iritsi zen beste momentu bat, beste makina berri bat sortu zala, eta esan zotzien, ikasi zuk bakarrik. Eta 4 ordutan ikasi hauenakin, munduko txapeldun guztia irazotzen. Ez orduan, badago gaitasun bat adimen artifizialean, ez bakarrik guk entrenatzeko, baizik eta eura bakarrik ikasteko. Ikasketa autonomo horretan, horren posibilitate amaigabeak izango nauke, ez? Eta irudik ezinak neurri batean, ez? Josu, nola ikusten duzu? Bai, azkenean datuetan alborapenak balin badaude gero algoritmoak ez badezu datu horietan, adibide horietan aktuatzen, eta ez badezu algoritmoa datu horiek erreproduzitu ez ditzan, bozgorai gaiu izan ez dadin aktuatzen, azkenean alborapen horiek biderkatu egiten dira. Orduan hor badago erronka handi bat, ez? Kalitatezko datuak egon daitezen eta alborapenik gabe, ezinezkoa dena, baina hor behintzat arlo hori landu, gu adibidez itzulpen automatikoan bagabiltza arlo horretan, justu paper da lagundu onartu digute orain kongresu baten. Itzulpen automatiko sistemek genero alborapena saiesteko. Eta, bueno, hor dago nik uste erronketako bat, ez gaina ongizatea hitz egiten ari gara, eta irisgarritasunez, sistemak dauzkaten alborapena nola ebitatu edo nola konpondu alden inean, ez? Zer gizakiok ere bauzkagu gure alborapenak, noski. Bai, aber nik uste dut, bueno, zuek esan duzuen moduan, ez dakigula non bukatuko dena, edo hau dabil evoluzionatzen egunero, ez da? Baina batzutan pentsatzen dut bebai, telebistak eta zinemaldiak eta filmak eta liburuak askotan ipintzen dute egoera etorkizuna izango dela desastre bat eta zergatik beti pentsatzen dugu hori erronka bat gauza bat da, baina beste gauza bat da bildur eukitzea. Beti daukagu bildur, gauza berriak ateratzen direnean, berrikuntza ere etorri zenean, kanpora joateko nazioartekotzea bebai, hori zen lehenengo momentuan zeran joango gara Txinara adibidez, eta bueno, bai, beldurra auki behar dugu, baina bestalde batetik ere geure guk gara ipini behar dugun neurriak, baldintzak, eta guk manejatu behar dugu hori noiz arte edo noraino iritsi behar den adimen artifiziala. Ez da erreza, badakit ez dela erreza, datuen, zuk esan duzun moduan, ez da, datuen kalitatea eta hori dana, etiko gauzak bebai hor daude, baina, bueno, nik uste ez dugula beldurrik euki behar, eta gauza positiboak ikusi behar dugula, negatiboak baino gehiago. Eta bidea hortik datorrela, esan dut, edo bide horretatik kanpo gelditzea posible da, gaur egun? Ja, ez da posible izango seguruenik, ez da? Esan dut, hor badator eta, bueno, gutxienez erabaki hartzea horretan. Hemen, aipatzen ari garenak, ez dakit, bakoitzaren buruan irudi bat edo sortzen du, ez da? Gure enpresa enpresa txiki eta ertainek, pisu handia dute. Industria herri bat gara, eta enpresa txiki eta ertainek osatzen dute gure neurri handi batean, handiak salbuespenak edo ez, baina handiak egonda ere. Hau entzuten duenean enpresa txiki edo ertain batek zer pentsatuko du? Zein ongi, baina zein urruti? Berrikuntzaren inguruan datuek erakusten digutena da hor dugula, gure lurraldean hor dugula. Eragin esparrurik handiena oraindik enpresa ertaina eta txikiak ez direlako agian handiak bezain beste murgildu eta inbertsio handiak ere egin behar dira. Ze esan aldiegu? Nola ezakit lasaitu edo animatu edo zuek aukeratu? Nik uste dut, lehen, Jesuk esan zaren, adimen artifiziala hamarkadak eramaten dugu garatzen. Lehengoko aplikazioak nire beratzen da 50 pikukuak di, ez? Azken finean, ze gertatu azkeneko urtien demokratizatu indala, kostea jetxi delako pila bat. Elektronika softwarea, mugikorrean daukogun, inteligentzia artifizialeko aplikazioak ja badauzkagu, ez? Orduan,
Nire mezua izango litzake, euren merkatuan iristen dabil, seguro, edo ez dela iritsiko da, eta euren eskura egongo da. Azkenean, demokratizatzen da bien, eta adimen artifizialan esplosio hau da, kostuetan eta kapazietan sartzen dalako ja, kasi edozein katxarrotxo elektronikotan, ez? Orduan, iritsiko da seguro, eta danon eskura egongo da, nik ez dauka zalantzarik. Bai, nik horrezan egun, guztiz zadoz, baina nik uste gure erronkare baita pixkat hor da hola, ez? Erakusta zein dian praktika honak, eta Euskal Herrin badaudela enpresa puntero eta liderrak diena kontan, eta hori jartza eredu bezala, ez? Azkenen duela 10 urte igual erronka zan datu faltan gendela, edo ez genekila izan pasatzen gure enpresa, baina oan ja, ez? Oan ja, kasi arazoa da datu gehiagi dauzkeula, hoi filtratu behar deula, eta askotan ez dakigula zein sare guzti honekin, ez? Orduan, gure lana da, enpresata jun, jendea lasaitu, leirek esan duen bezala beldur horiek kendu, hau ez da makina bat zure lana itea datorrena, honek ez du lanpostua lapurtuko, bai ez eta lagunduko zaitu, eta zure bideo hontan eskutik handi joan zerbait da, ez? Orduan, azkenen dirua badao, Eusko Jaurlaritzatikan eta instituzioetatikan hau bultzatzen zehose da, eta nik uste orokorren enpresake baita kontuatu diela, eta gure baita bain 4.0 sartu ginenen, kontuatu ginen hemen industria 4.0 revoluzio bat izan zala, bazatorrela iraultza, eta ia poliki-poliki geote enpresa gehiago ziela, kontuatzen zienak, eske, ja ez dugu hauin behar, modan daulako, ez behar deu, ze gure bezerok eskatzen nahi dia, gure kompetentziak badauke, eta gure posizionamendua edo betzeko teknika bat izan daiteke, ez? Orduan, enpresa txiki eta ertainak ikuste dute zein dian honen alde honak, eta gure lana da nolabait beldur horiek entzen laguntzea eta bidea erraztea. Ze aipatu dudanean enpresa txiki eta ertainak ditugula, zentzu baten eta bestean ere bai, ze enpresa txiki eta ertainen artean ekintzailetasuna ere oso nabarmena da, eta hemen adibide argi bat daukagu, ez da? Hizkuntza bera oinarrian duen enpresa proiektutik, alako spin-off modukoa, esango genuke, hain justu ere, arlo honetan lan egiteko, alegia, neurria, tamaina ez dela dana, ez, Josu? Ez dana, eta gainera, aurrera egiteko eta esparru berrietara iristeko pasioa alin badaukazu. Gure kasuan ez da izan zuzendaritzan erabakidan plan bat, ez? Edo lider batek buruatu zaion kontu bat, ez? Bertan lanean gaudenon aspirazio bat izan dut, esan den, gauza asko ditu egiteko, jakintza asko eskuratu dugu eta guazen baliatzea, ez? Eta apustua gure aldetik horrela etorri da, ez? Eta, adibide bat, ez? Ni sartu nintzanean Eluiarren, batez ere hizkuntzaren alorrean, gure fakturazioaren 80% hizkuntzarekin lotutakoa, zeon itzulpenak, hiztegintza eta 20% izan IGG, bai? Momentu honetan, alderantzizkoa da. 80% gutxi gora beraia adimen artifizialarekin lotutako zerbitzuetan oinarrituta dago, eta 20-30 inguru lexikografiarekin eta itzulpegintzarekin lotuta, ez naiz eta, Eluiarren ikuspegia oraindik batzuentzat hor dagoen oraindik, ez? Baina ikusteko zer aldaketa eman den, ez? Eta gero nik bai aipatu nahi nuke kontu bat eta enpresekin eta aipatuta, nik uste da, adimen artifizialan ere, eta, nik uste beste diskurso bat darabagula gaur ez, baina asko hitz egiten da, nik uste asko jardunaldi asko daude eta baina gero egin, oraindik ez daude proiektu, nire ustez, asko, bai honek bai aipatu ditu batzu, bai ikerlan horretan puntakoa delako, baina nik uste dut oraindik asko dagoela egiteko, eta askotan nik aipatzen dut, ez? Fabrikatzailearen mentalitate hori, ez? Gipuzkoan, ez? Asko hitz egiten dena, eta marketinga falta omentzegu, ez? Nik uste arlo horrenetan, igual marketing gutxiago eta fabrikatzailearen mentalitate gehiago falta zegula, enpresetara prozesuz teknologia zehatz, konkretu eta egingarriak eramateko. Osea, hau konponduko dizu. Eta 20 ordutan egiten zenduna, orain ingo duzu 5 ordutan. Eta askotan ez da sekulako proiektu bat planteatu behar, baizik eta, zerbait egingarria, ze horrek ero motibatuko du beste urrats batzuk emateko. Askotan pasatzen da,
enpresa txikiak sartzen dira IGG proiektu handietan, eta gero emaitzak ez dituzte ikusten, ez? Eta hor, nuztet erronka handi bat daukagula hor. A ber, ez da hori, baina gauzatxo bat, nik ez dakit ia adimen artifiziala oso kalitate onazkoa den edo ez, baina pasadan urtean atera genuen lehenengo programa, lehenengo edizioa adimen artifizial aplikatutako programa bat, 111 proiektu aurkeztu ziren, 80 eta ia 100 proiektu onartu ziren, eta 4 milioi euro ipini ziren. Gero, egia da, ez dakit zelako proiektuak ia zelako adimen artifiziala den, edo ez, suposatzen dut hor egongo dela aprobet, baina, bueno, esan gure dut, enpresak badabiltze gauzak egiten, eta zentru teknologikoak atxinetik, dabiz, Aztitek programa bebai daukagu, eta hor ez bakarrik dirua, baina proiektu handiak ateratzen dire, orduan, ni ez naz teknikaria eta ez dakit zein izango den hori kalitatea hori, ez da, baina jo, nik esan behar dut, enpresak hemenen Euskadin gauzak egiten ari direla. Bai, eta holako deialdi esker, deialdi hori oso garrantzitsua izan da, hori bultzatzeko. Nik, apur bat zendotuz, azken finean, lehirak izan zen moduan, adimen artifiziala iristeko bide bat da, lehenko digitaletza behar dozu, datuak lortu behar dozu, eta gero, gai izan bezala, datu horrei balio bat ataratzeko, ez da, prozesu horretan da, orduan, enpresa batzuk, nik uste urtera batzu daukagula datua jasotzen, eta oin hasi gare, kasu konkretu batzutan, balio ataratzen datu horrei, ez? Infrastruktura sortu dugu, ezagutzen dugu ja gure sistema, eta oin gabitz, balio ataratzen, ez? Orduan, prozesu horretan gaz, eta ez da zainbeste adibide, iritsi direna bukaera arte, ez? Baina, martxan eta bide horiten, enpresa asko eta asko da, ez? Egin behar da, gero fruituak jasotzen hasteko. Bukatuko dugu aipatu duzun horrekin, bide bat dago, zein da hurrengo etapa? Eskatu nahi dizuet, igerlearena egitea, irudikatzeko, nola imaginatzen duzuen adimen artifizialaren merkatua, hemendik urte batzuetara gurean. Eta, euskera irizpidea faktorea ere sartzen baldin baduzu ez zuen irudikapen horretan eskertua. Nahi duzuen bezala, baina agian Josu zurekin hasita, merkatua nola irudikatzen duzu urte batzuen buruan? Nik uste asko hasiko dela merkatua. Guk behintzat aurreikuspen horiek dauzkagu, eta postuare horregati da. Eta bai ikusten dut, lehen aipatu hizkuntza eredu neuronalen inguruko ikerketan jarraitu beharra, konputazio ahalmen gutxiagorekin, efizienteagoak izan daitezen, eta nik uste hizkuntzen prozesamendua eta datu analitiken arteko kombinazioak potentziala handia duela, eta baita ere arrazonamenduan ere aurrera pausoak ematen badira, nik uste hor beste iraultza txiki bat emango dela. Leire, zurea? Nik niretzat, gauza bat esan behar badot da, edo erronka daukagun mundu hontan da zelan konpartitu datuak. Guk ikusten dugu enpresa asko eta gu administrazioetan ere datu pilo bat dauzkagu, eta hori konpartitzen badugu eta hobeto lan egiten badugu erakunde edo organizazio elkarrekin, aurreratu eta hobeto joango direz gauzak, baina, klaro, ez da hain erreza datua konpartitzea, hor enpresak daukate bildurra, zelan emango dizut nik zuri nire datuak edo bezero bateri eta hori, eta gu administrazio moduan zer esan osasun sailan edo osasun arloan adibidez, nik uste dut erronka handi bat dagoela, baina lortzen badugu aprobet hor atzetik edo hor atzean dakit legeak edo aprobet hori kudeatu, nik uste dut hor aurrera pauso handia emango dugula. Gizarte eztabaida sendo eta potentea dator, zuzen ere, galdera berriak egin behar dizkiogulako gure buruari ezinbestean mundu aldatu da eta erantzun zarrekin eskara urruti joango. Irati, nola irudikatzen duzuzuk?
Nola irudikatzen duzu zuek? Bai, esaten eginen azkenen merkatua hor dao, enpresa kontuatu dia behar dela, datun pribatutasuna bai, badaia, beldur bat daukeuna, baina azkenen lehen zaintzan komentatzen genuna denak interkonektatuta gaudetenak elkarren beharroi daukegu orduan. Nola aprobetxatu datu horieke baita, elkarren gandik ikasi eta denon ekosistema bat sortu eta elkarrekin aurrea juteko, ez? Baina azkenen ikuste hor badaudela alineatu dien astropila bat, ikerketa zentrok daude, eta unibertsitateetatik baita badatorra hau, ez? Osea, nik ez daukatela hain urruti, badia teknologiak, badia gauza guri erakutsi dizkigutenak, orduan azkenen ja errealitate bat da, ja ez da etorkizuna eta ja ez da biharringo deun zeuze. Ja da gaurkotasun bat, eta honekin zein nahi deun, eta poliki-poliki bidea sortzen datza, ez? Osea, ez ditugu fruituak bihar ikusiko, baino aurrea biratze balin badeu, eta epeluzeko planak ite balin baitugu, azkenen jakin honek onura gehiago dakartzala, baina teknologia guztik bezala azkenen gure gain daola erantzukizuna eta nola erabili nahi diteun eta ze helburukin. Etorkizuna prestatzen hasteko momenturik onena gaur da, ez? Eta dudik ez, eta atzo agian hobeto. Zure azkenak. Nik uste dut, iraultza teknologiko guztiak handien moduan, hasiera magia moduan ikusten dugu, mugikorra, internet, ondala markada batzuk, inork ezan pentsauko gaur gazen moduan egongo ginela, ez? Eta gero, normaltasunan sartzen da, ez? Gaur egun etxea joan da, Alexakin berbaiten dugu, eta batzuan eztabaidaketan egiten dugu, ez dut eskatu hori, beste gauzat eskatu dutzut, ez? Orduan, nik uste dauzela bi hildo moduan, ez? Alde batetik, pertsonek daukogun gaitasunak, makinak iristen dabitz, ez baldin badituzteia lortu, bai? Berbaiterakoan, interakzioak eukiterakoan, erabakiak hartzerakoan, eta gero beste erronka bat askoz be handiagoa eta askoz be, errespetu handiagoa ematen dagoena, ez? Pertsonak gaiteko ez garen gauzak itzen dabitz be bai. Gaur egun, sistema finantziarioan hartzen dien erabakiak, makinak hartzen dituzte. Pertsonek ez dugu kontrolatzen sistema finantziarioa, ez? Sistema daukeia gaitasun bat, guk kudeatzeko gai ez garen sistema komplexuak euraiak kudeatzen dituzte, eta euren eskutan izten gabitz, ez? Eta etorkizunean gero eta gehiago, ez dakit, trafiko aereoa, ez dakit, egongo dira, sistema hain komplexuak pertsonak ez ditugunak ulertuko. Eta egongo dira, eguneko makinen eskutan, ez? Hor dago, erronka, eta hor dago, zelan, nola iritsiko garen hori normaltasuna sartzera, guk ez dugun kontrolatzen zerbaiten menpe egotea. Eta hori, gaur egun, bada, eta tendentzia hori areagotzera doia, ez? Horrekin itxi behar dugu, agian datorren urteko gaia jarrita uzten dugu, ez da? Urrengo azokaz, honen inguruan, zalantzari gabe zer pentsatu asko dago zer egitea zalantzarik ezala, eta bidea egiten jarraitu behar dugu, eta datozen kontradizio horiek ere bai kudeatu eta hausnartu. Ziur naiz, denok asko ikasi dugula, adimen artifizialaren inguruan, oraintxe ikusiko ditugu berehala jendeak ematen dizkigun hitz gako horiek, mentiren bitartez hortxe sartuta, zerbait, nolabait laburtu beharko bagenu da, bidea ez dela gaur hasi, bidea lehenagotik egiten ari garela eta horixe izango dela aurrerantzean ere. Eskuz esku egiteko aukera badago, hemen ekosistema hitza asko aipatu da, eta baita ere hizkuntzaren beraren kudeaketan. Beraz, bide horretan aurrera egiten jarraituko dugu. Mila esker, oparitu diguzuen solasaldi honegatik. Eskerrik asko. Bukatzen ari gara, edo urrengo azkenengo txampan sartuko gara berehala, hementxe, agertuko dira elkarlana etorkizuna datuen erabilera. Hemen jasotzen ari garena, jaso duguna da, goiz osoan zehar entzundakotik, irudi bat, nolako irudia izango den, oraindik ez dakigu. Kontzeptu mapa edo honetan, hauek agertzen dira. Harin, holaxe ibili gara goiz osoan, eta orain ere hause tokatzen zaigu, ez da? Lehiaketara saltu egingo dugu, ala aurretik, bai, esan behar nuen
irudia ez, lehiaketara salto egingo dugu, ze horrela prozesatzeko... Parte hartzaileek haien proiektuak, ideiak, egitasmoak azaltzeko 3 minutu izango dituzte. 3 minutu, 180 segundo. Eta kito, denbora bukatzeko dagoenean alarma bat entzungo dugu eta hurrengoaren txanda izango da. Aurkezpenak ikusi eta bukaeran bai Euskarari elkarteak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak osaturiko epaimahaiak ideia berritzaile irabazlea hautatuko du. Proiektua martxan jartzeko 2.000 euro daude jokoan lagunok. Beraz, harin ibili. Eskerrik asko Ainhoa, oso ondo. Hauxe da, harinari lehiaketari buruz jakin behar dena. Orain, egin behar da, eta kasu honetan 3 minutu horiek betetzea, bueno, lehiakideen esku egongo da, baina entzun bezala alarma sistema izango dugu. Ainhoak aipatu du 2.000 euroko saria dagoela jokoan eta epaimahaiak erabakiko duela, baina hori entzun eta gero izango da, beraz, lehiakidei ona etortzeko esango diet. A ber, nik espazioa utziko dizuet, denborari, bueno, zuku guztia atera ahal izateko. June Rueda Perez, Enekai Iribarren eta Erik Perez, Arkaitz Mezkoa, Xavier Martínez Deilarduia, Daniel Birgalondo, Aroa Perez de Arenaza, Sancho Anzin, Gaizka San Miguel, Oyer Rolano, Naya Zumeta. Hasten baldin bagara minutua galtzen, akabo, Bai? Hola, erreskan jarri? Bai. Hola, xe? Eta? Ni jetxingo naiz, eta holaxe ibiliko gara 3 minutu entzungo duzue, soinua, eta zuen, bai mikroarekin, bai? Eta zuen esku, bueno, lehiaketa irabazteko onena ematea, ez zaituzet gehiago urturi jarri nahi, 3 minutu 180 segundu dira, bai? Eta denbora, ja, hasten da, June Rueda Perez. Lehenengoa guria da. Lehenengoa? Bai, guria da. Desordenatuta dauzkat hemen, eza? Gaina, ondoa. Bale. Eneka Iribarren eta Erik Perez? Bai? Bale. Chaos Team Company? Bai. 3 minutu, ja, hasita. Ba, aldakizue 29 eta 65 urte bitarteko lau emakumetatik 3 antidepresiboak hartzen dituztela, eta suizidioa 25 urte berakoen artean heriotza ez naturalen lehen kausa dela. Pertsona batek laguntza profesionala eskatzen duen momentutik tratamendua hasi bitarteko itxaronaldia 6 hilabetekoa izaten da bataz bestekoa, osasun publikoan, psikologian. Horregatik, pertsona horrek okerrera egiteko probabilitatea egunetik egunera handitu egiten da. Bale, Enekak aipatu duen guztiak, erakusten dugu gizarte gisa, arazo emozionalak kudeatzeko modu berri bat behar dugula. Jendeari, kaltekatuei, azkarrago erantzuteko, eta zerbitzu psikologikoak arintzeko. Open Science ziur gaude gizarte osasuntsu baten, dakata puntatu txuleta barkatu, oinarriak hauek direla. Pertsonak, inteligentzia emozionalen balioetan eztea eta diagnostiko tempranoa. Horregatik, itunak egitea oso garrantzitsua eritza zaigu, psikologian tratamenduaren sarbidea errazteko. Alde batetik enpresekin egindako itunak eta beste alde batetik osasun zentrekin, bai publiko eta bai pribatuak. Modu honetan, pertsonen ongizatea eta hezkuntza emozionala, unibertsala eta lehentasunezkoa izango da gure gizartean. Eta hemendik sortu da Open Science, gure aplikazioa. Adimen artifiziala duen chatbot baten bidez, elkarrizketa baten bidez, osasun emozionaleko aurre diagnostikoak eskaintzen ditu baita tresnak kudatzeko. Konkretuki, 2 fase izango ditu, alde batetik identifikazio fasea, izango ala adimen artifizialarekin esan bezalako elkarrizketa baten bidez, aurre diagnostiko bat emango dizu, eta beste alde batetik itxaronaldi horretan kudeaketarako
emango dizkizu tresnak itxaron aldi horretan ez okerera joateko eta laguntza pixka bat izateko. Bale, garapen fasean egon arren, gure chatbota arazo emozionalak aurkitzeko gai izango da. Eta interakzioetan oinarrituta noski. Eta orduan, adibidez, pertsona batek esaten badio triste sentitzen dela, orduan inteligentzia artifizialak bilatuko ditu depresioaren sintomak, adibidez. Eta hori, hau izan da dena, gu enekate hiri gara eta hemen gure kontaktuan harremanetan jarri nahi izateko. Eskerrik asko. Bikain. Besteak ikaratuta gelditu dira, ikusita ze habilidadea eta ze abiadura nin behar dut. Hor, erne haidienak Gipuzkoako Foru Aldundiko Iker Estensoro, hortxe erne ekonomia zuzendaria, Ireitz Perez de Goldazarena, Oreka egiteko zuzendari nagusia, Amaia Txukarro eta Garazi Redondo. Beraiek paitu egin behar dutelako eta hautaketa egingo dute, entzun eta gero. Lehenengoa entzun da, 3 minutu, 180 segundu, Gaos Koperentzat, Arkaitz Mezkoa, motxila teknologikoa. Bueno, kaixo, guk Gaus kooperatiba gara eta gure proiektua datxan motxila elektriko bat. Bueno, azteko, galdetu izan behar dut, ez zaizuen noizbait pasatu etxe kanpoan joaten zaretela lan egiten edo horrelako gauza batekin, portatilarekin, mugikorrarekin eta bateriarik gabe geratzen zaretela? Ba hori da gure motxilarekin ekidin nahi duguna. Ba gure motxila izango luken funtzioa izango zen bateria bat eukitzea, zein konpartimentu bat izako zuen zure portatila, mugikorra edo horrelako gauzak barnean gordetzeko eta ez atera izan behar ez izateko kable bat atera hortik kargatzeko eta beste aldetik ideia izango zen Alexa dispositibo bat barnean eukitzea mugikorra atera gabe edo horrelako gauzak egin gabe deitu alizatea, konbertsazio bat grabatu alizatea edo musika jarri alizatea. Bueno, segitzeko, gure empatia mapa pentsatuta dago 25 eta 40 urte bitarteko pertsonetan, eserako izango proiektu merke bat dispositiboa erosteko eta hori erosializateko estabilitate ekonomiko gutxi bat izango beharko duzulako eta teknologia berria delako, aklaratu behar zarelako etxe kanpoan. Bueno, hau gure amia da, mehatxuak, bueno, eta gero ere daukagu kanbasa, barne melodia eta horrelako gauzak, bueno, esan da guztia. Ia minutuak sobran izango ditugun azkenean, ikusiko duzue, marka da gero. Guazen urrengo proiektuarekin, guazen urrengo ideiarekin, Track Basek aurkeztuko diguna, Xavier Martínez Deilarduiak aurkeztuko diguna hain zuzen ere. 3 minutu zuretzat. Kaixo, egunon guztiei, gure ideia edo proiektu ideia Track Bus da. Edo zein hiriko edo herriko autobus edo tranbia, kokapen eta ibilbide zehatza jakitea dela, eta geltoki bakoitzean pantalla bat egongo da, momentu bakoitzero autobus edo tranbia jakiteko non dagoen. Gure ideia Silver Economy belaunaldiari dagokio, zuzenduta, hobeto orientatzeko eta denborarik segaltzeko. Horrez gain, aplikazio bat egongo da mundu guztiarentzat, eta pantalla itxuentzat egongo da botoi bat sakatzeko eta esango du nondik nora joango da. Guk kooperatiba bat izango gara, ekonomikoki ez garailako indartsuak, organigrama bat dugu, non gure taldekoak
departamentu osoa sortzen dugun. Barne araudia baita daukagu, gure mehatxuak instituzioarekin hitz egitea zaila dela, eta gure ahuleziak oso garestia izan aldela, eta montatzeko zaila ere. Horrez gain, gure kanbasa sortu dugu, strukturak gastuetan eta materialak erosteak dira, eta gure kanalak propuesta presentzialak hau bezala eta gure webgunean. Eta empatia mapa, silver ekonomiko empatia da, eta eskerrik asko, espero dut zuen gustuko izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, igual, soinua entzun gabe geldituko gara, ze ondo izaten. Hautin esea proiektuak, Daniel Birgalondok aurkeztuko, barkatu? Bigalondo, behitu. Erre hori, Ainoari botako diote errua, posible baldin bada, alaxe, errerekin dator, barkatu, Bigalondok, imanez egindako generadorearen ideia, aurrera. Kaixo, ni Daniel Bigalondo naiz, eta hautin taldekide bat naiz. Guk, gure taldean ikusi dugu nola azken denboraldi honetan energia iturrian geroz eta garestiagoak diren, eta horregatik erabaki dugu generadore berriztatzaile bat egitea. Gure helburua da, generadore bat, motore baten ardatza biraraztea energia magnetikoarekin imanak erabiliz. Hemen, orain azalduko dizuet, beharko dugun errodamenduak, motorreak eta engranajeekin lortu nahi dugu imanak beraien artean egiten duten indarra beraien artean separatzeko. Indar horrekin egin nahi dugu zenbait ardatz biraraztea eta engranaiekin lortu nahi dugu biraketa abiadura hori biderkatzea. Horrela lortuko dugu azkenengo revoluzioak asko handiagoak izatea, hasierakoak baino, eta aldi berean motorraren ardatza oso azkar biratzea. Motor elektrikoak daukaten propietate bat da, kobrezko bobinekin funtzionatzen dutela. Bobina hauek elektrizitatearekin elikatutak daudenean, eragiten duten motorraren rotorea biratzea. Baina alderantziz izatekotan, hau da, elektrizitatera konektatuta ez daudenean, eta errotorea gu oso azkar biratzen dugunean, bobina hauek voltaia hartzen dute beraien bornen artean. Hori dela eta, uste dugu oso erabilgarria izan daitekela energia iturri berri bat bezala. Eta enfokatuta dago batez ere enpresa txikientzat eta pentsatzen dugu izan daitekela inbertsio oso ona luzera begira, ze egia da, nahiz eta oso garestia ez den, honen helburua da energia era indefinitu batean lortu ahal izatea. Eta hau izan da guztia. Eskerrik asko. Oharrak hartzen ari dira, epaimaiko kideak, ari gara, eta hurrengoa Aroa Perez de Arenazak aurkeztuko digu, Renruedate COP izeneko proiektuarekin dator. Kaixo, gu Gasteiztik gatoz, eta gure enpresa aurkeztu nahi dugu, Renruedate COP da, eta launeska sortuko dugu, kirolariak gara, beraz, kirolari guztien bazalean jarri nahi gara, baita elbarridunak direnak barne. Orduan, hau da sortutako logoa, eta gure enpresak izaera juridiko kooperatiba izango du, gutxieneko kapitala 3.000 eurokoa izango da, eta baitugu rol batzuk, banatu ditugula gure artean, lehen esan duan bezala launeska gara, eta gure helburu orokorra proiektua horrera eraman alizatea da, eta hona hemen gure negozio ideia, gu bateria bat egin nahi dugu, bateria portatil bat, gurpildun aulkietan eramangarri izateko,
bateria hau eguzki plakekin naiz elektrizitatearekin kargatzea da gure helburua, eta lehen esan bezala, bateria portatila da, motxila batean kargatu nahi dugu, eta kirolariak edozin lekutara eramateko, baliagarria izateko, burutu dugu ideia hau. Amia eta kanbasa baita sortu dugu, eta gehien bat ideia hau sortu nahi dugu, elbarriak diren pertsonen azalean jartzeko eta aukera emateko ekonomikoagoa den ideia bat erosteko, beraiek nahi dituzten gauzak aurrera eraman alizateko. Eta hau izan da guztia. Eskerrik asko. Arin eta aurrera jarraitzen dugu, Ziklofon COP proiektuarekin Santxo Antzinek aurkeztuko diguna. Aurrera. Kaixo, ni Santxo Antzin naiz eta Gasteiztik nator. Eta aurkeztuko dizuet Ziklofon kooperatiba sortu duguna. Logan ikusten den moduan, nik baita ere kirol arlotik nator. Eta eskaintzen dugun produktua da, txirrindula bati jarriko diogu bateria portatil bat, zeinetan txirrindularen mugimenduari esker kargatu egingo da, eta eguneroko, gure helburua da, eguneroko jarduera batekin beste behar bat asetzea, eta hau izango da gure mugikorra kargatzea. Orduan, lanera joaten baldin bagara txirrindulez, baterian izango dugu, beteko dugu energiaz, eta gero mugikorra kargatuko dugu. Orduan, asetuko ditugun helburuak izango dira, ingurumena zainduko dugula, jarduera fisikoa sustatuko dugula, eta hau da gure arloan erlazioa duena. Aurrerapen teknologikoa ere landuko ditugula, eta batez ere ikusten dugu moduan 5 partaide gara, ezberdindu ditugu hainbat departamentuak, eta batez ere, aurkezpenaren garrantzitsuena dena egin genuen bezeroen azterketa bat, eta ikusi dugu nolakoak izango diren gure bezeroak, eta zeintzuk izango diren haien beharrak edo nolakoak izango diren haien pentsamoldeak. Orduan, ikusten dugun moduan, ingurumenarekin kontzientziatuta egongo dira eta komunikabideak jarraituko dituzte. Orduan, hau kontuan izan da, gure hedabideak izango dira sare sozialak eta hemendik eskainiko diegu informazioa. Eta, hau izan da guztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Santxo, eta aurrengo proiektua G-Tech izenekoa da, Gaizka San Miguelek aurkeztuko diguna. Uste dut ez dago. Ez dago. Aurrera orduan urrengoarekin, Tolosako Immaculada lanbide ikastolatik Oier Olanok egingo digu aurkezpena. Bat, bi. Badakizue ez naben kontetan? Exactamentena kontetan, hemen gelan, zeman pertsonak aukiko daben kantzerra. Nahitxe harrigarrexe iruditu, gaur egun jaixoten dizen 2 umetik batek kantzerra aukiko dau. Eta datuk ikusten bagauz, algau ikusi, ondala 2 urte, 2008-in, Espainin 113.000 kaso gozie kantzerranak. Eta ez da maitzen hor bakarrik. 2040-eko hori baino 50.000 kaso gizadaz esperota. Nire izena Ekaitz da, 18 urte dokitxuaz, eta medikuntzi apurtzen ator. Gure idei, epigenetikei esker, gure gen honen espresenei ahalbidetzi edo bideratzi da, eta gure gen txarren edo gaixotasunek eragingozkun genak isiltzi edo eskuteti da. Zuek hobeto ulertzeko epigenetiki esplikagotzu pixkat, eta hau da, kanpoko faktorik zelan afekten daben gure genien espresenien. Ejemplo praktiko bat eminikotzut. Eben esperimento bat eta eben 2 zelula hartu, 2 zelula klonatu, genetikamente igulek. Da ipin eben 2 ingurune diferentetan. Bat esan ingurune azido bat eta besti alkalino bat. Ze ikusi ben, ingurune azidun, askoz be, kantzerra aukitzeko probabilidad hundisa zeuzela. Hau albo bat lagata, nahi gau azpimarratu, gu prebentzinoien emotetzauela importantzixi eta ez tratamendu bai.
Honaz lortuko nahi izango da, tratamenduk eragiten daben gastu ekonomiko handi hori ezabatzi, eta bebai, material primetan gaur egun ez da oso garixe gure mundu horrek murrizti. Gero bebai negau aipatu, gure proiektu Big Datan asko sartuko zala, ze gure genien sekuentzia zinoien garrantzia handi bat egikoan Big Datak, ze hor pilo da informazio dukau. Eta amaitzeko, hau izan da gure proiektu edo hau da gure proiektu, espero gustau izena, eta galderan bat daukezue ontserantzu, edo galdetu, edo ez dela daukezue gure jemaile, galdetzeko, eta arazo barik. Mila esker. Eskerrik asko eta gaurko azkena, bertan gelditzen gara, Tolosako Immaculada Lanbide Eskolan, eta Naia Zumetak aurkeztuko digu. Euskadin, 183 pertsona hiltzen dira suizidiaren ondorioz. Ba, dakizue zenbatero hiltzen diren suizidiaren ondorioz munduan pertsonak? 40 segunduro pertsona bat hiltzen da. Hau da, presentazio honek irauntzen duen bitartean, 4 edo 5 pertsona hil egingo dira suizidiaren biktima izanik. Datu inpaktante hauek ikusita, aplikazio bat sortzea burutu zitzaigun, Start Salut izenekoa, eta galdetuko zate zertan datza. Aplikazio hau errealitatea areagotu eta inteligentzia artifizialarekin erabiliko da. Galderak eta erantzun bitartez, bukaeran diagnosi bat izatea pertsona horrek ze gertatzen zaion. Adibidez, gaizki sentitzezea edo nervioso sentitzezea, beraz aplikazioa sartzezea eta aplikazioak galdera batzuk iteizkizu. Ze sentitzezu, dardara daukazu, hankamoitze zaizu, igual arnasteko zailtasunak dauzkazu, eta bukaeran diagnosi bat emango izu, ze sentitzezun. Eta sentimen horrekin, ze aholkuk emateizkizu, ze aldezunin egoera horren aurren. Beraz, bukaeran jarraipen bat izateko, aste bukaeran grafiko bat egingo dizu, eta grafiko hori hurrengo astean hobetu ahal izateko, aholkuak baita emango izkizu. Honek ze onura ekarriko izkigu. Gizartearen ongizatea eta norberaren ongizatea, ezagutza pertsonala, hau da jakitea zer gertatzen zaiten eta ze egitea aukaten horren aurren, digitalizazioa erabiltzearen sustapena baita ere, laguntza eskaintzeko baliabideak, hau da, nik behin jakinda, adibidez, antsitatearen aurrean zer egin dezaketen, ondoan pertsona bati gertatze balin bazaio, jakingoet gutxi gora bera, nola egin aurre situazio horrei. Eta bukatzeko baita eskuragarria izatea. Azkenen aplikazioa mobilean izango da, beraz, eskolan, klasean, lanean edo edozein momentutan erabili dezakezun zerbait da, eta hori garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Baita esan, familia eta eskolan azaldu deula proiektu hau eta gustatu intzaie, esan digute erabiliko zutela, orduan alde hortatik ondo. Eta bukatzeko, sariaren erabilpena edo zertarako erabiliko genuke. Aplikazioaren kostua ordaintzeko, errealitatea areagotu, adituak kontrolatu eta marketinga. Perfecto, oso ondo. Eskerrik askori bai dela azken segundura arte aprobetxatzea. Erkin mila esker guztioi, jeitsi gaitezke eta bidaliko dugu epaimaia iruditzen baldin bazaizue, bere deliberazioak edo egitera, berehala jakin nahiko genuke zein den irabazlea, baino denboratxo bat emango diegu, badoaz, beraiek orain, partekatuko dituzte beren iritziak entzundakotik. 10 minutu edo, agian horrekin, behar duten denbora, gezurra dirudien arren berreskuratu dugulako, martxa. Bitarte honetan, iruditzen baldin bazaizue, gaur goizean zuek ere lanean ibili zaretez, mentiren bitartez, zuen hitz gakoak
eman dizkigutzue eta horrekin, bueno, mapa bat, irudi bat osatzera gindoa zela esan dizuegu, ez dakit oreka iteko jendea etorrote da iteken, azaltzera zer gertatu den horrekin. Erakustera irudi horrek zer esaten digun. Oharrak hartzearena oraindik gutako askorentzat zerbait oso humanoa da, ezan? Norberak bakarrik egiten duen zerbait eta eskuz egiten dugun zerbait. Gaur egun hori ere aldatzen ari da nabarmen, eta adimen artifizialaren bitartez irudi horiek sortzen dira, erakusteko, halako termometro moduko bat edo, jartzeko hain justu ere, zein izan diren nagusiki baliatu ditugun hitz gakoak. Entzundakotik ze irakurketa egiten dugun. Eta hain zuzen ere, irudi horrek, balio lezake, ez dut esango akta osatzeko, baina bai, entzundakoaren halako laburpen gixakoa egiteko. Eta, bai, orain bai, azaldu iguzu, gaur lan bikoitza eman diogu gaur, eta hortxe euki dugu bai epaimaian, eta bai irudiak sortzen. Zuk esango diguzu zer den ikusiko duguna. Gaur esan dugu esperimentatzen ari ginela, eta ez eguzu, zer den? Ea ba. Bai? Piztu dut, bai. Hori bai. Ingeniero izan gabe. Bueno, esan dizuet, jokatzera etorri garela gaur, eta hala egin dugu. Orduan, pasatzen baduzu eurrengo dipositibela, hori da. Bueno, hasi gara zenbatzen hemen zer esan den, adimen artifizialarekin, espero genuen bezala, hitz erabilienak orgoian dituzue. Eta behar hori bai dut, bale? Bon, hori ez da sorpresa bat izan. Oie guztiak kendu ditugu, eta uste dugu funtzeskoenak edo ganora bat daukatenekin gelditu garela, ez? Ta hor konturatu gara gauza bat, ez? Eta orduan hasierako plana zeharo aldatu dugu. Eta torri gara gauza bat egitera eta egin dugu beste bat. Konturatu gara, islariak errepikatzen zituzten hitzgakoak ez zetozela bat zuek gero aplikazioan sartzen ari zen dituzten hitzgakoekin. Hau da, edo ez diogu kasu askorik egin islariei, edo beste gauza bat interpretatu dugu guk. Orduan, hemen daukazue pizkat alderaketa, ez? Islariak enpresa, hitza aipatu dute gehien bat. Enpresa eta enpresa. Zue badakizue ze aipatu duzuen aplikazioan? Pertsonak gazteria. Pizkat ezberdina. Enpresa edo pertsonak, ez? Zer esan edo zer ulertzen den. Gero, islariak adimen artifizial askotan aipatu dute, eta zuek horren ordez inbertsioa. Orduan, ikusten duzu pixkat, adimen artifizialera iristeko eta inbertsio asko falta dela, berde dagoela, ez dakit hori, zentzu horretan hartzen dugu guk. Eta ekonomia ongizatea da islariek aipatzen duten beste gauza bat, eta zuek eraldaketa eta konfidantza. Orduan, gaude rotonda berdinean, baina igual leku ezberdinetan denbora guztian, ez? Antzeko gaia jorratzen dituzte, baina guk haiek esaten dutena ez dugu zehatz mehatzarra baten, baizik eta antzeko zeo zer, ez? Orduan, jolastu dugu bi zentzutan, marrazki bat egin beharren egin ditugu bi. Hartu dugu jendeak, aipatu dituzuen hitzgakoak, hor behan datozenak, ez, gazteria, pertsonak, inbertsioa, eraldaketa, konfidantza, ikusten duzue oroar orokorragoak direla. Orduan, hitz orokorra hauekin, jungoara adimen artifizialeko sortzaile baten gana, eta eskatu diogu marrazki bat. Eta begira. Esan diogu, etorkizuneko mundua eraldaketan eta konfidantzan oinarrituta, ez da hor planeta arraro bat bezala margotu digu, hemen pertsona bat dago, ez da igual ikusten gehiegi, hor, bai, eta gauza arraro bat egin dugu. Azkenean, naturaren kontzeptua hor oso potentea dago,
pertsona bat ageri da naturan, eta ez dakit planeta arraroak, hor ilargi moduko bat, ez dakit gauza bat arraroa oso orokorra. Bai, hemen adimen artifizialak ez du gehiegi afinatu, ez? Orduan, gero egin dugu ariketa berdina, Stable Diffusion erabili dugu berriz ere, bi gauzengatik, lehenengoan bat-batekotasun bat ematen digulako, bigarrena doakoa delako. Bai, orduan. Eta oraingoan hitzgakoak sartu ditugunak izan dira islariak aipatu dituztenak. Zehatzagoak, ez? Ja, hor enpresa, adimen artifiziala, ja gauza zehatzagoak sartu ditugu, eta eman digun irudia honako hau da, ez? Badirudi orona ideo moduko bat, baino etorkizunean, eta ikusten dena da, naturan txertatua, oso leku irisgarriak, ez? Lauak, zabalak, kristaleko argia sartze pasatzen usten duen eraikin bat, jendea joan etorrian, hori da, irudikatu duenak, kasu honetan adimen artifizialeko sortzaileak, hemen egon diren adituak aipatu dituzten hitzgakoekin. Eta hau da, margotu duguna gaur. Beraz, nik ulertzeko pixkate, goiz osoa daramagu hemen, eta beste zerbait entzun dute, ez da, ondo altzaudete. Ze, hau da, hemendik eman dizuegun irudia, eta zuek bueltatu diguzuena, atzera egin dezakegu, ikus dezagun berriz, Posible da, atzera egitea? Bai, hauxe da. Bueno, ni preseik ez daukat, nahi baldin bezue goizeko behatzitan hasi dugun bezala, ontxe, beste goiz osoa ingo dugu, deituko ditugu, eta berriz ere xeriko gara hemen, berriz ere errepikatuko dugu guztia. Bueno, txantxakalde batera eskerrik asko, iraitz egindako ariketatxo honengatik. Hau da, lekuetan gertatzen dena, normalean, ikusi edo begiratu ere egiten ez duguna. Hau ere askotan gertatzen zaigu, irudi bat sortzen dugula geronek eta auskalo zein sortzen duen ondokoak. Edozein kasutan, orain, teknologia honekin, hori partekatzeko modua benipin badugu. Eta orain, desberdintasun horiek erraz ikus daitezke. Mila esker eta eskerrik asko lantaldekoei ere bai, goiz osoan zehar egindako lanarengatik. Mila esker. Eta, nik ja Robert ikusten dut, horratzean plotter bat, hori ez da baterit teknologikoa. Bueno, berdin dio, helburua da, harinarin lehiaketako proiektuetako zein aukeratu duen epaimaiak, eskerrik asko, epaimaiko kidei egin duzuen lanarengatik, izan ere, 2.000 euroko saria jasoko du proiektua martxan jartzeko. Ia, ezkutatu pixka bat, izkutatu horrela, ez dezan inork ikusi, ia, bale, ondo da. Robert etorri, eta hemen txeduzu, Robert eta Iker, jarri zaitezte hemen, nik ez dute zer esango, dana zuen esku utziko dut. Ui. Orain bai. Orain bai. Bueno, egunon. Eskerrik asko. Zema minutu ditugu, 3 edo lehenago. Nahi beste. Gaina berdin dio Ikertzen. Desberdin ulertzen dute, esaten duguna hemendik. Bueno, ordu lehenik eta behin, zorionak aurkeztu dituzuen proiektu desberdinai. Ez da, erronka erresa, 3 minutu hola entzun, eta gero, ez dakit, 2 minutu edo 5 tardatu ditugu ebaluazioak egiteko. Bueno, aurkezpenen ostean, lau alor desberdin begiratu ditugu, alde batetik aurkezpena bea. Bigarrengoa ongizateari begiratuta, ze ekarpen daukan, berritzailea den edo zenbateraino den, eta gero euskararen erabilera. Orduan, lau alorroiek begiratuta. Ez da erresa izan, baino badugu irabazle bat. Eta irabazlearen izena Open PSI, Eneka eta Eriken izenean. Eskerrik asko. Sortu bat.
Orain argazkia. Eskerrik asko eta zorionak. Bai. Bueno, epaimahaiaren izenean, Iker Estensorok esan duen bezala, txalo egiten zaie irabazlei, baina zoriontzeko moduko lana egin dute guztiek. Beraz, eskerrik asko, ez bakarrik zuen proiektuak ona ekartzeagatik, baita ere, joko honek eskatzen duen dinamikan onartzeagatik eta hortan parte hartzeagatik. Bukatzen ari gara, eta hemen gauza gehiago gertatzen ari dira, ikusten duzu. Bukatzeko momentuan ere, hasieran esan dugu ezan, bai, sorpresatxo bat izango genuela. Irudi artifizialaren bitartez jasotako irudiak ikusi ditugu jadanik. Kasu honetan, ez da irudi artifiziala, baina bai irudimena. Izan ere, eta irudimena eta adimen, handiarekin gainera, artifizio pixka bat ere, jarriko dio, Beñat Goitia Gasteizarra Benize izenarekin ibiltzen da, izen artistikoarekin ibiltzen da munduan, eta berak ere erabili ditu jardunaldian zehar gehien errepikatu ditugun hitzak auskalo zein. Bere, zorkuntza egiteko, ez da? Eta zer den zehazki nik ezakit, beraz, manoa kanpora, eta zurea da oso osorik holtza. Nik ere ez dakit zehazki zer den atera dena, esperimentu desente izan da. Horrek aiteko lagunek pasaizkigute hitz erabilienak eta horiek pasaitugu musikara. Eta egin duguna izan da, pixkate gaur egungo kontua, ez? Musika nolari den digitalizaziora jauzi egiten, eta guk ere programazioarekin, sampleoekin eta ordenagailuarekin egin dugu esperimentu hau. Ze ateatzen den.
eskerrik asko Benitze. Gaur esperimentatzera etorri gara, irudiekin eta musikarekin, mila esker. Hone guztiak zer eman dezaken? Bueno, ikusten lagontzeagatik. Goizeko 9:00 hasi garenean makina bat galdera geneuzkan, guztiak ez, baina asko erantzun ditugu. Hori bai, askoz gehiagorekin joango gara beraz datorren urterako, ez da mamia falta izango. Mila esker, hemen izan zareten hoi, pantailaren bestaldean jarraitu duzuen guztioi, bereiziki eskerrik asko hizlariei, eskuzabaltasunez zuen ezagutza eta iritziak, bisioak partekatzeagatik, eta mila esker denoi egin eta eragiteagatik, euskeraz lan egin eta euskeraz bizitzeagatik. Mila esker, hurrengo urtera arte. Bezarkada virtual bat internet bidez jarraitu gaitu zuen guztioi. Hurrengo ediziora arte, agur. Agur Ainoa, mila esker.